Gaude guztiak ondino ez. Hobeto. Orain bai, gaur guztiak hasiera emango diogu azaroko osoko bilkurari. Bai, 259. puntuarekin hasiko gara, Getxoko Udalbatzak 2022ko urriaren 27an egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Ez dago ekarpenik, beraz onartuko dugu. Eta 160. puntura pasatuko ginateke. Erabaki proposamena honako arrazoi sozial hauei fakturak ordaintzeari buruzkoa. Zurich Insurance PLC, Espainiako sukurtsala, Mafre España, Compañía de Seguros y Reaseguros S.A. eta Bidaikaixa S.A. Seguros y Reaseguros. Batzordaren proposamena, lehenengoa prozesu ekonomia dela eta prozedurarekin jarraitzea eta espeditean jasota dagoen prestazioen balorazioari buruzko informazioaren arabera, zerbitzu emaileari dagokion kargu ordaina ezartzea udala bidegabe aberaztea saihestuz aurkeztutako eta adostutako fakturekin bat datorren zenbatekoan bertan agertzen dire zenbatekoak eta xehetasun guztiak. Bigarrena, aipatutako fakturak onartzea eta konpainia jaulkitzaileen aldeko obligazioa behementzea, sedatzea eta onartzea aurreko taulan zehaztutako zenbatekoekin guztia 2022ko udal aurrekontuko partidan atxikitako kreditu egokiaren kargura eta berten agertzen dira ze partidaren kontra doaz kargu guztia. Eguren Anderea. Eskerrik asko Alkate Anderea. Egun on guztioi. En este punto del orden del día... Gai zerrendaren puntu honetan osoko bilkurari proposamen bat ekartzen dizkiogu faktura batzuk ordaintzeko. Aseguru pribatuak ditu udalak eta 2022ko faktura batzuk ordainduko ditugu. Antolakuntza batzordean, joan den astean informazio zehatza eman nuen honen inguruan eta berriro ere errepikatuko dut informazio hori. Azkenengo kontratua eskatu zen 2018an beste 2 urtez luzatzeko eta arazoak egon ziren luzapena egiterakoan. Beraz, 2 lote lizidatu behar izan ziren 2020an eta beste kontratu batzuk eskegita geratu ziren nolabait eta hori bukatuko ziren 2022ko amaieran eta beste batzuk bukatuko ziren 2022ko ekainean eta beharrezkoa da aipatzea kontuan hartuta kontratuen sedea berebizikoa dela mantentzea horien emakida etenik gabe. Eta hori ziurtatu eginda konpainia horiek, esleipendun horiek eman dituztelako kontratuak eta dagozkien ordainagiriak igorri dizkigute bere polizak berritzeko eta bestalde zenbatekoak bat datoz merkatuko balioekin. Plegu berriak idazteko lana hasi zen 2022ko urrian. Eta arduradun bat dagoenez, ekainetik edo uztailetik, esan zen epea nahikoa zela esleipen berria egiteko eta hori bat etortzeko aurrekoarekin. Hala eta guztiz ere, pandemiaren ondorioak direla eta seguruen merkatuan baldintzak gogortu dira. Eta horren ondorioz, baldintzak esarri dira lote batzuetan eta neketsuagoa izan da prozesua hori esartzeko eta horrez gain beharrezkoa da kanpo enpresa baten laguntza jasotzea aseguru merkatuan. Horregatik guztiegatik prozedura gehiago luzatu da behin betiko pleguak egiteko eta gehiago luzatu da prozesua espedientea igortzeko kontratazio zerbitzuari eta adibidez bigarren lotean neketsua izan da. Pandemiaren ostean klausula batzuk txertatu behar izan dira bazterketa kasuetarako, adibidez eraso zibernetikoetarako eta pandemia egoeretarako eta udalegoitzak txosten bat egin behar izan zuen jarduketa protokoloen inguruan. Apirilean, kulturetxeak
eskatu zuen lizitazio prozedura egiteko 3. lotean. Beraz, plegu teknikoak zabaldu behar izan ziren kulturetxea barne hartzeko. Eta azkenik, egokitzat jo zen kontratu guztien hasiera berandutzea. Eta data bakarrean egitea aurreikusi zen 2023ko urtarrilaren 1 hasiko dira. Urte naturala hasten denean eta hori egokiagoa da polisak kudeatzeko eta beste ondorio askotarako. Laburbilduz, esleipendun guztiek berritu egin dituzte iraungitako polisak abenduaren 31 arte. Eta mantendu dituzte zenbatekoak eta baldintza berberak. 2018an eta 2020an esarritakoak urrenez urren. Udalak eta erakunde autonomoak lote guztietan egon dira. Emakida ez du etenik izan, estaldura eman da etengabe. Eta kontratu berriak esleitzeko prozedura amaitu da eta indarrean sartuko da 2023ko urtarrilaren 1 esan bezala. Ez dago beste fakturarik ordaintzeke momentu honetan eta kreditu nahikoa eta egokia dago ordainketa horik egin ahal izateko horregatik guztiagatik eta bat etorriz txosten juridikoekin eta kontu hartzailetza txostenekin, proposamena da fakturak ordaintzea hornitzaileak fede honez jardun duelako eta administrazioak aginduta. Eta fakturak ordainduz saihesten da udalak behar ez bezala aberastea eta kalte ordainketa bat egin behar izatea. Mila esker. Eskerrik asko, norbaitek hitza. Ez, beraz bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak. PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea kontrakoak, Partido Popularra eta abstentzioak Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Eta honekin batera 171. puntura pasatuko ginateke, eskuhartze sozioedukatibo eta psikosozialeko zerbitzua emateagatik agintzari kooperatibari faktura ordaintzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioaren arabera, zerbitzu mailaren aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabea beraztea saihestuz, aurkeztutako eta adostutako fakturekin bat datorren zenbatekoan bertan dago zehetasuna. Bigarrena, faktura horiek onartzea eta horretarako agintzari soziedad kooperatibaren aldeko 30.741,67 euroko obligazioa xedatzea. Díaz Andrea. Mi esker, alkate Andrea, egun onden hori. Bueno, como ya es conocido por todos los miembros de la corporación... Udalbatzako kide guztiek dakiten bezala, espedientea behar bezala aurkeztu zen esku hartze zerbitzuaren emakida prozesatzeko. Pleguen aurreko errekutxo bat aurkeztu zen, udal desberdinetan gertatu den bezala, eta horrek atzerapen handia ekarri du lizitazio prozesuari dagokionez. Eta oaken baspenaren zain egon behar izan gara, eta prozedura berriro ere abiarazi behar izan dugu, baina zerbitzua etengabe ematen da, arretarik onena emateko adingabei eta familiei. Horiek babes psikosoziala eta psikosozial edo hezkuntza soziala jasotzen dute eta proposatzen da urriko faktura ordaintzea udalak behar ez bezala ez aberasteko. Norbaitek hitza hartu nahi du? Beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea kontrakoak, Partido Popularra eta abstentzioak Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Eta honekin 182. puntura pasatuko ginateke. 2022. urteko 1,5%ko ordainsari igoera gehigarriaren proposamena. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa, 2022ko estatuko aurrekontu orokorren legean zedatutakoarekin batera funtzionarioen oinarrizko ordainsariak eta ordainsari osagarriak 1,5% handitzea 2022ko urtarrilaren 1 aurrera 2021ko abenduaren 31 indarrean zeudenen aldean. Bigarrena, 2022ko estatuko aurrekontu orokorren legea zedatutekoaz gain funtzionarien arintzeko kontzeptuetan lan kontratutako langileen ordainsariak 1,5% handitzea 2022ko urtarrilaren 1 aurrera, 2021ko abenduaren 31 indarrean zeudenen aldean.
Hirugarrena, 2022ko estatuko aurrekontu orokorren legean zehatutakoarekin batera, behineko langileen ordainsariak 1,5 handitzea 2022ko urtarrilaren batetik aurrera 2021ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldea. Laugarrena, lanpostuaren zerrendaren aldaketa honestea, areagotze hau aplikatzeak dakartzan zenbatekoekin. Balio berria jasotzen dituzten taulak erantzi dira. Bosgarrena, alkatetza gaitzea erabakiak gauzatzeko. Eta seigarrena, akordio hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea lanpostuen zerrendaren erazkin gisa eguneratutako ordainsarien balioekin. Uriarte jauna. Alkate andrea, eskerrik asko, egun on guztioi. 18/2022 lege dekretuak sektore publikoaren zerbitzura dauden langileen ordainsarien igoera onartzen du. Zehazki 2022ko urtarrilaren batetik aurrelako ondorioekin, 2021ko abenduaren 31an indarrean zeudeniko 1,5 gehiago. Horrekin, 2022ko 3,5 gehieneko igoera ahalbidetzen da. Ordezkari sindikali guztien oniritziarekin, alkateak osoko bilkura honi udal plantillarako aipatutako gehikuntza aurkezten dio. Norbaitek hitza hartu nahi du, Amio Anderea. Bai, egunon, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, en este punto, de forma muy breve, decir que votaremos... Labur, puntu honetan alde bozkatuko dugu batzordean bezala eta sindikatuek egin zuten bezala negoziazio mahaian. Horrez gain, uste dugu zentzuduna dela esatea eskasa dela kontuan hartuta egungo egoera ekonomikoa. Eta horregatik espero dugu urrengo urtean zehar, aurrekontuek ematen dizkiguten tresnekin, bestelako gehikuntza batzuk egitea. Hobeto egokitzeko ekonomia krisiak eragindako ondorioi. Eragin handia duelako presioen igoerak pertsonen bizitzetan. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara beraz. Proposamenaren aldeko bozkak hau batez onartua geratzen da. Eta honekin beraz 173. puntura pasatuko ginateke. Getxo Kirolak tokiko erakundari klub Bizkerre Futbol taldearen alde diru laguntza izenduna emateko beharrezkoa den kreditu gehigarria onartzeko proposamena. Rodríguez jauna. Ez, bakarrik esatean nik Bizkarrerekin harreman zuzena daukadala, orduan ez dudala parte hartuko honetan, bale? Eskerrik asko. Beraz... Batzordearen proposamena, hau da, honesteak igarrizko kreditu emateko espedientea 2022ko 20. zenbatekoa eta guztira 30.000 euro dara. Uriarte jauna. Alkate andrea, eskerrik asko, Bizkerre Futbol taldeari 30.000 euroko diru laguntza izendu bat ematea proposatzen dugu. Proposamenaren helburua Bizkerre klubak estatu mailan parte har dezan laguntzea da. Kategoria hau aurreko denboraldiko kirol lorpenen ondoren lortu berri da. Diru laguntza hori Getxo Kirolak erakunde autonomoak emango da. Eskerrik asko. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak. Hau batez, onartua geratzen da. Epa. Eta honekin onda 74. puntura pasatuko ginateke, pertsonalde elkarteari diru laguntza izenduna emateko kredituaren transferentzia onartzeko proposamena. Batzordearen proposamena da, honesteak kreditua transferintzeko emateko espedientea 2022ko 20. zenbatekoa 116.000 euro duela. Aurrekontu partidari lotuta agertzen direzin aurrekontu partidari lotuta dagoen. Uriarte jauna. Bai, alkate andrea, eskerrik asko. Pertsonalde elkartari diru laguntza izenduna ematea proposatzen dugu. Helburua da gizarte bazterkeriako arriskuan dauden pertsonen harrera eta gizarte laguntza indartzea. Batez be, gizarteratzen ari diren bitartean. Zenbatekoa 127.000 eurokoa da. Norbaitek hitza hartu nahi du?
Amiga Andrea. Bai, eskerrik asko. Bueno, brevemente decir... Labur, labur. Pertsonalderi eskerrak eman nahi dizkiogu bere lana egiteagatik, pertsona horiei harrera emateagatik, bazterkeria egoeran daudelako. Gustatuko litzaiguke horrelako zerbitzuak udaletik emateko aukera aztertzea. Zuzenean eman genitzake kolektibo hauekin esperientzia asko daukatelako eta puntu hau baliatu nahi dugu Bizkerreri zorionak esateko. Gora egin dutelako bere kategorian eta zorionak eman nahi dizkiogu taldeari lortutako emaitzengatik. Beste norbaitek. Díaz Andrea. Zenbatekoa handia da eta azalduko dut. Espedientean jaso da eta kontu ematea egin zen gizarte kohesioko informazio batzordean. Proposatzen da kreditu aldaketa egitea. Horrela handitzen da pertsonalderekin sinatutako hitzarmena. Horrela dirulaguntza izenduna emango diogu 117.000 eurorekin programa bat garatzeko. Programa hori garatu dugu pandemia hasi zenetik. Udal batzuetan egin dugu adibidez, Getxon ezarri genituen harrera baliabideak etxerik gabeko pertsonentzat konfinamenduan zehar. Andramariko kiroldegian egon ziren, 30 pertsona inguru etxerik gabekoak eta gure konpromisoa zen babesak ematen jarraitzea. Pertsona horiek berriro ere ez itzultzea kalera. Horrela lan harremana ezarri zen maila anitzetan eta Eusko Jaurlaritzak 3. sektoreko entitatei dirulaguntzak eman zizkien proiektu horiek babesteko eta hori egin zen lehen urratsak funtsen bitartez. Getxoren kasuan pertsonaldek dirulaguntza zuzena jaso zuen Eusko Jaurlaritzatik eta horiekin lan egin genuen ertziki denbora horretan eta etxebizitza bat eman genien eta koordinazio lana eta berikuspen lana egin genuen udal teknikariekin gizarte zerbitzuetatik. Hain zuzen ere eta 2022ko eta 2023ko lehenengo hiruhilekorako Eusko Jaurlaritzak erabaki du dirulaguntzak ematea garatzen jarraitzeko horrelako proiektuak eta zuzenean eman dizkie dirulaguntzak udalei eta guk jada eskatu dugu hori. Funts horiek jasoko ditugu laster eta horrela Bidebarri proiektua estaliko dugu. Hori udalak eta pertsonaldek garatzen dute eta egoitza gizarteratzerako ibilbideak egiten ditugu eta guk pertsonalderi emango diogu kopuru hori dirulaguntza izendunaren bidez eta gainera langile municipal bat, udalangile bat egongo da horretan lanean. Kreditu aldaketa egiten da gizarte kohesioaren barruan eta esan bezala helburua da dirulaguntzari aurre egitea. Besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko. Beraz, proposamenaren bozketara pasatuko ginateke. Alde, hau batez onartua geratzen da. Eta honekin 175. puntura abiatzen. Udalaren ondasun eta eskubideen 2021ko abenduaren 31ko inbentarioaren zuzenketa onesteko proposamena. Batzordearen proposamena alde erabakikorrean honela dio. Lehenengoa Getxoko udalaren 2021ko abenduaren 31ko udal inbentarioaren onestea erantzitako zedean azaltzen diren baldintzetan. Gero jartzen da laburpen kuadroa eta inventarioen balioa guztira da 365.663.387,85 euro. Bigarrena, Estatuko Administrazioa eta Bizkaiko Foru Aldundiari erabaki honen eta onetzi den inventarioen berri ematea. Hirugarrena, alkatetza udalburutzari ahalmena ematea erabaki hau betetzeko behar diren xedapen guztiak eman ditu. Norbaitek hitza? Bai? Hori dela Esprei Andrea. Eskerrik asko, muy brevemente. Labur, labur. Puntu hau batzordean aurkeztu zen eta guk aurka bozkatu genuen. Pentsatzen genuelako ez genuela informazio nahikorik gure iritzia emateko. Hala eta guztiz ere, orain abstenitu egingo gara. Hala eta guztiz ere gustatuko litzaiguke esatea ez dela kezkagarria bertan dagoena, baizik eta falta dena katalogo horretan. Eta zer uste dugu? Guk uste dugu urtero garai berean egiten dela proposamen berbera. Izapide bat ematen du eta guk uste dugu beste metodo bat erabili beharko genukela katalogoa lantzeko. Guk uste dugu oposizioak eta eragilek parte har lezaketela batera lan egin ahal izateko eta ulertu ahal izateko zergatik gauza batzuk txertatzen diren eta beste batzuk ez, batez ere kontuan hartuta ondare itzela galtzen ari dela gure udalerrian. Mila esker. Beste norbaitek? Ez?
Bozketara pasatuko gara, proposamenaren aldeko bozkak. PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, ez daude abstentzioak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Beraz, eta horrela. Vale. Vale. Bueno, hemen badaukagu premiazko puntu bat, sartu behar dugu premiazko puntu bat eta bozkatu egin behar dugu, badakizute 25 azaroak 25 emakumeen aurkako indarkeriaren eguna dela eta bertako adierazpen bat dugu, beraz lehendabiziko puntu bezala premiazkotasuna bozkatzera pasatuko ginateke. Alde? Aho batez, onartua. Beraz, onartzen da eta 167. puntua izango da. 166 beste adierazpen bat dugu orain eta adierazpen horren ondoren premiazkotasunaren adierazpena irakurriko dugu. Beraz, adierazpenetara, 166. puntua. Haur eta nerabeen eskubideen nazioarteko egunari buruz bozeramaileen batzordeak 2022ko azaroaren 17an hartu duen erabakiaren berri ematea. 2022ko azaroaren 17ko bozeramaileen batzordearen aho batez akordioaren berri ematen da. Adierazpen instituzionala. Haur eta nerabeen eskubideen nazioarteko eguna. Haur eta nerabeen ganako indarkeria gabeko Euskadi eraikitzearen alde. Haur eta nerabeen kontrako indarkeria beren giza eskubideen urraketa da. Ondorio kaltegarria dakartza pertsonentzat, gizartearentzat eta ekonomiarako. Orain arte egin diren ikerketek lagundu dute indarkeria honek adingabeen eta beren ingurukoen ongizaterako, osasunerako eta segurtasunerako dakartzan ondorio kaltegarri eta iraunkorrak ikusgarri egiten. Ondorioz, eragin handia du eta kalteak dakartza gizarten eta herrialdeen segurtasunerako bai eta gizarte kohesio eta garapenerako ere. Euskal erakundeek ibilbide luzea egin dugu era guztietako neurriak eta politika publikoak garatzeko bidean, planak, programak, zerbitzuak, zaurgarritasun egoeran dauden aurren eta nerabeen eskubideak sustatzeko eta egoera larriak prebenitzeko, antzemateko, arreta emateko, bai eta babesa eta erreparazio eskaintzeko ere. Gaur azarako Getxoko udaletik publikoki berrezen dugu aurre eta nerabeen eskubideekiko konpromisoa, hain zuzen ere aurren eta nerabeen ganako indarkeria mota guztien kontrako borrokan. Helburu horrekin indarrak eta esfortzuak bateratu nahi ditugu Euskadin eskubidea sustatzeko bidea. Prebentzioan, antzematekiko iztiarrean eta indarkeriaren aurrean eman beharreko erreparazioan Euskadin emaitza esanguratzuekin lan egiten duten erakunde eta eragile guztiekin. Horretarako bat egiten dugu 2022-2025 epealdirako aurre eta nerabeen kontrako indarkeriari aurre egiteko Euskal estrategia hori egiteko prozesuan parte hartu dugu 3 lurralde mailetako erakundeok, 3. sektoreko elkarteek eta dituek eta lan horretan aurren ikuskerak kontuan hartu ditugu. Estrategia horren bidez, Euskal erakundeok ondorengoak lortu nahi ditugu, eskubideak sustatzea eta indarkeria mota guztiak prebenitzea. Indarkeria egoera eta kasuak arinago antzematea eta albezen pronto esku hartzea. Are integrazio handiagoa eskaintzea arreetan eta babes lanean. Erakunde eta entitateen arteko lankidetza eta kolaborazioa finkatzea. Errealitatea gehiago eta hobeto ezagutzea, eta giza eskubideen urraketa honi eman beharreko erantzunak betiko hobetuko dituen ezagutza sortzea. Gure atxikimenduaren bidez hitzematen dugu, gure politika eta jardueretan jasoko ditugula estrategian zehazten diren printzipioak, ikuspegiak eta jarraibideak. Urtero emango dugula helburu estrategikoaren barruan eta estrategiaren jarduarekin lerrokatutako egingo ditugun ekintzen berri. Euskal gizarte oso animatzen dugu aurren eta nerabeen eskubide guztiak sustatzearekin konpromiso aktibo hartzera eta gure aldetik jartzea indarkeria mota guztietatik libre bizi daitezen.
Horbait egitza hartu nahi du? Ez? Beraz, 167. puntura pasatuko ginateke emakumeen aurkako indarkeriaren egunaren adierazpena. Adierazpen instituzionala hau EAJ, PNV, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Elkarrekin Podemos alderdien aldeko botoarekin eta Euskal Herria Bilduren abstentzioarekin onartu zen. Emakumeen aurkako indarkeriaren aurkako eguna. Sexu jazarpena eta emakumeen aurkako beste sexu indarkeria mota batzuk espazio publikoetan. Azaroaren 25ean, emakumeen beraien eskubidea aldarrikatu nahi dugu espazio publikoa berdintasun baldintzetan erabiltzeko eta hori ez gozatzeko, herritartasun osoari dagokien eskubidea bermatze aldera. Hitz batez, norberaren askatasun individual eta kolektiboaren garapena bermatzea. Emakume askok aurrerapenak lortu dituzte, banaka egindako ahalegin tematiaren bidez, bai eta mugimendu feministek eta beste erakunde batzuek egindako lanaren bidez ere, espazio publikoak eta pribatuak gizonen eta emakumeen artean banatzeko dikotomia gainditzeko helburuarekin. Hala ere, bi alden arteko desberdintasuna agerikoa da oraindik. Batzuk eta bestek bizitza publikoan parte hartzeko izan dezaketen erabileran, bai eta gure hirietako eta herrietako kaleez gozatzeko eta aiez jabetzeko orduan ere. Berdintasunezko erabilera hori murrizten duten mekanismo anitzen artean, sexu indarkerian jarri nahi dugu fokua. Izan ere, mundu osoko emakumeak eta neskatiak espazio publikoan sufritzen ari dira. Emakumeen eta nesken aurkako sexu indarkeria matxista normalizatuaren testuinguruan helburu argia du. Funtzio sozial zehatz bat, emakumeak kontrolatzea eta haien askatasuna murriztea hain zuzen ere. Zehazki, jai eta aisialdi testuinguruetan gertatzen den sexu indarkeriak emakumeen sexualitatea kontrolatzeko funtzio hori betetzen du. Era berean, haien nahia, gorputza, mugikortasuna, espazio publikoko okupazioak, gizarte harremanak eta berdintasun baldintzetan gozatzeko eskubideak kontrolatzea ere. Beraz, euskal politika publikoen eta administrazioen betebeharra eta helburua da eskura dituen estrategia eta mekanismo guztiek sustatzea, emakumeak eta neskek beren herritartasun osoa gauzatu ahal izateko gure hiri eta herrietako espazio fisikoan eta horiek erabiltzea berdintasun baldintzak bermatuta. Kontuan izan behar dugu, erreklamatutako eskubidea ez dela segurtasunera mugatzen, baizik eta espazio batean bizitzeko sarbidera eta askatasunera zabaltzen dela. Sozializatzeko, bere egiteko eta eraldatzeko, emakumeen eta nesken interesen nahien eta beharren arabera. Toki administrazioei dagokie beren politika publikoen eta hiri plangintzaren bidez, espazio publikoak emakumeen aurkako indarkeriak gabeko leku lagunkoi bihurtzea. Nazio Batuen erakunden ekimenak, hiri seguru eta espazio publiko seguruak eta ahalduntzaileak sustatzen du emakumeentzat eta neskentzat sexu jazarpenik eta bestelako sexu indarkeriari gabe. Berdintasunen aldeko eta emakumeen aurkako indarkeriak gabeko bizitzen aldeko herri itaunaren ildotik. Esparru horretan Getxoko Udala bere gain hartzen ditu konpromiso hauek bat, era sakonean ezagutzea emakumei espazio publiko ukatzeko modu anitzak tokiko politiken diseinuan eta garapenean kontuan hartzeko. 2. Lege eta politika integralen ezarpen eraginkorra bultzatzea espazio publikoetan sexu indarkeria aurre hartzeko eta erantzuteko. Eta era berean, gaitasunak, sensibilizazioa, komunitate mobilizazioa eta beste estrategia batzuk garatzea. 3. Aldaketa bultzatzea jarreretan eta portaeretan emakumek eta neskatuek indarkeriak gabeko espazioez gozatzeko dituzten eskubideak bermatze aldera. Hori gauzatzeko, errespetuzko genero harremanak, genero berdintasuna eta segurtasuna sustatzea espazio publikoetan horretarako sensibilizazio eta hezkuntza kanpainak sustatu behar dira. 4. Inbertsioak sustatzea espazio publikoetan hautemandako segurtasun errealari dagokionez, genero ikuspegia ziurtatzea hiri plangintzan emakumeen beharrizanak kontutan har daitezen. 5. Berdintzarea tokiko jardunbide sare gisa indartzea ekimenei eta jardunbide egoki buruzko ezagutza trukea errazteko. Eta hiri eta herri seguru eta inklusiboa lortzeko emakumeentzat eta neskentzat. 6. Beste erakunde eta administrazio batzuekin lankidetza aritzea. Emakunde eta foru aldundiarekin bestea beste. Gizarte taldearekin, feministekin ere emakumeek eta neskek aukera izan dezaten espazio publikoa segurtasunez
eta berdintasunez gozatzeko. Eta 7, azorraren 25-ko ekitaldietarako kolektiboen deialdia babestea eta herritarrak parte hartzera gonbidatzea. Norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, Amiba Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, por un lado, queremos agradecer... Batetik, eskertu nahi dugu berdin sareak eta eudelek fokua jarri dutelako premia batean. Premiazkoa da espazio publikoak berreskuratzea guztiontzat, baina tamalgarria da adierazpenak egin behar izatea eta mugitu behar izatea 25. egun honetan. Horrek esan nahi duelako indarkeria matxista existitzen dela. Espero dugu noizbait beharrezkoa ez izatea data gogoraraztea, askeago izango garelako emakumeok, eta benetako berdintasuna lortu dugula esan nahiko duelako. Eta hori izan beharko litzateke edozein gizartean. Ordura arte, bilatuko dugu etengabe hobetzea tokiko politika, kontzientziatzeko herritarak, emakumeak babesteko eta espazio seguruak sortzeko, askeak izan gaitezen eta indarkeriarik gabe bizi gaitezen. Esandako adierazpenak esaten duen bezala, aldarrikatu behar dugu emakumeok dugun eskubidea espazio publikoez gozatzeko berdintasun baldintzetan. Oraindik ere, desberdintasunak daude, hau da, desberdin gozatzen dugu bizitza publikoaz eta espazio publikoez, kalez, hiriez eta herriez, desberdin gozatzen dugu eta inzuzen ere hor ikusten da indarkeria sexualaren fokua emakumeen eta aurren aurka. Eta gure esfortzu guztia egin behar dugu hori eseresteko. Udala beste eragile bat da eta bere implikazioa erakutsi behar du hiria eraldatzeko, espazio askeak edukitzeko, indarkeriarik gabekoak. Oraindik ere asko dago egiteko zoritxarrez eta horregatik hain zuzen ere etengabe eskatuko dugu askeak izan nahi dugula. Espero dugu hau izatea azkenengo azaroaren 25. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bai, Jarroi Anderea. Bai, egunon guztioi. Bueno, adierazpen honekiko bozeramaile batzordean izan genuen jarrera azaldu nahiko genuke. Izan ere, oraingo honetan, beste batzuetan bezala, ez genuen adierazpenarekin bat egin. Eta ez genuen bat egin ikusten dugulako paperak dena eusten diola, paperak denari eusten diola. Eta benetan ez dela praktikan islatzen. Eta behin baino gehiagotan esan dugun bezala, gu ez gaude hemen hitzutzalak erabiltzeko eta argazkiaren lehen lerroan agertzeko. Gure ustez adierazpen instituzionalek ez dute zertarako balio, ez badaude ekintza zehatzez, benetako konpromisoez eta politikez lagunduta. Proposatzen diren adierazpen testu gehienei bezala, honi ere ekarpenak egin genizkion, baina ohikoa den moduan ekarpen guztiak atzera bota ziren. Uste dugu Getxo bezalako herri batean, bigarren berdintasun teknikari bat kontratatzea ez dela ideia zoro bat, ez da gutxiagorik ere, ikusita zen den arloak duen lankarga esaterako. Halaber, eskatzea berdintasun sailaren funtzionamendu egokia bermatzea, beharrezkoak diren neurriak hartu zentzuzkoa iruditzen zaigu, guzti zentzuzkoa. Politika feminista bati erantzuten dion neurria ez zuzen ere. Lana aurrera eramateko ezinbestekoa baita, aipatutako guztia. Bestalde, aurrekontuetan, sail honen diru partida handitzea eta funtsezkoa da, aurretik aipatutako guztia bermatu ahal izateko. Baina ez omen da tokia, ez momentua eskaera horiek egiteko. Eta horrela, aitzakia ikusten dugu zelan ondoratzen den sail hau. Aurrekontuetan ere eskaera hauek egingo ditugu jakina, baina zer gutxi espero dezakegu udal gobernu honen partetik. Eta zer esanik ez proposatu genuen azken puntuari dagokionez, mugimendu feministarekin koordinazioa bermatzearen hain zuzen ere. Honetan ere, gezurrak eta gezurrak. Udal gobernu honek trataera ezberdina ematen dielako elkarte batzuei eta besteei. Azkenik, aipatzea gustatuko litzaiguke, aurtengo adierazpena espazio publikoetan, emakumeek jasaten duten indarkeriari buruzkoa izanik, ezinezkoa egiten zaigula etikoki, adierazpen honetara batzea. Jakitun izanik, emakumeak kalean aske eta beldurri gabe ibiltzeko, euren gorputzen jabe izateko, esartzen zaizkien kontrolari aurre egiteko eta azken finean espazio publikoan libre izateko, lanean diharduten bikide feminista prozesu judizial batean murgilduta daudela, eta adierazpen hau sinatzeko eskatzen digun udal gobernuak emakume hauek babesteko ezerrez egin ez duela. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez, beraz honekin
178. puntura pasatuko ginateke, udalaren eta erakunde autonomoen 2022ko 3. hiruhileko aurrekontuaren buruztapenaren berri ematea. Batzordearen proposamena hau da 2022ko 3. hiruhilekoari dagokion aurrekontu orokorraren exekuzio egoerak jakintzat ematzea. Zeinari buruzko dokumentazioa aipaturetako espedientean jasota dagoen. Norbait hitza? Ez, beraz, 179. puntura pasatuko ginateke, kreditu finalista gaitzen bidez egindako kreditu finalista gaitzen bidez egindako aurrekontua barkatu. Aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea, errepikatuta dago. Batzordearen proposamena da kreditu finalista gaikuntzaren erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskualdaren ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire ebazpen zenbakiak eta diru kopuruak. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, mozio eta interpelazioen atalean sartuko gara, 180. puntua. PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa dugu lehenengoa, terrorismoko biktimengatik plakak jartzea. Elorza jauna? Egun on guztioi eta eskerrik asko alkate Andrea. Getxo gogor jo du terrorismoak zenbait hamarkadaz, eta ondorioz gure gizartearentzat ezinbestekoa da hura jasan dutenei aitortza egitea. Gainera, zor demokratikoa daukagu haiekin. Bizitzaren aurkako atentatuei erreparatzen badiegu gure udalerrian eraildako 19 pertsonaren arduraduna da eta. Herritarrengandik gertuen dagoen administrazio publikoa garen aldetik guri dagokigu honela jardutea. Biktimen memoria zaintzea, humilazioak saihestea eta beti euren duintasuna defendatzea, oztopoak kentzea justizia eraginkor efikaz eta egiazkoa lortzeko. Eta azkenik, terrorismoaren biktimen eskubideak babesten dituen ordenamendu juridikoa betetzea eta aldi berean betearaztea. Zorionez ikusi dugu gure autonomia erkidegoko udalerri batzuetan urte askoko atzerapenarekin izan bada ere, hainbat udaleko oroimen plaka jarri dituztela erailketa terrorista egin zen tokian. Honako hauek adierazita. Biktimaren izena-bizenak, erailketaren arrazoia, atentatua gertatu zen data eta antolakunde edo erakunde terrorista. Horren hilotik ezin garatzen geratu terrorismoak modurik tragikoenean zehilen zigortutako udalerrietako bat delako gurea. Plaka jartzea proposatu nahi dugu gaur honako hauek aintzat hartuta. Lehenik eta behin ahansturaren mapa izeneko dokumentuan jasotako kokapenei eta pertsonei buruzko informazio zehatua. Bigarrenik tamainari, koloreari eta kokapenari lotutako irizpideak betetzen dituen diseinua. Plakak lehen begiratuan ikusgarriak izan daitezen eta beste aitortza edo inguruabar batengatik jarritako beste edozein plakatik bereizteko moduko ezaugarriak izan ditzaten. Azaldutako guztiagatik Popular Udaltaldeak honako hau aurkezten du. Erabaki proposamena lehenengo oroimen plaka jartzea erailketa terrorista egin den tokietan. Eta bigarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Bueno, ezer gutxi gehi diezaioket mozioaren azalpenari. Baina hona hemen azalpen labur bat. Esan bezala, gure udalerria da terrorismoak gehien kolpatuetako bat, heriotzak, estortzioak, bombak, suteak, bahiketak, eta bar, gertatu izan dira gure udalerrian. Ekintza terrorista gehien izan dituenetako bat da. Gaurkoan, eraildako pertsonengan zentratu nahi dugu, 19 pertsona ari gara etak eraildakoak. Gure bizilagunak izan ziren, eta balio demokratikoak eta askatasuna defendatzeagatik hil zituzten. Besterik gabe, biktima inozenteak ziren, eta armekin erail zituzten urnekin. Egin ordez. Madril, Gasteiz, Donostia... Hainbat adibide ditugu plaka jarri dituztenak terrorismoen
terrorismoaren biktimen omenetan. Eta getxon ezin garatzean geratu, zorra daukagu biktimekiko, beharri izana eta obligazioa egiaren eta reparazioaren alde egiteko. Ezin gara gehiago atzeratu. Gizartea bizibilizatu egin behar du terrorismoak ekarritako beldurra. Beste inoiz ez gertatzeko. Eta batez ere ahanzturan ez erortzeko. Gure udalerrian zer gertatu zen. Zalantzarik gabe hau bezalako aitormenak berandu datoz. Biktimek gehiegi itxaron dute, ez dute merezi, eta esan bezala ahanzturara behartu dituzte instituzioek. Azken finean gogoratzen ez dena existituko ez balitz bezala, baina hori ez da egia, ez da bidezkoa. Aurreko gunean Bilbon lehenengo plaka jarri zen. Zenbat urte itxaron behar izan dituzte? Ángel Pascual Lemoiztarraren omenetan jarri zuten. Bukatzeko, bere semeak esandako ekarri nahi dut gogora, benetan unkigarria. Indiferentzia, indarkeria baino kerrago da. Eta ez horretan erori mesedez, har dezagun kontuan, eskerrik asko. Eskerrik asko. Amiro Anderea. Bai, eskerrik asko, Katendere. Bueno, la verdad es que Egia esan, en gran parte con lo que neurri handi batean bat gatoz Alderdi Popularrak planteatutakoarekin, zera esan nahi dugu, beharrezkoa da aitorpena egitea, indarkeria mota guztien aitorpena. Zuek esan bezala momentu honetan proposamen egokia da plakak jarri alizatea erailketak gertatu ziren tokian. Erailketa terroristak hain zuzen ere. Izan ere horrela etatik haratago doazen gauzak ere lan litezke, baina gaurko mozioan erailketa hoiek zehazki dira aipatzen direnak. Bat gaude baita ere askotan esan bezala biktima guztien erreparazio beharrarekin, memoriarekin. Beraz, omenaldi eta simbolo guztiak, gure partetik egindakoak guztiak oroitzeko izan behar dira. Neurri garrantzitsua izango da beti, baina kontuan har dezagun baita ere, isilune txikiak egite orain arte egin bezala, data zehatzetan isilune txiki horiek egitea konpromisoarekin batez badatoz, gero labur geratzen direla. Proposamen hauek hausnarketa sakona ekarri behar dute Alderdi Popularraren baitan baita ere ikus dezaten memoria historiko eta demokratiko oso hartu behar dela kontutan, modu integralean, biktima guztia kontutan hartuta. Batez ere, okerrez banago kontutan izan, memoria demokratikoaren legaren aurka bozkatu zenutela, eta beraz kontraesankorra da. Gauza bera gertatu zen, udalerri mailan gure mozioa eztabaidatu zenean 2021ko maiatzean, mozio hura bizikidetzaren toki foroaren buruzkoa zen, eta kontrako bozka jaso genuen Alderdi Popularraren partetik. Guk balioa eman genion, kasu hartan, aurrera pauso, ari, ikusi genulako eztabaidatu behar dira kontu hauek, baina mozioekin bakarrik ez, haratago joan behar da. Guk arduraz aldeko botoa emango dugu, plaka hauek jartzaren alde, egingo dugu, gertatutakoa ez ahazteko eta beraz ez errepikatzeko, eskerrik asko. Díaz Anderea. Mi esker, Katendere. Compartimos, como no puede ser de otra manera. Argi dagoen bezala, bat gatoz, errealitatea ezin ukatu, esan bezala gure udalerrian erailketa asko egon dira, erailketa terrorista asko, batez ere etaren partetik, 18 erailketa izan ditugu getxon, baina estatuko terrorismoak ere erail ditu, gal indarrek erail zituzten bebai getxostarrak. Aro demokratikoan, 22 erailketa guztira, mina utzi dutenak familietan. Oraindik oroitzen dituzte. 2010ean Landa alkateak omenaldia egin zien terrorismoaren biktimei, senide batzuen aurrean, osoko bilkuren areto honetan bertan, eta esan zigun ezinbestekoa dela duintasun aldarrikatzea eta estigma soziala kentzea. Horretarako aitortu behar da, instituzio honek errekonozimendu defizita izan duela eta autokritika egin behar dugula. Erantzun sozial, politiko eta instituzionalari erreparatuz. Atentatu gehienen kasuan ez ginen egon beharreko altuerara egon. Gaur egun oraindik ere, indarkeria hori jasatzen ari dira familiak aitorpen faltagatik. Landak bukatzeko esan zuen zor historikoa daukagula udalaren partetik, udalerriaren partetik, eraildakoen aurrean. 2017an getxon ospatu zen memoriaren plaza, Aretako plazan.
Geltoki plazan. Gogorak antolatu zuen ekitaldia eta testigantzak entzun genituen. Etaren, galen eta indarkeria polizialaren biktimen partetik. Landa alkateak esan zuen lanean jarraituko genuela indarkeria deslegitimizatzeko eta bizikidetzaren alde egiteko giza eskubideak errespetatuz. Eta biktima guztien kontakizuna errespetatuz. Aintzane Senarrok bere partetik esan zuen memoria anitza eraiki behar dugula, elkarrizketaren bitartez, kritikaren bitartez, eta batez ere autokritikaren bitartez. Hau guztia ez errepikatzeko. Horregatik da ezinbestekoa sentsibilitate politiko guztiek elkarren txutea. Elkarren aurka egin gabe. Sektarismoetan erori gabe. Gogoraren gomendioz, oroimena lantzeaz gain, neurri iraunkorrak hartu behar ditugu, aitorpena landu. Esan bezala, udalerri asko horretan ari dira, Bilbo esate baterako. Eta guk ere gauza bera egin behar dugula uste dugu. Memoriarako eta erreparaziorako eskubideak biktima guztien eskubidea da. Alkatetza honetatik, bozeramailen batzarra ere kontutan hartuta, foro baten sorrera eskatu izan da sarritan, Elkarrekin Podemosen partetik, eta guk topagune hori sortu nahi dugu biktima guztien aitortza egiteko. Alderdi sozialistatik prest gaude, topaketa puntu hori sortzeko, erreparazioaren alde egiteko, baina biktima guztia kontutan hartuta. Eta atzera begiratzerik edo beste alde batera begiratzerik ez dagoenez, aldeko boto emango diogu mozioni. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Getxon, zein Euskal Herrian, bortizkeri politikoak kalte handia eragin du. Eta biktima guztiek merezi dute aitortza eta erreparazioa. Baina biktima guztiek. Biktimak dira pairatutako minagatik, ez minaren eragilengatik. Igandean gogoratu genituen estatu terrorismoak eragindako biktimak. Aitortzea gabe segitzen duten biktimak. Ez da hilabete pasa, Barrio Nuevo ministroiak estatu terrorismoaz arrotasunez hitz egin zuenetik. Zigortua izan zen, bai, barkatua ere bai. Bere biktimak oraindik aitortza eta arduren zain daude. Alderdi Popularrak betiko errezatari begiratzen dio, eta biktimen erabilera politiko krudelean aritu da. Alderdi Popularrak aitortzen dituen biktima bakarrak bere hurbilekoak dira, eta horren agerikoak izan ditugu telebistan ere. Euren gustukoak eta beste biktima guztiak baztertu eta iraindu egiten ditu. Hau ez da bidea gure ustez elkarbizitza eraikitzeko. Hau ez da bidea mina gainditzeko. Ez da aitortza lantzeko. Bidea bestelakoa da. Elkarlana, errespetua, bestearen minaren aitortza, bestearen arrazoiaren aitortza, aitortza guzti horiek eguneroko lana dira. Barrura begira egiten dana. Kanpora atera aurretik, lan zintzua beharrezkoa da. Alkateak duela 3 urte agindu zigun lan hori, baina ez da bide horretan aurrera pausurik eman. Alderdi Popularrak kanpaina tamalgarri bati ekin dio, eta ez du horretan parte hartuko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Alkatadea, eskerrik asko. El año 2009, en el 2009 urtean, martxoaren 27an egindako osoko bilduran alderdi politiko guztiak hemen ordezkatuta daudenak, aho batez onetsi zuten adierazpen instituzional bat, udalerriko terrorismoaren biktimak aitortzeko. Elkarlanaren emaitza izan zen. Urtero bezala, gonbidatzen zaituztegue terrorismoaren biktimen omenaldian parte hartzera. Guk betidan saiatu gara akordio hori alderdi politiko guztiei helarazten, omenaldietan parte hartu ahal esan ez badute ere. Bozeramailen batzarra da guretzat hori lantzeko tokia. Baina, legegintzaldi ez dugu lortu haratago joatea, lan gehiago egitea. Helburu nagusia izan behar da, orain arte egindakoa ez desegitea. Ziurrenik adostasun handiagoa lortu halko dugu guztion artean. Duela 13 urte baino adostasun handiagoa. Baina ezinbestekoa da, aurretik lortutakoa sendotzea. Ez gara arrazoien eztabaidan edo kritiken edo reprotzen eztabaidan sartuko. Mozio honetan hala ere ez da lagungarririk eskaintzen aurrera egiteko, bestetik eskatzen dizuegu alderdi politiko guztiei mesedez jokabide hobea erakusteko eta adostasuna lantzeko guztiekiko adostasuna eta horretarako alderdi politiko guztiek atzean utzi behar ditugu jokabide partidistak.
Eskerrik asko, beste norbaitek, Elorza jauna. Bueno, ez dut zalantzan jarriko datu oro. Alderdi sozialistak datuak eman dizkigu eta ez ditu zalantzan jartzen, ez horixe. Gainerako hitzarteen kasuan, bai, bi gauza garrantzitsu esan nahi ditut. Eta Bilduren iritzia gora bera, eta nik uste duenaren arabera, ez dut ezer esango, ez dudalako inori minik egin nahi. Lehenengo hausnarketa. Aitorpen bera egin nahi zaiela biktima guztiei, biktima inozentei. Terrorismoaren pare jartzea ez da justua, ez da ekuanimea. Indarkeria oro kondena daiteke, baina ez ditugu indarkeriak nahastu behar. Indarkeria guztia dira intolerableak, baina ezin dira altuera berean jarri, ezin dira konparatu. Eta beraz aitorpena ere ezin da berdina izan. Erailtzen zituztenek armak erabiltzen zituzten urnekin lortu ezinezkoa lortzeko. Ezin ditugu hoiek alderatu gainerako kasuekin. Benetan, erailketa deitoragarria dira guztiak, baina desberdinak. Eta biktima kualitatiboki ere desberdina direla esan dezakegu, kasuan kasu. Bigarrenik, hiltzailea gora bera, gauza beralda biktima inozente bat eta biktima ez inozente bat. Biktima inozentea, inozente ez denaren pare jartzea, biktima berdugoaren pare jartzea da. Da hori, ezin dugu baimendut demokrazia garaietan. Beste norbaitek? Ez? Ami Banderea. Eskerrik asko, Alkar Andrea. Bueno, con el ánimo de que ojalá esta... Benetan, espero dugu mozio aurrera ateratzea, gureaz izan arren. Eta ea gauza baretzen den memoria ari garenerako uste dugulako guztiok landu behar dugula. Eskerrik asko alderdi sozialistari esandakoagatik eta bai beharrezkoa da autokritika egitea eta horregatik landa alkatearen hitzak eskertzeko dira autokritika egin zuelako, jarrai dezagun autokritika egiten ona delako. Eskerrik asko baita ere gure eskaera kontutan hartzeagatik eta hori martxan jartzeko eskaera kontutan hartzeagatik atze Bilduk ere nolabait esan duen bezala. Gure ustez pauso txikia izan daiteke, baina argi dago, argi ikusi dugu eztabaida hauetan, oraindik ere 2009ko akordio bat gogora ekartzea, eta ez du zalantzan jartzen akordio hori, baina denbora luzea pasada, errealitate guztiz aldatu da, eta akordio hori honetzi zen momentua guztiz desberdina zen, oraingo garaia desberdina dira, eta beraz, esate hau bozeramaileen batzordean egin behar dela, bale, ados gaude, baina egin dadila mesedez. Behin eta berriro ari gara isilunak egiten, oroimen tarteak hartzen, baina gero ez dugu beste zer egiten edukia ez da lantzen. Eta ez dugu ikusten aurrera pausorik egiten denik foroa martxan jartzeko. Eta ez dugu uste beste kontu hau bozeramaileen batzarran lantzen denik. Beraz mesedez martxan jarri foro hori eta bozeramaileen batzarraren bitartez argitu 2009ko akordio hori berrituko den eta esfortzu hori egingo den inoiz baino beharrezkoa delako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek. Beraz bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos eta PSE Euskadiko Ezkerra. Kontrakoak, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak. Eta honekin batera, 171. puntura pasatuko ginateke, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa Bihotzalai plaza Berdegune berria. Arandui Andrea. Sí, gracias, señora alcaldesa. A ver, desde hace mucho tiempo vemos cómo se utiliza... Aspalditik ikusi dugu Bihotzalai plaza gutxiegi erabiltzen dela. Espazio hori berreskuratu nahi dugu Algortako herritarrek bertan jarduketak egiteko eskatzen digute eta horregatik da kargu proposamen hau berdegune berri bat sortzekoan. Guztira 1.400 metro karratu ditugu berdeguneak eta komun publikoak dauzkan parke bat egiteko eta gauez arbide itxia daukana inguruko auzokoei eragozpenik ez sortzeko.
proporciona una oportunidad inmejorable para hacer realidad. Algortako erdigunean dago eta beraz aukera paregabea da hau burutzeko eta berezik Algortako bizilagunek espazioaz gozatzeko aukera bikaina da. Horregatik Popular Udaltaldeak honako hau aurkezten du. Erabaki proposamena lehenengoa Bihotzalai plaza birmoldatu dadin berdegune bihurtu ahal izateko. Eta bigarrenik mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Desde el Grupo Popular, en derechos Gure taldetik, talde popularretik, udalari eskatzen diogu birgaitze prozesu bat martxan jartzea Bihotzalai plazan, parke berde bihurtzeko 1000 metro karratukoa eta komun publikoak ere jartzeko eskatzen diogu bestalde, itxitura jartzeko eskatu nahi diogu gauerako, horrela zarata murriztuko dugu bizilagunentzat. Eta botelloiak ere saiestuko ditugu. Bihotzalai plaza Algorta erdigunean dago. Eta ez da bat ere aprobetxatzen. Hala, gaur egun, zabalgune handia da, hormigoizko zabalgunea, eta desagradable samarra da gainera, begietara. Eta ez da erabiltzen. Arazoak baino ez dakartza bizikidetzarako. Bertan egiten ziren jarduera gehienak, sabanerak, jasa, hoiek guztiak, aspalditik ez dira egiten. Musikebarrin egiten dira jada edo beste toki batzuetan, geltoki plazan esaterako. Jarduera hoiek alde batera utzi ziren plaza horren kasuan ez baitzen leku egokia. Eta horrek zein egoetara garamatza, orain ez da erabiltzen, Bihotzalai plaza. Eta gainera balio handiko tokia izan liteke kokapena ona dela kontuan hartuta. Eta espazio handia da, 1000 metro karratu ditugu erabilgarri, Algorta erdigunean, eta bestelako erabilera eman aldiogu, eremu berde bihurtu, horrenbeste jende hartzen duen tokiari. Baina horretarako eraldaketa proiektu bat egin beharko litzateke eremu berdeekin. Eremu berdeak eskatzen dituzte hain zuzen ere, eta ere gehiago hirietan. Bestalde, kontutan hartu behar dugu inguruko plazak, Teiagorri, San Nikolas eta Geltoki plaza, zementuzko plaza direla, beraz hau aukera politan litzateke berdegune bihurtzeko. Eremuko bizilagunek hainbat denbora daramate hau aldarrikatzen. Segurtasunik esan nagusi delako bertan gainera. Jendea pilatzen da, arazo desberdinekin, alkoholismoa, drogak, tartean, etxerik gabeko pertsonak ere egoten dira bertan, eta askotan hoien jokabidea ez da zibikoa. Botelloiak ere egoten dira asteburuetan, eta horrek guztiak zarata handia, zikinkeria dakartza. Egia da plaza horrek guztiak erakartzen dituela eta udala izan behar da kontziente arazo honetaz. Bizilagunek esan beharreko entzun behar du eta plaza horri bestelako itxura eman behar dio. Alderdi Popularretik lehen esan bezala zera proposatzen dugu. Parke handi bat sortzea, berdegun handi batekin, komun publikoekin eta itxiturekin gauerako. Horrela murriztu egingo da segurtasunik eza. Hirigintzako elementua daude, esate baterako konfigurazio ireki edo itxia, mobiliarioa, bankua jartzea, eserlekuak, reposabrazos direlakoekin, bertan lorik ez egiteko, argiteria, eta beste hainbat elementu daude, elementu hoie gainera lagungarria dira toki segurak sortzeko. Besterik gabe, berdegune polita sort ditzakegu toki edifikatu batean, jarduera desberdinak egiteko egunerokoan. Horrela gainera konponduko genituzke segurtasunik ezak ekarritako arazoak. Eskerrik asko. Guri dela Esplei Andrea. Eskerrik asko, bueno, estábamos muy atentos. Eskerrik asko adi egon gara, azalpena entzuteko proposamenak zalantza asko ekarri dizkigulako elkarrekin getxo taldeari. Eta ikusi dugun bezala diagnostiko desberdina egiten dugu plaza beraren inguruan. Goazen zatika. Lehenik eta behin uste dugu berdegune bat jartzea Algorta erdigunean oso ondo dagoela. Eta gure ustez ez daude espazio asko hori egiteko egokiak direnak. Toki urbanizatuak direlako, baina horromota beste oso batzotan ere gertatzen zaigu. Baina zer gertatzen da, gure diagnostikoa bestelakoa dela. Ez dugu uste plaza hau berreskuratu behar denik. Plaza honek funtzio bat betetzen du, kulturala, soziala. Eta uste dugu azter dezakegula gutxiegi erabiltzen den, gauza gehiago egin daitezken, baina funtzio bat badu. Guretzat, plaza, segurtasunik ezaren iturri gisa ikusi ordez, topaketarako toki bezala ikusten dugu, herritar guztientzak kontzertuak, merkatuak, aurrentzako jaiak, Algortan, denetarik egiten da, eta gure ustez, esan dezakegu bai, berdegune bihur daitekela, berde gehiago behar dugula, komuna jar daitezkela, baita ere ados. Baina guk ez dugu uste berreskuratu egin berdenik, ez dugu ikusten kontzeptu hori. Guk uste dugu plaza itxi bat izi behar izatea, egokitua, segurtasuna irabazteko, ez dugu uste hori dela bideak, azken finean hori ateak istea bezalakoa da, ez da?
Hori hau beto azaltzea nahi dugu egia esan, gobernu taldeak azalduko digu hobeto, baina guk ez dugu diagnostiko bera egiten. Ez dugu lertzen ez da ere bizilagunen aldarrikapena badakigu bizilagunak esatzen direla gauetan zarata dagoelako, baina ez dakigu aldarrikapen partekatua den edo ez. Horregatik, egia da, analizia egin behar dela, uste dugu guk ere, plazarekin zer egin behar daitekeen, edo saldaketa egin daitekeen ikusteko, baina uste dugu kontsulta bat egin beharko dugula, bizilagunei galdetu, zer nahi duten, espazio aldatzerik nahi duten, berriro diot, azter dezakegu, zer gehiago egin daitekeen, aztertu gutxiegi erabiltzen den edo ez, komuna jar daitezkeen, berdeguna gehitu, baina oro har ez dugu mozioa babestuko diagnostiko desberdinak egiten dugulako, eskerrik asko. Eskerrik asko, Aio jauna. Sí, gracias. Alderdi Popularraren mozio honetan proposatzen da Bihotzalai plaza aldatzea bertan berdegune bat egiteko. Plaza hau erabileran hitzeko espazio gisa daukagu, espazio diafano gisa, bertan hainbat gauza antolatzen dira. Elkarteek tartean. Esan bezala, tradizionalki bertan egin izan dira hainbat ekimen. Batez ere kulturalak. Oso esanguratsuak izan dira ekimen horiek gainera udalerri mailan, gaur egun gehienak musike barrin egiten dira jada. Beraz, planteatu den ekimenaren kasuan uste dugu ideia txarra berez ez dela, baina ez direla kontutan hartun baldintzatzaile batzuk esate baterako. Plazaren lurra, Bihotzalairen kasuan, jaben erkidego baten sabaiarekin, garajen sabaiarekin dator. Eta esate baterako bertan berdegunea jartzen badugu edo belarra jartzen badugu filtrazioak izan ditzake jaben erkidego horrek, garaje horrek. Eta bere garaian esate baterako izotz pistarekin gertatu zitzaigun gauza bera. Eta aurrentzako joglas batzuk ere jarri genituen beste kasu batean, beste toki batean, eta ezin genituen lurreran klatu arazo bera zegoelako, jaben erkidego bat iragiten zitzaion. Besterik gabe, Alderdi Sozialistatik uste dugu udal jarduera nagusiak plaza horretarako diseinatzen zirenak behintzat, orain beste toki batean egiten direnez, musika barrin tartean, behar bada momentu izan daiteke pentsatzen hasteko plaza honetan zer egin dezakegun. Nola eraberritu dezakegun erabilera aldetik. Hori uste dugu horretarako proposamen bat egon behar dela, ezta? Proposamen tekniko bat guk ikusteko zer egin daitekeen eta zer ez. Eta ez hori bakarrik uste dugu baita ere, kokapen berezia duenez plaza honek, eta nolabait patio lana egiten duenez, hainbat eraikinentzat, uste dugu edozein aldaketa egin aurretik eta erabilerak zehaztu aurretik, bizilagunen parte hartzearekin kontatu behar dugula. Horren bestez, momentu honetan kontrako botoa emango dugu, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bildosola jauna. Bai, egunon. Egia esan egunerokotasunerako erabilera emateko eraberritu beharko litzatekela denok uste dugu eta denok ados gaude horrekin. Badakigu astean zehar jende gutxik erabiltzen duela eta horri buelta bat eman behar zaiola argi dago. Ez dakit agian tapatzea edo ez dakit zein izango litzatekin irtenbidea, igual teknikariekin adostu beharko litzateke. Baina gure ustez, mozio honek ekartzen duguna da herriko espazio publikoa mugatzea. Eta guk uste dugu esan bezala beste erabilera batzuk eman zaizkiola plaza horretan arazoa egon bazegoen eta honek ez duke esiekin edo zea jartzea ez duke konponduko. Garrantzitua da, edo hori uste dugu guk espazio horri erabilera ezberdinak ematea eta hori indartzea. Kontuan hartuta espazio horri dituen mugak, esan bezala, azpian garaje bat dago eta agian horrelako gauzak ezin dira egin. Baina azokak, antzeslanak edo bestelakoak ospatu daitezke, inolako problemai gabe. Era berean, igual espazio horri herriko agenda kulturaleari begira sartu beharko genuke. Eta aipatzen diren komun publikoei dagokienez, alboan baditugu komun publikoak, Txikiotegi plazan, hori agian komun publiko horien zainketa indartu beharko litzateke ez baitaude egoera hoberenean. Besterik gabe guk mozioaren aurkako bozka egingo dugu. Eskerrik asko. Mozio Anderea. Bai, eskerrik asko. Alkate Anderea eta egun on guztioi.
Udal honetan hartu dugun konpromisoetako bat hiri atseginago, biziago eta eronkorrago baten alde lan egitea da. Horrek esan nahi du bide publikoa oinezkoen erabilerarako lehengoratu eta espazio publikoen kalitatea hobetu behar dela. Pertsonen beharretara egokituz. Azken batean, erabiltzen eta bizitzen duten herritarren beharrei erantzungo dien hiria. Las infraestructuras verdes ecosistémicas. Azpiegiturak eta oroar berdeguneak aukera dira, tresna estrukturala. Hiriaren bizigarritasuna hobetzeko eta ingurune aztarna ere hobetzeko. Birnaturalizazioa kasu honetan espazio honena interesgarri izan daiteke, baina erabaki bat hartu aurretik analisia egin beharko dugu. Bideragarritasun analisia. Ezin diogu kea saldu herritarrari. Hiribasoaren proposamena areatako plazerako esate baterako ondo dator berdegune bihurtzen dugulako erdigunea eta 50% baino gehiago zuhaitzez betetzen delako toki horretan. Baina terrenoaren arabera posible delako. Zementoa berdegune bihurtzea posible delako. Bide batez laster izango dugu eremu hori. Baina zuen proposamenaren kasuan eta aukera dela kontutan hartuta ere ikuspegi teknikotik eta lehenengo analisi bat egin ja, badakigu ez dela komenigarria Bihotzalai plaza eraberritzea, berdegune gisa erabiltzeko behintzat. Zergatik arazoak ekarriko lituzkelako irisgarritasunen aldetik. Kota igo beharko genuke zuhaitzak jartzeko. Eta horrez gain arazoak ekar daitezke filtrazio arazoak hain zuzen ere esan bezala parkaleku bat daukagulako azpian. Bestalde, garrantzitsua da baita ere kontutan hartzea plaza erabilera publikokoa delako eta estalki pribatua jartzen bada ere edo bada ere eta udalak hobekuntza lanak egin arren erabilera publikoari ez zaio kaltetu behar. Horrek zer esan nahi du ezin dugula esku hartu tituludunaren baimenik gabe. Eta ikuspegi politikotik indarre legegintzaldia bukatzera doa eta beraz konpromiso eta erronka handia da beteta daude, egikarituta daude, azken fasean daude. Orain beste momentu bat da. Kontu emateko momentua. Horregatik guztiagatik ezetza emango diegu zuen proposamenari. Eskerrik asko. Eskerrik asko. A ver, todo lo que habéis, lo que han contestado, se puede debatir, porque, por ejemplo... Esandako guztia aurka dezakegu, adibidez. Auzokideei kontsultatzea ondo, baina aretako geltoki plazarekin gertatu den bezala 20 urte itxaron behar baditugu, beno, badaude azpiegitura asko ukiezinak direnak, eta hemen zespet artifiziala jar genezake edo beste aukera batzuk balia genitzake plaza atontzeko eta konpontzeko. Nahiago duzue alkoholikoak eta drogadiktoak bertan egotea eta bestei eragozpenak eragitea, hori da zuek nahiago duzuena. Eskerrik asko. Hori dela Espri Andrea. Una breve intervención. Labur. Aipatu dugu bozketa, baina guk esan nahi dugu hasieran esan ez dugun gauza bat. Badago esentzia klasista mozio horretan eta hori begibistan utzi nahi dugu. Aipatu dira drogadiktuak eta alkoholikoak eta hor daudela, pertsona horiek gaixorik daude, arazoak dituzte, despektiboa da eta uste dut ez dela batere egokia horrelako gauzak esatea, mi esker. Beste norbait gehiago. Bozketara pasatuko gara beraz. Mozioaren aldeko bozkak Partido Popularra. Kontrakoak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu eta honekin batera 172. puntura pasatuko ginateke. PP alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa jarduerak Gabonetan bai, Zorrilla Legerika jauna, zeure hitza. Eskerrik asko alkate Anderea eta egunon guztioi. 2 urtez askotariko murrizketekin egon ostean argi dago normaltasunera itzultzen ari garela eta horrela ospatuko ditugula Gabonak. Hori dela eta, Popular Udal taldeko kideok hainbat neurri proposatu nahi ditugu mozio honen bitartez, herritarren parte hartzea eta Getxoko merkataritzaren berraktibatze ekonomikoa bultzatzeko. Lehenik eta behin, komeni da gure udalerriak izot pista bat izatea berriz.
2013 urtean izotz pista kendu zen eta uste dugu ondo egongo litzatekeela ura berreskuratzea. Eta guk proposatzen dugu Algortako San Nikolas plazan jartzea. Gainera, Errege Magoen desfilea 2 urtez egon barik egon ostean, ura hobetzearen aldeko apustua egin beharko litzatekeela uste dugu. Azkenik, Getxobonoren hainbat kanpaina egiten badira ere, Popular Udaltaldeko kideok uste dugu kanpaina bat egin beharko litzatekeela beren beregi Gabonetako erosketetarako. Kasu honetan, udalerriko saltokietan erosketak egiteko pizgarria den kanpainak erdira arte igaro beharko luke bonuen zenbatekoa. Los bonos. Por último, Azkenik, besteak beste, udalerriko saltokietan erosketak egitea bultzatzeko komenigarria da Gabonetan Romoko ikastetxe publikoaren patioan gaitzea eta San Nikolas plazako aparkalekuan dauden plaza libre ugariak eskaintzea. Azaldutako guztiagatik, Popular Udaltaldeak honako hau aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udalak izotz pista bat jarri dezala Gabonetan. Bigarrena, Getxoko udalak Errege Magoen desfilea bultzatzeko jarduketak ezarri ditzala. Hirugarrena, Getxoko udalak beren beregi Gabonetarako den Getxobonoa jarri desan martxan. Laugarrena, Getxoko udalak Gabonetan aparkatzeko toki gisa gaitu ditzan honako hauek. Romoko ikastetxe publikoko patioa eta San Nikolas plazako aparkalekuan libre dauden plazak. Bosgarrena eta azkena mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. tal y como mencionamos en el inicio de esta Mozioaren hasieran esaten dugun bezala, Gabon hauek lehenbizikoak izango dira 2019koak normaltasunez biziko ditugunak murrizketarik gabe. Horregatik, zenbait ekimen proposatzen ditugu. Jarduera gehiago egon daitezen Getxon Gabonetan. Batzuk hobetzeko eta jarduera ekonomikoa sustatzeko. Batetik, proposatzen dugu berriro ere izotz pista jartzea gure udalerrian. Urte batzuetan, Bihotzalai plazan bat egon zen eta erabiltzaile asko egoten ziren, baina 2013an pista kendu zen eta ordutik ona ez da berriro instalatu. Uste dugu, berreskuratzeak aukera emango diela herritarrei ondo pasatzeko eta beste gauza gehigarria eskainiko dieta. Pizgarria da, beste pertsona batzuk Getxora etor daitezen, gure herria bizitatzera. Jarduera honetan, parte har dezakete aurrek, nerabeek eta helduek ere bai. Horrez gain, uste dugu aukera emango duela gure ostalaritza eta saltokientzat. Izan ere, beste leku batzuetan egiten duten bezala, posiblea izango litzateke deskontuak ematea tokiko saltokietan erosi ostean baldin eta kopuru bat gainditzen bada, noski. Aurreko puntuan gai zerrendan azaldu dugu proposamen bat daukagula Bihotzalai plazaren inguruan. Bihotzalai plazarentzat proposatzen duguna etengabeko espazio bat da, eta ez behin-behinekoa, eta horregatik beste leku bat proposatu behar da izotz pista bertara eramateko. Algortako San Nikolas plaza gure ustez leku egokia izan liteke. Bere garaian gobernu taldeak esan zuen bezala, San Nikolas plaza erabil daiteke agirtoki bezala jarduera desberdinak bertan egiteko. Horregatik, zentzuduna da, behin-behinean Gabonetan erabiltzea plaza hau izotz pista bertan instalatzeko. Pista sintetikoa izan daiteke, adibidez, energia kontsumoa murrizteko. Bigarrenik, bi urtez egon gara Errege Magoen desfilerik gabe, eta uste dugu beren beregi indartu behar dela desfilea, behar bezala egin dadin kabalgata eta ilusioz beterikoa izan dadin. Tamalgarria da, Getxoko familia asko ez dira hemen geratzen eta beste leku batzuetara joaten dira, batez ere Bilbora joaten dira beste Errege Magoen desfile batzuez gozatzeko, eta hori gertatzen da bi arrazoiengatik, lotuta daudeenak. Batzuek merezimendua daukate eta guk ez dugu egiten guri dagokiguna. Getxon desidia handia dago gobernu taldearen aldetik. Gobernu talde askok desidia itzela izan dute eta ez diote duintasun gehiagorik eman nahi Errege Magoen desfileari. Interesgarriagoa izan dadin azken finean. Oro har, inguruabar desberdinengatik geldialdia egongo da kontsumoan Gabonetan eta horrek kaltea eragingo die saltoki desberdinei. Horregatik, Gabonetarako berariazko bonua egon behar dela uste dugu. Eta udalak soberan dauka dirua hori ordaintzeko. 30 milioi euro baino gehiago daude diruzaintzako soberakinean, bide batez, eta udalak ekarpen handiagoa egin beharko lukeela uste dugu. Eta 130tik pasa beharko litzateke zenbatekoaren erdiraino.
Beste erakunde batzuek hori egiten dute eta Getxok hori egin beharko luke ere bai. Kontuan hartuta ekonomia geldirik dagoela, Getxo Bono kanpaina berriaren helburua da kontsumoa sustatzea tokiko saltokietan jarduera berezia dagoen garaietan. Eta azkenik eskatzen dugu Gabonetan aparkatzeko leku berriak gaitzea, adibidez Romoko ikastetxe publikoko patioa eta San Nikolas plazako aparkaleku libre guztiak gaitzea. Azkenengo urteotan gobernu taldea gaitu egin du Romoko ikastetxe publikoko patioa, baina soilik egun zehatz batzuetan. Uste dugu egutegi hori handitu behar dela eta gaitu beharko litzatekeela Gabonetan orokorrean. Eta garai honetan Gabonetan Getxostar batzuk etortzen dira. Ez dira hemen bizi baina egun batzuetarako etortzen dira Getxora bere familiekin eta lagunekin egoteko. Gainera, plaza gehiago gaitzen baditugu eta gogoratu behar dugu hori dela jende askoren kezka nagusia Getxora etortzean, lagunduko genuke saltokia sustatzen. Eta hori adierazi dute saltzaileek, auzokideek eta alderdi popularrak ere bai. Bestalde, oraindik ere badaude plaza libre asko San Nikolas plazako aparkalekuan. Eta udal gobernua ez da gai izan arazoa konpontzeko. Naiz eta gero esango diguten kakotzartean horretan ari gara lanean. Klasikoa da. Hori esaten digute beti. Horregatik eskatzen dugu posible izan dadin San Nikolas aparkalekuko plaza guztiak erabiltzea. Auzokideentzat eta saltzaileentzat. Laburbilduz Gabonetarako uste dugu komenigarria dela zenbait hobekuntzak egitea eta ekimenak sustatzea. Minutu erdi, besterik ez. Izotz pista bat algortan, errege emagoen desfile ilusiogarria eta Getxo Bono berezia Gabonetarako erosketetarako eta patioak eta beste leku batzuk gaitzea, aparkaleku gehiago egon daitezen gure udalerrian. De San Nicolás. Gracias. Mi esker. Eskerrik asko. Uribe de la Espriella Andrea. Eskerrik asko. Bueno, nosotros creemos que esta moción... Guk uste dugu mozio hau asmo onarekin aurkeztu dela. Haiek nahi dute ilusioz beteta egotea Gabonak eta nahi dute merkataritza sustatu eta neurri batzuk aipatzen dituzte, baina zehazki proposatzen dituztenak guretzat ez dira oso egokia. Komentatuko du zer pentsatzen dugun horren inguruan. Batetik izotz pistari dagokionez, egia da oso posgarria dela horiek egotea Gasteizen daude eta beste leku batzuetan, baina azaldu dituzte arazo teknikoak daudela hori bihotzalaien egoteko. Eta guk uste dugu beste leku batzuetan egon daitezkela pista horiek. San Nikolasen arazoak daude, beraz, guk uste dugu ez dela kokapenik egokiena. Gerta daiteke izotz pista bat kokatu alizatea eta oso garestia ez baldin bada interesgarria izatea, baina beste auzo batean, periferian, interesgarria eta erakargarria izan dadin bertako saltokientzat. Beraz, zentzu horretan ez dugu uste izotz pista jarri behar denik San Nikolas plazan. Getxo Bonori dagokionez, sektoreak foroaren mailan esan du nahiko luketela Gabonetan haiek kontuan hartzea eta neurriak abiaraztea parte hartu ahal izateko. Baina Getxo Bono neurri bat da erosketak eta salmentak bultzatzeko aran garaietan eta garai batzuetan non ez dagoen jarduera handirik. Ez da egokiena Gabonetan egitea, batzuek ez dute dirurik eta ez dute erosiko. Baina batzuek ordainsari estrak dituzte eta horiek erosiko dute eta prest daude inbertitzeko. Eta jakinda kontsumoa dagoela eta kontsumo handia dela ez dugu lertzen zergatik jarri nahi den Getxo Bonoa kasu horretan. Eta uste dugu hori merkataritza sektoreak adierazi beharko lukeela. Eta adierazi dute jada beste garai batzuetan nahiko luketela. Kabalgatari dagokionez, balorazioa subjektiboagoa izan daiteke. Bakoitzak ikusten du kabalgata nahi duen bezala, batzuentzat posgarriagoa da besteentzat, baino uste dugu berri ikus daitekela, baina berez eskaera hori kabalgata bat egiteko ez da egokiena, dena da hobetzeko modukoa, baina guk ez dugu hain espiritu kritikoa izango kabalgatarekin, nolabait esatearren, zain egongo gara, itxarongo dugu, azaldu arte nola egingo den eta jakin ostean iritzi emango dugu, baina printzipioz jakin badakigu pandemian ez gaudela eta gauzak egingo direla, ziurazki. Eta bestalde,
Merkataritzari dagokionez, merkataritza mailan esan den bezala jarduera batzuk planifikatu dira. Eta ziurazki momenturen batean azalduko dizkigute jarduera horiek beste taldeoi. Epaituko dugu horiek onak edo txarrak diren, baina bat datoz merkataritzak eskatutakoarekin asafaten programa bat egingo da, badakigu kontzertuak egongo direla, eta badakigu trena ez dela egingo, haiek aldarrikatu zuten bezala, eta gauza batzuk ebaluatu genitzake ez dakit kontraste foroan edo batzordeetan, baina aukera izango dugu horretarako. Aparkalekuari dagokionez begibistakoa da San Nikolas aparkalekua irekita egon beharko litzateke. Guk uste dugu denok eskatzen dugula hori oposiziotik, eta zain gaude, noski, hori irakurtzean pentsatzen nuen Gabonetan iaz Manuel Gaintza irekizela, eta espero dugu aurten San Nikolas irekitzea, baina ez du ematen hori gertatuko denik, baina egia da gauza bat. Patioak gaitzea soilik Gabonetan aparkatzeko ez da egokia. Patioak beste funtzio bat dauka, oporretan ere bai, eta ezin diogu eginkizun hori kendu autoei lekua emateko. Gainera horrek eragin dezaken arriatzea asalera hori, eta hori gertatzen da Romoko ikastetxeetan autoak egoten direlako asteburuetan. Beraz, ez dugu uste helburu horiek mantendu behar direnik. Horregatik ez dugu alde bozkatuko, mila esker. Eskerrik asko. Zaio jauna. Sí, muchas gracias. Bai, eskerrik asko. Lehenik eta behin, eskerrik asko Alderdi Popularrari. Kasu honetan neurriak ekartzen dituzte, beste batzuetan baino zehatzago. Hala eta guztiz ere, ezin gara ados egon eta azalduko dugu. Lehenik eta behin izotzpistari erreparatuz, lehen aurreratu dugu, ezta? Bere garaian hori instalatzen zen Bihotzalai plazan, eta 2013 urtean erabaki zen berriro ez instalatzea kontu tekniko batengatik. Filtrazioak sortzen ditu, esan bezala, Jabeen Erkidegoak filtrazioak pairatu izan ditu, estalkia plazaren lurzoruan dagoelako. Horrelako pista bat mantentzea oso garestia da, energia kontsumitzen da, aipatu den bazala, baina izotz pista hauek mantentzeak etengabeko funtzionamendua dauka, sorgailuak etengabe daude funtzionamenduan, eta hori gogaikagarria izan daiteke auzokideentzat. Guk uste dugu ez dugula ezetz borobila eman behar, baina kokapen zehatz hori ez da egokiena. Ez gaude ziur kokapen horrekin, eta uste dugu zailtasunak egon daitezkeela kokapen egokia aurkitzeko. Horrez gain, egia da, azaroaren amaieran gaude, eta zaila dela administratiboki edo ezinezkoa lizitazio bat egitea kontratu hori burutzeko, eta lizitazioa amaitzea Gabonak baino lehen ezinezkoa izango litzateke izotz-pista Gabonak baino lehen instalatzea, orduan kontsumoa hasiko litzatekelako, eta horrekin lotuta ez gaude ados Getxobonoarekin lotutako proposamenarekin. Elkarrekin Podemosek esan duen bezala, nik baino lehen, tresnaren helburua da aurkakoa hain zuzen ere. Gure ustez, Getxobonoren funtzionamendua oso ona izaten ari da, nahiko ona izaten ari da, eta babes tresna bat da kontsumitzaientzat, eta batez ere gure helburua da tokiko saltzaileei laguntzea garaizail batzuetan zeinetan saltokien salmentak murrizten diren. Hori ez da gertatzen Gabonetan. Izan ere, bakoitzak bere neurrian erosketak egiten ditugu, janaria erosten dugu, eta oro har kontsumitzen dugu. Gainera, zer uste dugu? Getxobonoren diseinua edo Getxobonoren diseinua Gabonetarako tresna bat da, eta hori partekatzen da saltzaileekin. Beraz, haiek ere aukera daukate erabakiak hartzeko eta ekarpenak egiten dituzte diseinuari eta datei dagokienez. Kabalgatari dagokionez, egia da besterik gabe proposatzen dutela hobetzea ezer zehaztu gabe. Uste dugu Errege Magoen desfilea tradizionala dela, nolabait esatearren tradizionala da Getxon kabalgata egokia dela, eta logikoki aurten alden neurrian eta kontuan hartuta kale nagusia obretan dagoela areetan, ibilbide desberdina izango du kabalgatak. Azkenik, patioa gehitzeari dagokionez, Gabonetarako, Romoko ikastetxe publikoan, gure ustez ez da bideragarria. Lehenik eta behin gogoratu behar dugu, aurten, berritasun bezala, patioak karpa bat duela, eta logikoki horrek mugatzen ditu aparkatzeko aukerak. Hala eta guztiz ere, beste urte batzuetan bezala, logikoa da, hori irekitzea jaiegunetan edo ospakizun egunetan aparkaleku bezala erabilia izan dadin. Baina gainerako egunetan uste dugu
patioa irekita egon beharko litzatekeela bestelako jarduera batzuk egiteko interesgarriak direnak aldi berean. Eta horregatik ez dugu uste horrelako jarduerak eragotzi behar ditugunik aparkalekua eskaintzeko etengabe autoentzat. Eta horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu, mila esker. Ja, bueno, gure ustez, errenka dabil Alderdi Popularren proposamena, edo errenka baino gehiago kontrako norabidean zentzu guztietan, ezta. Gure ustez algarria zelakoan egin omen dute proposamena, hauteskunden hurbiltasuna antzematen zaien, eta beti gustatzen zaien Gabonen inguruan horrelako proposamena egitea, ezta. Baina atalez atal baldin bagoaz, eta hemen aipatu egin dabe, getxobonoari buruz hitzeiten baldin badugu, dendariek eskatute getxobonoa izan dadila saltzen ez dutenean, ez urteren, gehien saltzen dutenean. Beraz, dendariek eskatutakoaren kontrako proposamena jartzea ez dugu ulertzen. Y lo que no hay que olvidar es que... Ezin dugu ahaztu, getxobono ez dela erabili behar jendeari erosten laguntzeko. Getxobonoa sortu zen salmentak sustatzeko saltzaileengan. Hau da, ez dugu sustatu nahi kontsumoa baizik eta salmentak saltokietan. Eta getxoko saltzaileek esaten dute getxobonoa nahi dutela arangaraietan, baina ez salmenta gehien dauden aldian. Kabalgata lagundu nahi duela Alderdi Popularra. Hemen ere, egia esateko, alduen bakoitzan horre hankatxoa erakusten du Alderdi Popularrak eta gure ohiturak erabat baztertzen dituen. Ez da, erregen kabalgata asko eskatzen du Alderdi Popularra, Olentzero eta Mari Domingin inguruan aldiz, ez dugu tutik ere entzun oraindik osoko bilkura honetan. Suposatzen dugu Gabonak gozatzeko ume guztiek izango dituztela, bai erregeek gustoko dituztenak eta baita ere Mari Domingi eta Olentzeroren gustokoak izango direla. Baina sobre la cabalgata Reyes, yo lo Errege magoen kabalgatari dagokionez ez dakit oso polita izango den ikustea kabalgata, baina bere garaian nahiko parte hartzailea zen. Izan ere, errege magoen kabalgatan parte hartzen zuten talde sozial askok, talde kulturalek, gazteek, eta agian ez da polita, baina agian arazoa kontzeptuarena da, zer da polita? Ikustea edo zerbait egitea. Guk uste dugu hobe dela zerbait egitea, baina beno ondo legoke pentsatzen dutenean Mari Domingi eta Olentzero gogoratzea bertatik pasatzen direlako Gabonetan. Hau pizka gehiago, guk izot pizta lotzen dugu kon Papa Noel. Oso polita da, horrelakoak dira Gabonak, baina gure herri honetan ez da izot piztarik egon sekulan, klima ez dalako horretarako prest. Eta hortaz aparte, izotz piztak ere badauzka gastu energetiko handia. Eta gastu energetiko hori ez dauka inolako zentzurik une honetan. Y luego nos proponen que puede ser en la plaza de San Nicolás. Proposatzen dute San Nicolás plazan egitea, aldapan dago. Ez dakit asko pisten inguruan, baina aldapan dago. Ez dakit lekurik onena den pista kokatzeko. Kontua bada patinatzea, patinak eraman ditzakegu kale batean eta norberak erabaki dezake txanoa jarri edo ez, baina uste dut izot pistan erantzekoa izan daitekela kale bat. Eta getxon egiten denarekin lotuago dago. Getxon ez da izotzean patinatzen eta ez da eskiatzen, ez dagoelako klimarik horretarako. Batetik, Romon planteatzen dana ez, eta oso erreza da ulertzea ez ditugu aurrei lekuak enduko kotxei emateko, eta ez gaude horren alde, eta kanpotik datorren eta luzterako baldin bator badauzka horren beste parkina aparkatzeko, ados egon gaitezke San Nicolás plazan hor parkina egokitzea edo zerbait egitea San Nicolás plazako parkina, eta parkina ez bada egin dezazuen escape room o lo que os apetezca, baina zerbait egin San Nicolás plazan, baina baita ere dago aparkatzeko, aretako parkina, aparkatzeko baita ere dago Ibarbengoako parkina, eta beste hainbat aukera daude, horiek erabiltzeko. Beraz, ez diegu aurrei oporretan dozenian jolasteko lekuak enduko, kotxeak sartzeko. Hori ez da gure eredua. Eta guzti hau esan da, uste dut nahiko garbi geratu dela ez dugula mozioa babestuko. Eskerrik asko. Urkitza jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egunon guztioi, gure ikuspuntutik eta esan du bezala, proposamenak aztertuta, esan behar du museo hau nahiko berandu iritsi dela. Y como se ha comentado anteriormente... Eta esan den bezala,
berandu dabil proiektu asko proposatzen direlako eta horiek egitekotan lizitazio prozesua beharko luketelako. Beraz, litzateke helduko gabonetako kanpaina honetara, ezinezkoa izango litzateke. Izotz fiestari dagokionez, asko esan da arazo teknikoak daude, horrekin lotuta, eta ekitaldi batzuetan egin zen, eta begibistakoa da ezin ginatekeela heldu gabon hauetara. Eta gainera ez dago argi non koka genezakeen pista arazorik ez sortzeko. Kabalgatari dagokionez asko esan da, baina aipatu behar da lizitatu dela eta esleitu dela 2022an 4 urteetarako, 2022, 2023, 2024 eta 2025. Guztira 8 karroza egongo dira, bat apaintzailea, 3 erregemagoentzat, bat beleena jartzeko, 3 aurrentzat eta beste 6 tronu aurrak hartzeko 3 algortan eta 3 tronu areetan hartzeko aurrak. Esan den bezala, erregemagoen desfilea beste jarduera besterik ez da. Jarduera asko egiten direlako Gabonetan eta udalerri honetan Gabonetako kultura anitza da, askotarikoa da, eta hori islatu behar da. Gabonetako kultura osoa islatu behar da Gabonetan. Ezin zara solik zentratu kulturaren parte batean. Komentatu den bezala badaudelako beste elementu batzuk. Gure Gabonetako kultura aberatsa da, eta hori islatu behar da. Eta laburpen bat egin dut, aipatu da kabalgata, baina jarriko dugu abian kanpaina bat kaleak dinamizatzeko eta merkataritza eta ostalaritza dinamizatzeko. Eta horrela, herritarrei jarduera asko eskainiko dizkiegu, aisialdikoak, kulturalak, hezkuntzakoak, kirolekoak, eta hori egingo dugu udal arloekin elkarlanean eta elkarteekin ere bai. Olentzeroren desfilea daukagu, eta bere historia luzea da elkarteekin, eta erregemagoen kabalgatak ere badu historia luzea. Getxolandia izango dugu, kultura jarduketak egongo dira musike barrin, antzerkia musika eta bar, Gabonetako argiak piztuko dira, eta Getxoko artista baten laguntza izango dugu horretarako. 11 Gabonak Getxon kanpainaren barruan egingo dugu hori, salmentak sustatzeko, eta gainera elkarteekin erakusleioen lehiaketa egingo dugu Getxo enpresaren bidez, dinamizatuko da Romo bizirik, sosketekin eta dinamizazioarekin, eta algortako dendak egongo da musika dinamizazioarekin. Gainera aurrentzako jarduerak egongo dira RKN, tailerrak, zinema, Gabonetan programaren barruan, eta Andres Isasi Musika Eskolako jarduerak, audizioak, kontzertuak eta bar. Gabonak erregemagoen kabalgata baino gehiago dira. Oso ondo dago kabalgata, noski eta orain dela gutxi esleitu da eta indartu da. Beraz, uste dugu eskaintza nahikoa dela. Gure ustez eskaintza oso zabala da, eta horregatik nabarmendu nahi dugu. Gure eskaintza zabala dela, baina ez dago soilik kabalgata. Baizik eta jarduera askoz gehiago, eta hori guztiak garatuko ditugu. Getxobon hori dagokionez, gutxi esan dezaket, uste dut argi geratu dela tresna bat da, eta harrera ona izan du sektorearen gandik, eta alderdi politiko batzuek ondo ikusi dute, ados daudelako eta posten naiz horregatik, baina gustatuko litzaidake gogoraraztea enpresen foroan, sektoreak eta foroak lehenetzi dutela, hau da, Getxobonoa lehenetzi dute Arangaraietarako, adibidez, momentu horiek dira martxoa eta urria, hori egin genuen martxoan, eta 300 lokalek parte hartu zuten, eta parte hartze errekorra lortu genuen, eta konpromisoa daukagu martxoan egiteko berriro ere, eta 2023ko aurrekontuetan urrirako jaso da, eta gure konpromisoarekin jarraituko dugu, sektoreak esandakoa betetzeko eta horri jarraitzeko. Romoko eskolen patioak erabiltzeari dagokionez bat egiten dut esandakoarekin. Eskolek beste jarduera batzuk hartzen dituzte, kirol jarduerak hartzen dituzte, eta elkarten jarduerak hartzen dituzte, eta ezin ditugu patio horiek hipotekatu. Eta, noski, karpa batzuk ditugu eta segurtasun kontuengatik alden neurrian egingo dugu aurreko ekitaldietan bezalase. Eta San Nikolas aparkalekuari dagokionez ezin da txandaka erabili. Horregatik kasu honetan ez litzateke posible izango azaldutako guztiagatik, guk mozioaren aurka bozkatuko dugu oraingoan. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, Torri Alekerika jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko alkate Andrea. Denek aurka bozkatuko dute, baina eskerrik asko erabilitako tonuagatik gure jardueren inguruan hitz egiterakoan. Horitako asko errepikakorrak dira, eta talde batek baino gehiago eman ditu argudio berberak. Llega un poco tarde.
Leporatu digute berandu aurkeztu dugula proposamena lizitazioa ezin delako egin, baina gogorarazi nahi dut, iraileko pleno batean, 2017ko iraileko osoko bilkura honetan onetsi zela proposamen bat Gabonetan izotz pista jartzeko algortan. Hori orain dela 5 urte baino gehiago gertatu zen. Eta ez da egin. Beraz, esatea ez dagoela denborarik, 5 urte baino gehiago izan dituzue hori egiteko. Eta ez duzue egin, eta onartu zuen udalak proposamen hori, bere garaian. Harrituta nago. Ez dakit asko lurzoruen inguruan, baina lurzorua oso berezia izan beharko da Getxon. Gero ezin delako zer egin. Ezin da eraikin lurpeko aparkaleku bat, ezin da izotz pistarik jarri. Ikertzaileak etorri beharko ligiratek, ez da? Aztertzeko zer nolako lurzorua daukagun hemen, ezin delako zer egin gure lurzoruan. Edo ez da ezer egiten, edo zuei ez zaizue ezer bururatzen. Nik uste dut, azken finean hori gertatzen dela, ez zaizuela ezer bururatzen. Guk ez dugu zalantzan jartzen, jarduera desberdinak sustatuko direnik Gabonetarako. Hori ez dugu inola ere zalantzan jartzen, baina batzuk txertatu nahi izan ditugu eta sustatu nahi izan ditugu. Baina beno, dago kontu bat argia dena eta gertatzen dena. Ni metrotik hurbil bizi naiz, nahiko hurbil. Eta nik urtarrilaren 5ean ikusten dut, jende askok metroa hartzen duela, familia osoek aurrekin metroa hartzen dute beste leku batera joateko. Eta familia horiek errege magoen desfileetara joaten dira eta ez dira hemen geratzen, eta hori tamalgarria da. Guk uste dugu galtzen dela aukera bat. Galtzen da aukera bat aurrek gozatzeko eta merkataritzarentzat eta ostalaritzarentzat ere bai. Bilduk esaten du proposamen hauek egiten ditugula Gabonetarako. Zuek mozio bat egingo bazen dute apirilean hobekuntzak egiteko Olentzeron eta Mari Domingin, arraroa izango litzateke, ezta? Beraz, begibistakoa da Gabonetatik hurbil suertatzen direla horrelako ekimenak, eta horiek aurkeztu behar ditugu errege magoen desfilea hobetzeko edo izotz pista instalatzeko. Guri zaigu bururatuko martxoan egitea, baina beno, zuen irizpidea desberdina izan beharko da, eta izotz pistari dagokionez Bilduk esaten du izotz pistarena akatsa dela. Joan den larunbatean, azkenengo esaldia. Izotz pista irekiko da abenduaren 23an Landako gunean. Durangon. Eta nork gobernatzen du Durangon Bilduk. Beraz, arraroa da, ezta? Leku batzuetan Durango bezalase, izotz pista sintetikoa jartzen dira, Bilduk gobernatzen duenean, eta hemen danak dira arazoak. Eskerrik asko. Beste norbaitek, ez, beraz bozketara pasatuko gara. Rodríguez jauna. Sí, solo un par de cuestiones. Besterik gabe, kontu pare bat. Mari Domingirena eta Olentzerorena ezitzaigun bururatu martxoan, baina horrela denbora izango genuke kontratazioak kudeatu ahal izateko, baina aztertuko dugu aukera hori. Agian Olentzerorena eta Mari Domingirena planteatzean errege magoak ez ditugu ahaztuko. Zuek bezala. Ezin dugu Bilborekin lehiatu. Hori ez dator bat errealitatearekin. Ez dugu aukerarik horrekin lehiatzeko, baina norberak nahi duena egin dezake. Izotz pistari dagokionez, Alderdi Popularrean agian ez dira gai ulertzeko ez garela monolitikoak. Durangon agian ondo ikusi dute hori, baina guretzat ez da egokia. 2013tik ez dago izotz pistarik. Eta gure ustez izotz patinajea oroar ez dator bat gure tradizioekin. Ez dator bat getxostarrak diren tradizioekin. Agian beste Gabonetako ohitura batzuekin bat dator, baina ez gureekin. Eta badago beste modu bat dirua gastatzeko. Eta batez ere egoera honetan. Egoera honetan zeinean energia krisia eta krisialdi klimatikoa handiak diren. Presioa etengabe handitzen da, energiaren presioa etengabe handitzen da, eta ez da oso zentzuduna elementu batean gastatzea baldin eta oso garesti izango bada energetikoki. Izotzean patina dezakegu lineako patinakin ere bai. Beraz ez dakit, nik ulertzen dut, Alderdi Popularrak pentsatzea Bilduko guztiok dana pentsatzen dugula, berbera pentsatzen dugula gai guztien inguruan, baina sentitzen dut ez dela horrela. Batzuetan ez gaude ados, eztabaidatzen dugu eta beti ez gaude ados gauza guztietan. Eskerrik asko, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, kontrakoak,
EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin egon 73. puntura pasatuko ginateke, EH Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa Algortako mugimendu feministari babesa ematea. Bai, egunon berriz ere guztioi. Osoikoa da, udalbatza honetan azaroaren 25. eta martzoaren 8. arira mozioak eta adierazpen instituzionalak aurkeztea. Ustezko diskurtso feminista bat aldarrikatuz. Teoria ondo ikasi, hitzak josi eta argazkian lehen lerroan agertu. Hori izan ohi da gidalerroa. Adibide argia dugu udalgobernuak azaroan plazaratu duen feminista altzara kanpainarekin. Aurpegi zuriketa eta hipokresia letralarriz. Propaganda bai, baina benetan behar izan denean udalgobernu hau mutu geratu da. Joan den azaroaren 3an, Algortako mugimendu feministako bikidek Getzoko epaitegian deklaratu behar izan zuten. Portusarreko jaietan eraso bat salatu zuen neska bat hartatzeko prozesuan, ertzaintzak desobedientzia larria delitua egotzita prozesu judizial bati irekita dutelako euren aurka. Gertakari hauen aurrean, mugimendu feministak publikoki egin dituen adierazpenetan argi eta garbi esan du protokoloa urratzez urratz jarraitu zutela. Eta mandako urratz guztiak erasoa jasan zuen neskarekin eta bere familiarekin eman zituztela. Behin baino gehiagotan azaldu dute nola jaso diren gertakariak. Neska gaztea txosnara aurreratu zenean mugimendu feministako kidek hartatu eta 112 deitu zuten. Ertzaintzarekin adostuz neska anbulantzera eramateko modua. Bere berbiktimazioa saiesteko asmoz. Beraien ezusterako bikideak ambulantziara heldu zirenean identifikatuak izan ziren, eta desobedientzia delitua lepuratu zieten. Gertaera hauen aurrean, ertzaintzak erakutsitako jarrerak argi adierazten du mugimendu feministak kriminalizatzeko eta beraien lana oztopatzeko saiakera. Gainera irekitako prozesu honek indarkeria matxistan egon beharko lukeen fokoa desbideratu eta emakume hauengan eta egunero gure eskubideen alde lanean ari diren mugimenduan jartzen du. Era berean, indarkeria matxista salatzeko eta erasotuentzako espazio segurak sortzeko bideari oztopoak jartzen dizkio. Ez du gaztu behar mugimendu feministako kidek lan bolondrez eta militantea egiten dutela urtean zehar. Gizarte honen eraldaketa helburu, jendarte feminista lortzeko. Arrogo marko genuke herri honetan mugimendu feministak egiten duen lanaz. Zorionez, herritarrek konpromisoz eta arduraz erantzuten diete hauek egiten dituzten deialdi guztiei. Zoritzarrez, udalgobernu hau ez da mailara iristen. Uda aurretik mugimendu feministarekin elkarrizketak egon ziren, azken hauek proposamena luzatuta. Jaien denboraldian bereziki udalgobernua indarkeria matxistaren prebentzioan zein kudeaketan inplika zedin. Mugimendu feministarekin elkarlanean. Harritzekoa eta penagarria da benetan, pausu positibo eta baliagarria hau emon ostean, udalgobernuak kide hauen baztertu eta alboratu izana, dei bat egiteko gai ez izateraino. Eta ezin aipatu gabe utzi, Algortako jaietan mugimendu feministari jakinarazi zitzaizkion salaketei egindako mespretzu publikoa. Alkateak, jarrera bihotz gabeaz, ohar bat publikatu zuen konfirmatuz ezela sumizio kimiko bidezko inolako eraso saiakerarik egon. Geure buruari galdetzen diogu ea nola den posible alkate batik konfirmatzea ez dela eraso saiakerarik egon. Arduragabekeria itzela eta salaketa egin zuten emakumeei mespretzu lasgarria. Uda honetan gertatutakoa berriz ere gertatzeko itxaropena ere ez gertatzeko itxaropena dugu. Eta denok norabide berean pausuak ematea, bakoitza bere arlotik. Elkarlanean eta errespetuz, indarkeria matxista denon artean borrokatzeko. Horren bestez, honako akordio proposamena egiten diogu udalbatza honi. Lehenengoa, Algortako mugimendu feministak egiten duen lana balioan jartzea. Bigarrena, deklaratzea deitu dituzten kide feministei elkartasuna adieraztea. Eta hirugarrena, Getzoko alkateak eskaria bideratu diezaiola herrizaingo sailburuari bidegabeko salaketa hau kendu dezan. Bueno. Eta orain ekingo diote argumentazioari. Esan bezala, badakizue denok bihar azaroaren 25 dela eta kanpaina eta adierazpen instituzionalez beteta daukagula agenda. Mozioan esan bezala, udalgobernu honek teoria ondo daki eta trebea da ere hitzak josten eta argazkian lehen lerroan agertzen. Baina uste dugu
Euskara aldian gertatzen den bezala hitzetatik ekintzetara pasatzeko unea dela oraingo honetan ere politika feministan. Hala ere, abuztutik hona agerian gelditu da ez dela gure herriko mugimendu feministari babesa emateko gai izan. Izan ere, Portusarreko jaietako gertakarien harira, herriko bi emakumek egoera desatzegin bati aurre egin behar izan diote gure herriaren segurtasunaren alde lan egiteagatik. Emakumeen segurtasunaren alde lan egiteagatik. Guztiok dakigun bezala, Algortako mugimendu feministak lan voluntario egiten du indarkeria matxistari aurre egiteko, eta jendarte justuago eta askeago bat sortzeko. Aipatu behar da ere, udalarekin lan egin izan dutela hainbat ekimenetan. Kasu honetan, mugimendu feministak eskatu behar izan zion indarkeria matxistaren prebentzioan eta kudeaketan inplikaz edin. Ez da nahikoa jaiak hasi aurretik indarkeria matxistaren aurka lan egingo dela iragartzea bideo baten bidez. Horretarako estrategiak diseinatu eta aurrera eraman behar dira. Kasu zehatzen aurrean guztiok bide bera jarraitzeko, bide horri bera jarraitzeko eta elkarri ez topatzeko. Hori zen hain zuzen ere adostutako protokoloaren helburua. Tamalez, hau ez zen horrela izan, eta mugimendu feministako kideek ezin izan zuten bere lana egin, eta gainera kriminalizatuak izan dira. Honek indarkeria matxistak egon beharko lukeen fokoa, bikide hauen eta mugimenduaren gainean jarri du, eta hau erabat bidegabea iruditzen zaigu. Mozioan esan bezala, uste dugu gertaera hau ezin dela ezerezean geratu, eta ezinbestekoa dela mugimendu feministak egiten duen lanari aitortza ematea, eta udala sartzen dugun guztiok hau betez gure babesa adieraztea. Bada gure erantzukizuna, jabetzea hemen egoteak ematen digun botere mailaz, eta gure ahotsak eta gure ekintzak, gure herriaren alde lan egiten dutenen alde bideratu beharko genituzke. Gainera uste dugu berebizikoa dela, Getzoko alkateak, Getzostar guztien alde egin beharko lukeenak, zuzenean bere posizio horretatik eskaria bideratzea herrizaingo zalburuari bidegabeko salaketa hau bertan bera geratu dadin. Bai, Ami Banderea. Lehenik eta behin esan behar dugu guztiz bat gatozela mozioarekin. Gure ustez babestu egin behar dugu mugimendu feminista. Solidaritatea erakutsi kaltetu hauei. Eta azken finean emakumetako edonor hurbiltzen bada haiekin hitz egitera zer gertatu den ikusteko argi geratzen da jarraian ez zela desobedientzia kasua izan. Izan ere biktimak erdigunean jarri zituzten ahalik eta laguntza hoberena emateko. Hain zuzen ere gaur ari gara bai, azaroaren 25 zizketan eta indarrak batzea indarkeria matxistaren aurka egiteko. Horregatik uste dugu inoiz baino beharrezkoagoa dela aldugun guztia egitea, zubilana egiteko mugimendu feministarekin eta aliantzak ez desitxuratzeko. Zain ditzagun kolektiboetako lankideak eta uler dezagun horrelako egoera guztiok ari garalik eta hoberena egiten hori egin behar delako eta egin behar zelako, orain ez da momentua ezertaz akusatzeko, ez duelako ezertarako balio. Behar bada autokritika egin beharko genuke udaletik, batez ere gobernu taldetik eta protokoloak berrikusi. Horrelako egoerak dakartzatelako gero, eta horrek argi uzten du zerbait ez dela funtzionatzen ari. Horregatik guztiagatik aldeko boto emango diogu mozioari, gure babesa erakutsiko diegu, eta alderdi edo beto esan da mugimendu feministen lan aitortuko dugu. Eskerrik asko, Diaz Andrea. Mi esker alkate Andrea, Eskerrik asko alkate Andrea, lehenik eta behin zera esan nahi dizuet, guztiz deitoratzen dugu gertatutakoa. Portusarreko jaietan gertatutakoa izan ere, ez dugu zalantzan jartzen, bi pertsona hauen asmoa. Ez da mugimendu feministaren konpromisoa ere. Hala gure partetik diogu, berdintasun zerbitzuarekiko lankidetza, bileratan ikusi duguen bezala eta protokoloetan, erabatekoa izan da. Eta aitortzen dugu baitaren mugimendu feministaren lana voluntarioa delako, eta beti emakumeen eskubideak babesten dituztelako. Bai, hitz egin dugu haiekin, haien bertsioak entzun ditugu, haiekin egon gara. Ez dugu zalantzan jartzen ez da ere asmo honez egin zutela, ez da ertzaintzaren asmo ona ere zalantzan jartzen. Ez dugu zalantzan jartzen asmo honez aritu zirelako indarkeria matxista guztien aurka egiteko. Horrekatik uste dugu agerikoa dela, guztiontzat gertatutakoa etzela gertatu behar, orain epaitegien esku dago guztia eta bertan erabakiko da, guk gure eskumenak ezin ditugu baliatu hori ebasteko, espero dugu alik eta moduriko berenean konpontzea.
Hori bai Bilduren partetik sinesgaitza iruditzen zaigu, esatea kobarde batzuk garela, emakume hauek babestu ez genituelako. Guk esan genuen, sumertzio kimikoaren ondorioz indarkeria kasu bat gertatu zela, hori egia da, gertatu zen, baina horrek ez du esan nahi beste gauzarik ere gertatu estenik. Hainbat emakumek esate baterako esan dute pintxazoak, sentitu zituztela eta beldurtu zirela, eta hori Euskal Herri osoan zehar gertatu da. Era berean, onartezina iruditzen zaigu, mugimendu feministako emakumeen lana defendatzeko beste batzuen lanari eraso egitea. Gainerako emakumeok, feministak garenok baita ere egindako lanari eraso egitea. Udaleko berdintasun teknikariarekin elkarlanean aritzen gara, sentsibilizazio kanpaina haiek diseinatu baitzuten, eta gainera guztion lanaren bitartez, herritarrek eskatutakoa bete dugu parte hartze prozesuen bitartez. Benetan zaigu onargarria iruditzen gure kanpaina gutxaltzat jotzea. EH Bilduri behar bada zaio gustatuko gobernu taldea kanpainak aurkeztea, baina gogoratu guk osatzen dugula gobernua, Alderdi Sozialistak eta EAJak, eta, ez dut zuen bide beretik jarraituko, ez eman lekziorik. Beraz, gaiendu nahi dut, bai, mugimendu feministaren lana, nola ez? Eta batez ere, aipatutako emakumeek egiten dutena, baina ez dugu horrelako mozio bat babestuko, ez gaude ados arrazoipen hartalarekin eta gainera alkatetzari prebarikatzen duela esatea ez da onargarria. Eskerrik asko. Bai, Elorza jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Kontu honen inguruan, hitz egiteko aukera izan genuen, batzordean, informazio batzordean, eta zer esan ziguten, gauza irekia dagoela epaitegietan, eta gauzak ez dakigu egin behar ziren bezala egin ziren ala ez. Ez dakigu ardura penal zibil edo administratiborik argitu behar den, alde batetik zein bestetik, eta ikusiko dugu zer gertatzen den horren bestez, gaur egin dezakegun gauza bakarra ebazpenaren zain geratzea da. Alderdi Popularra da lehena aitortzen kolektibo feministen lana, izugarrizko lana egiten dute, ziur gaude, jaietan eta hortik kanpore bai. Baina epaitegietan kontu bat egoteagatik ezin gara jarri eztabaidatzen honen inguruan, hori bai bada komenigarria zera gogoraratzea. Ezin gara protokolo edo arau ofizialen kontra joan, proposa dezakegu hile berrikustea, edo betzea, baina bien bitartean gogoratu eragile sozial guztiei protokoloak eta araua daudela, jarduteko. Eta esan dudana mesedez ez interpretatu aurre judizio bezala. Esan bezala guztia epaitegietan dago bukatzeko, 2. eta 3. puntuen kasuan ez gatoz bat, ez gaude ados. Ez hori ze, berriro diot, epaitegietan argitzen ari dira kontu hau, eta epaitegiek argituko dute eta ez guk. Haiek emango dute ebazpena, ez guk. Ebazpen hori jasotzen dugunean, orduan hartu ahalko ditugu egoki diren neurriak. Egin behar dena egiteko. Ebazpenaren arabera esan bezala. Eskerrik asko, Eguren Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea. En relación a esta moción... Mozio honen kasuan, hasieraz, zer esan behar dizut guk, badakigu algortako mugimendu feministak lan handi egiten duela eta gaientzen dugu lan on hori. Baita Romoko mugimendu feministak egindakoa, eta beste hainbat elkartek egiten dutena, getxo osoan. Aitorpen berezia eta eskerrona erakutsi nahi dizkiegu modu altruistan lan egiten duten kolektiboi guztiei, oztopo guztien gainetik eta berdintasunarik ezaren aurka eginez. Indarkeria matxista ikusgai eginez, laguntza psikologiko, juridiko eta soziala emanez biktima diren emakumei. Beste hainbat gauza ere egiten dituzte, borondatez, ilusioz eta lan handiz, urte osoan zehar. Helburua, benetako berdintasuna lortzea emakumen eta gizonen artean. Eskerrak eman dizkiegu eta aitorpena egin baita ere jai batzordeei nola ez protokoloan inplikatzagatik eta jai kanpainetan ere parte hartzagatik emakume guztiok jaiak
eraso sexistarik gabe bizitzeko aukera eman diguzelako. Eskerrik asko guztioi. Hori esan da, esan behar dugu baita ere, EAJ-tik ez gaudela ados, udal gobernuaren inguruan esan den horrekin. Gobernu talde honek eta aurrekoek urtea daramatzate berdintasun politikak ezartzen. Getxoko udalak teknikari bat dauka berdintasun arlorako. Begiratu noizkoa den lehenengo berdintasun plana. Begiratu noiz sortu zen lehenengo alduntze eskola. Beste hiru udalerrirekin batera. Aitzindari izan ginen Euskarin. Edo noiz sortu zen lehenengo berdintasun foroa, gero berdintasun kontseilua bihurtu zena. Berdintasun politikak sustatzen hasi ginen, egiten jarraiten dugu eta etorkizunan erala egiten jarraituko dugu. Hoienga sinesten dugulako, giza eskubidea defendatzen ditugulako, eta berdintasuna giza eskubide delako. Izan ere, guk giza eskubide guztiak betetzen nahi dugu, gizaki guztientzat. Eta gainera, lan egiten ari gara, giza garapen jasangarriaren alde. Hori guztia, genero ikuspegia kontutan hartuta. Lanean jarraituko dugu benetako berdintasuna lortu arte. Alde batetik, ez gaude ados, alkateak esandakoaren inguruan esandakoarekin. Ez genuen mespretxu publikorik egin biktima bati. Alkateak datu objektibo bat bainotzuen eman, egiaztutakoa. Momentu hartan ez egoen konstantziari pintxazoen inguruan, edo sustantzia raroen inguruan. Etzen sumizio kimikoen inguruko konstantziarik izan. Eta berriro diot, jaietan pintxazoengatik aurkeztutako salaketen kasuan, analisi toxikologikoa egin izan da, eta gero ez da kasu bat ere baieztatu. Ez da sumizio kimiko kasurik baieztatu. Eta, Portuzarreko jaietan gertatutakoaren arira, esan bezala, adingabe horren inguruko kasua ez dugu eztabaidatuko. Ez dugu iritzirik emango, epaitegietan dagoelako kasu hori, ebazte bidean. Bestalde, esan behar dugu, mugimendu feministak kriminalizatzen ari garela esatea urrutik joatea dela. Ez dugu zalantzan jarri kolektibo feministaren lana. Momentu honetan, bi emakume horietaz ari gara, baina haien jokabideagatik. Ez dakigu delituren bat egin duten ala ez. Beraz, ezin dugu orokortu, ez da kasu honetan ere. Azkenik, 3. puntuan eskatutakoa gure eskumenetatik haratago doa. Azken finean, esan dezakegu, guk ere aitortzen dugula mugimendu feminista guztien lana. Eta eskertu nahi dugu lan hori. Baita, emakumen elkartek egindako ere. Hoien helburua bai da, benetako berdintasuna lortzea gizonen eta emakumen artean. Baina ez gaude ados, 2. eta 3. puntuekin eta beraz, kontrako bota emango dugu. Bijarrubi Andrea. Bai, eskerrik asko, zuen erantzunengatik. Bueno, lehenik eta behin, argi geratu dadila, eta argitu nahiko nituzke batzuek zabaldu dituzten gezurrak. Guk ez dugu koldartzat inor izendatu. Guk ez dugu teknikarien lana mespretzatu. Guk udal honek egindako jarrera eta hartutako erabaki politiko bati kritika politikoa egin diogu. Bai, salaketa politikoa egin diogu, beraz, argi geratu dadila. Bueno, zoritzarrez, aipatu da ere bai, eraso sexistari gabeko jai libreak bizizan genituela, zoritzarrez ez zen horrela izan. Beraz, ia zer egiten dugun, hemendik aurrera, ondo dago bilakaera historikoa gogora ekartzea, baina zer egin dezakegun hemendik aurrera hori gertatu dadin. Jakin beharko zenuke iguren Andrea, zalaketek soilik ez digutela egitateen eta errealitatearen berri ematen. Jakin beharko zenuke, ze urte askoan ibizara berdintasun zinegotzi. Beraz, salaketek bakarrik ez digute zer gertatu den esaten. Eta hori da datu bat, baina badaude beste datu batzuk salaketa izatera heltzen ez direnak. Eta horiek dira zuzen ere mugimendu feministak zabaltzen dituena. Eta, bueno, argi dagoena da, eta hori argi eta garbi utzi nahi dugu, epaitzen ari diren kide, militante feminista horiek ez dira epaitzen ari ekintza pertsonal bategatik, jarrera pertsonal bategatik.
Epaitzen ari dira jarrera militante bategatik, konpromiso politiko bategatik, eta ekintza, hau da, ekintza politiko bategatik, bai? Izan ere, protokolo baten sortzea, inoiz ezer baino politikoagoa da arau batzuei edo urratz batzuei modu kolektibo batean erantzuteko beharra. Eta hori da egin zuten hain zuzen ere. Bueno, zuen erantzunek, zoritzarrez, agerian usten dute aurretik ere aipatu dudana. Eta argi dagoena da, orain epaitegietan dagoela kasua, baina guri ere zenbait erantzukizunak baditugu kargu publikoak garen enean, eta horietako batzuk ere badira salatzea. Salatzea zer gertatu den, ez bakarrik aitortza ematea euren lanari. Gure ustez, eta argi utzi dugu aurretik ere, honek guztiak eta ekintza bat hitzek bakarrik zuen diskurtsoa osatzea eta horretara bakarrik mugatzea, postalesko feminismo bat egitera eramaten gaitu. Feminismoaren urtetako diskurtsoa, uste dugu, instituzioek oso ondo zuen ganatu duzuela, betikoa egiten jarraitzeko, mesprezuzko jarrera paternalistei bide ematen diezue horrela. Hori besterik ez baitu adieraztean zuen posizio politikoak. Gustatuko litzaidake gogoratzea, emakumeok gaur egun, eta hausnarketa honekin bukatuko dut, hausnarketa honekin, gaur egungo eskubide guztien jabe baldin bagara ez dela instituzio esker, ez da poliziari esker, ez da epaiei esker, ez agintariei esker, ez da botere faktikoei esker ere. Bukatuko dut. Hau guztiak, bai, bukatuko dut. Gaur egun egoera honetan baldin bagaude, eta eskubide guztien jabe baldin bagara, eta oraindik ere bidea geratzen baldin bazaigu egiteko da, mugimendu feministari esker. Beraz, hausnarketa honekin bukatu nahi dut, eta argi geratu nahi dut zuen hitzek, zuen posizio politikoa izendatzen dutela, edo zuen ekintza ezako bezan. Ame banderea. Beste norbaitek hitza hartuko du. Orduan bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu, eta honekin 174. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Bioaniztasun Fundazioari Mimenagako padura berreskuratzeko diru laguntzak eskatzea. Bildu Sola jauna. Jakina da getxon, gero eta horriagoak direla behitugun espazio berde eta naturalak. Gure taldeak, behin baino gehiagoetan egin ditu berauei babestu eta berreskuratzeko proposamenak. Gogoratuko duzuenez, iazko aprileko udalbatzara Mimenagako paduraren berreskurapen ekologikoaren aldeko proposamena zehatza ekarri genuen. Proposamen zehatz horrek inguruaren berreskurapen ekologikorako hainbat zehaztasun jasotzen zituen. Besteak beste, gobela jarraituz, ibai ertzeko basoa sortzea, putzuak esartzea, uholdeak egotekotan urez beteko direnak, landa ere musabalak ustea, bertzako basoa landatzea, landare inbaditzaileak ezabatzea, egurrezko abentura jolasak integratzea, tirolinak eta bestelakoak, eta hortuak sortzea. Mimenagako paduraren berreskuratze ekologikoaren proposamena oso egokia izan daiteke hirigintza egiteko beste modu bat badagoela erakusteko. Negozioaz eta porlanaz harago, hirigintza beste era batera ulertzeko modua badaude. Naturari ostu dioguna bueltatuz, inguru naturala bueltatzeko berreskuratuz. Oraingo honetan, Mimenagako paduraren berreskurapenerako diru laguntzak lortzeko aukera pargeba daukagu. Izan ere, Bioaniztasun Fundazioa diru laguntzak eskatzeko deialdea zabaldu berri du abenduaren 22 bitartean. Zalantzerik gabe, egoki ikusten dugu aukera hau baliatzea eremu hori berreskuratu eta denontzako onuragarri izango den berdegunea sortzeko. Horren bestez, honako akordio proposamena egiten diogu Getxoko osoko bilkurari. Bat eta bakarra. Getxoko udalak Bioaniztasun Fundazioak ireki duen diru laguntzan deialdean Mimenagako padura berreskuratzeko hautagaitza aurkeztu dezan. Bueno, Getxok gero eta inguru berde natural gutxiago dauka, eta gainera esarri nahi duziguzuen apo berriak ez digu bide horretan batere laguntzen.
Apo berrian, Berangoko udarekiko kompatibilizazio plan baten menpe agertzen zaigu gune hau, Mimenagako gunea. Eta horrek zer esan nahi du? Begira Berangon egiten ari direna, etxe bizitzak gune guztietan eta erpin guztietan. Zein da behar eta nahi dugun herri eredua? Negozioan eta porlanean oinarritzen dena, udal gobernuak bide honi jarraitzen dio, argi dago, Apo berriarekin. Naturgune asko eta asko desagertarazten eta horien aldeko ezer argirik egin gabe. Guk, eta ez gu bakarrik, argi daukagu horrela ez garela urrun helduko eta bestelako alternatibak eraiki behar direla. Naturarekiko errespetutik abiatu behar gara zalantzarik gabe. Bioaniztasun fundazioak eskaintzen dizkigun diru laguntzek aukera paragabea ematen digute guretzako, eta ez guretza bakarrik, hain garrantzitsua den Bimenagako padura berreskuratzeko garaian. Apoa, orain ezagutzen dugun berdegune asko desagertaraziko du, eta gune horretan, segurazki, kompatibilizazio plan horrekin, egingo dena, porlana eta besterik ez da izango. Orain dagoena ez dugu ezagutuko, eta era berri eta etxe bizitzez gaineratuko gunea erekiko da. Beraz, ez da eskakizun zaila eta balia ezagun aukera hau eta aurkez ezagun Bimenagako padura berreskuratzeko hautagaitza. Eskerrik asko. Bai, Olbide Laspi Anderea. Vamos a ser muy breves, voy a ser muy breve porque suscribimos cada una de las palabras que comentamos. Azkar. El concejal de H. Bildu en esta moción. Ados gaude EH Bildutik esandako guztiarekin, ados gaude begiradarekin, irigintza desberdin egin behar da, eta gu ados gaude bere ereduarekin. Horregatik alde bozkatuko dugu, proposamenak gure ustez laguntzen du espazio berden defizita zuzentzen, eta defizit hori daukagu gure udalerrian, eta gainera bide horretan gaude, berdeagoak izan nahi dugu, jasangarriagoak izan nahi dugu, etorkizunera begiratu nahi dugu, eta lehengoratu nahi ditugu espazioak Bimenaga marisma bezala ze. Eta horiek urbanizatzearen aurka gaude. Gainera, mozioaren puntu bat nabarmendu nahi dugu. Ideia ona proposatzen du, baina horrez gain abagune ona proposatzen du justifikazioan, eta horregatik ados gaude, are adosago gaude, are gehiago gaude ados. Diru laguntzak aipatzen dira, eta horiek oso egokiak izan daitezke helburua betetzeko. Laburbilduz aukera bat proposatu dute eta errealista da, bere bideragarritasuna egiazkoa da eta mahai gainean jartzen ari da marisma berreskuratzeko eta lehengoratzeko. Horrela, gure udalerriak Askorri eta Bolue bezalako espazioak izango ditu, Bimenaga bezala ze kasu honetan, eta begibistakoa den bezala puntu honetan, aipatu nahi dugu beharrezkoa dela babesa bermatzea beste berdegune batzuetan gure udalerrian. Adibidez, hori egin behar da Askorriko gunean. Guk, zer uste dugu? Guk uste dugu handitu behar dela Askorri babesteko plana, handitu behar dugu eta ez soilik getzora begiratuz. Baizik eta inguruko udalerriekin adostuz eta elkarlanean arituz. Honen aurrean, Apoak gehiegizko urbanizazioa proposatzen du Andramarirako eta ez doa bide horretatik. Beraz bai, ados gaude Bimenagako padura berreskuratzearekin eta berdeguneak handitzearekin. Mila esker. Eskerrik asko, bai jauna. Gracias. Eskerrik asko, alkate anderea. 2021ko apirilean gai hau aipatu zen osoko bilkuran eta eztabaidatu genuen EH Bilduren antzeko mozio baten inguruan. Gaia berbera zen eta ez zen onartu aldeko boska bakarrik lortu zituelako bere garaian. Zein da aldea horrekiko? Orain EH Bilduk proposatzen du Getxoko udalak bat egitea diru laguntza deialdi batekin, biodibertsidad izeneko fundazio baten. Bere garaian esan genuen bezala, EH Bilduk proposamena egin zuenean, Bimenaga padurari dagokionez proposamena ez da txarra ingurumenaren ikuspegitik. Baina zer uste dugu? Gure ustez, momentu honetan, arrazoi desberdinengatik, zaila da proiektuak ondo enkajatzea. Arrazoi desberdinengatik, lehenik eta behin, lursailen titulartasunagatik. Horietako asko pribatuak dira, eta horregatik udalak ezin du horietan zuzenean jardun. Bigarrenik, kontuan hartu behar ditugu zeintzuk diren uraren eskumenak. Ondo dakigun bezala, gune honetan uholde arriskua dago eta urak eskumenak ditu. Hirugarrenik, garrantzitsua da testuinguruan jartzea une hau. Alegazioen fasean gaude, Apoaren behin-behineko onespena egin da, irailean behin-behinean onetsi zen, eta
gune honetan zehazki Mimenagan lizentziak etenik daude momentu honetan, eta horrekin lotuta kontuan hartuta Bilbao metropolitanoaren lurralde plan partziala Berangorekin mugakidea den leku honetan jarduteko, idazketa taldeak esan duen bezala APOan, lehenik eta behin beharrezkoa da bateragarritasun plan bat egitea mugakide den udalerriarekin, eta gero plan berezi bat egin beharko litzateke. Horregatik guztiagatik, EH Bilduk planteatzen duen proposamena eta bere garaian unkatu zena ez da bideragarria momentu honetan zehazki. Gainera, oinarriak aztertzen baditugu, dirulaguntzaren oinarriak eta ikusten badugu, zertara aurkezteko eskatzen diguten, ikusten dugu aurkezteko onaspen plan bat aurkeztu behar dela. Hau da, aurkeztu behar dela onespena egon dela osoko bilkuran. Orain arte, proiektuak ez du babesik lortu, ez du gehiengo politikorik lortu hori eusteko, baina horrez gain, APOaren behin betiko onespenaren zain gaude eta bateragarritasun plan bat beharko litzateke Berangorekin eta gero plan berezi bat. Batez ere kontuan hartuta, APOa oraindik behin-behinean soilik onetsi dela eta oraindik ez dagoela itxita alegazioen fasea, gure ustez materialki ez da posiblea eta ez da bideragarria izapide hauek egitea abenduaren 22 baino lehen. Hori delako muga diru laguntzetara aurkezteko. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Elorza jauna. Eskerrik asko, alkate anderea. EH Bilduk gaur mozio bat ekartzen digu. Mozio horretan eskatzen da Getxoko udalak deialdia aurkezteko deialdi batera. Biodiversidad Fundazioak ireki duen deialdi batera aurkezteko eskatzen diote gobernu taldeari. Kasu honetan Mimenaga paduretan zentratzen dira. Eta fundazioa Trantsizio Ekologikorako Ministerioaren menpe dago. Espainiako gobernuaren ministroaren menpe dago. Horrela ikusita, aukeraren bat balego dirulaguntza eskatzeko ez dago gaizki pentsatuta, baina APOaren proiektua horrela aztertuko balute, estatuko aurrekontu orokorrak aztertu dituzten bezala aztertuko balute, APOa ikusiko lukete Mimenaga sektorea Getxo eta Berango artean dagoela eta bateragarritasun plan bat behar dela, baita plan berezi bat ere bertan zerbait egiteko. Azterlan hori egin behar da eta garapen bat egin behar da eta bi udalak daude implikatuta. Lehenik eta behin adostu behar dugu zerbait Berangorekin, gero dagokiona egiteko, bai paduretan, bai horietatik kanpo. Ez dakit EH Bilduk nola duen ideia hori, bateragarritasun plana eta plan berezia egin behar dira, eta ez dakit zergatik pentsatzen duten adreilu eta zementua egongo direla. Ziurazki gu baino gehiago dakite horren inguruan, baina beno. Gobernu taldeak erantzukizuna dauka APOa izapidetzeko, oso berandu izapidetu dute, oso atzeratuta dago, 15 urte berandu dator. Eta ziurazki garrantzitsua izango litzateke hainbeste atzerapenarekin dagoeneko ekarri izana proiektu bat, bateragarritasun planari dagokionez eta plan bereziari dagokionez APOan txertatzeko. Orain, APOa izapidetu behar dugu eta gero bateragarritasun plana egingo dugu eta gero plan berezia. Hau da, ez dugu ezer egingo, eternitatea, eta bere maitza da ezer ez egitea. Beno, horrela ez gara izelduko diru laguntza eskatzeko eta ondo legoke hori jasotzea noski, baina berandu gabiltza eta afektuz esaten dizuet, ez gara larritu behar, gobernu taldeari esaten diot, ez larritu, harreman zoragarriak ditu EH Bilduk Espainiako gobernuarekin. Beraz, 250.000 euro lortu badituzte Guardia Zibila Nafarroatik aldentzeko, ziurazki erraza izango da Mimenaga padurak berreskuratzeko zerbait lortzeko epetik kanpo bada ere. Ziur nago, hau eginda dagoela, horregatik guztiagatik, eta EH Bilduk egingo duenaren zain, eta jakinda estatuko gobernua babestuko dutela, abstenituko gara. Bai, González jauna. Bai, egunon. Bueno, vaya por delante. Lehenik eta behin, Biodiversidad Fundazioak proposatutakoa oso interesgarria da, batez ere ingurumena babesteari begira. Baina mozio honi erantzunez, ezin dut ingurumenaren ikuspegitik erantzun eta salduko dut. 2021ko aprilean honen inguruan hitz egin genuen eta bildu ditut datu zehatzak. Denek eman dituzte datuak eta nik ere emango ditut nire datuak.
Baitugu datu zehatz batzuk eta argibide batzuk eman nahiko nituzke Mimenagari buruz. Lehenik eta behin, Mimenagan 72.000 metro karratu daude, Getxon eta 12.000 Berangon. Horregatik hain zuzen ere, beharrezkoa da lurralde plan partzialak hori esartzen duelako bateragarritasun plana egitea. 72.000 horietatik 20.000 uholde arriskua dagoen lekuan daude. Eta lurralde plan sektorialaren arabera, hala da beraz, tratamendu berezia behar dute metro horiek espazio horrek gainerako lurzoruak titulartasun pribatukoak dira. Beraz, horiek erosi beharko lirateke eta lehengoratu beharko lirateke. Edo desjabetu beharko lirateke bestela. Eta bere kostua oso handia izango litzateke. Eta gainera tratamendua ere ordaindu beharko litzateke. Lurzoru publikoak dira jabari publiko hidraulikoan daudenak eta eskumena esklusiboa da urarena. Marelen lursaiak 8.000 metro ingurukoak dira, metro karratu ingurukoak, eta erabilera gehienak nekazaritzakoak dira. Bertatik pasatzen bazarete ikus dezakezue, beraz, bateragarriak dira berdeguneekin eta espazio osasungarrien ideiarekin, eta bertatik pasatzen bazarete ikus ditzakezue pertsona asko bertatik paseatzen bidegorri bat dago, bide desberdinak daude, eta bidezidor desberdinak, beraz, kontuan hartuta lursail gehienak titulartasun pribatikoak direla, eta kontuan hartuta ezinezkoa dela bertan jardutea, jabari publiko hidraulikoan daudelako, absurdoa da diru laguntza eskatzea administrazio bezala biodibertsitat fundazioari. Ez daukagulako aukerarik hori egikaritzeko. Eta, hala izatekotan, titularrek eskatu beharko lituzkete horrelako diru laguntzak hori egikaritzeko eta justifikatzeko gerora. Horrez gain, hirigintza arazo batzuk ere aipatu dira. Eta horiek ere sortuko lirateke gune horretan. Gonzalok eta Javierrek azaldu dituzte beste arazo batzuk eta besterik gabe aurka bozkatuko dugu, mila esker. Eskerrik asko, Bildusola jauna. Bai, nik ez dakit nondik hasi erantzuten, baina kurioso egiten zait hemen zuek ekartzea, bai alderdi sozialistak eta bai alderdi jeltzaleak ekartzea ona el famoso plan territorial. Ese plan territorial que para ciertas cosas Gauza batzuetarako ez du esertarako balio, adibidez, atzera botatzeko bateragarritasun plana edo diru laguntza bat eskatzeko edo aurrera eramateko Mimenagako gunea, eta ez dugu esango lurralde plan partzialak ez digula ezer egiten uzten, baina adibidez, ez dakit zertaz ari zareten agian 2005koa edo 2006koa da, baina bat orain aurrerapenean dago honesteko eta zenbakitu dira horretarako etxe bizitzak eta APO honek ez du hori kontuan hartzen. Lurralde plan partzialean 3.600 etxe bizitza daude gehienez ere Getxorako, baina ez ditugu kontuan hartuko. Aitzitik Mimenaga sarik garenean, zerbait berdeago egiteko udalerri honetan, ez dugu kontuan hartzen, bitzia da benetan. Bitzia da, baina beno. Hartuko ditut aurretik PNV-ko zinegotziak esandakoak. Eta berak zehazki izaten du, con nuestro nuevo plan borramos la huella ambiental. Baina, ez duzue onartzen, esapirian ez da gaur proposamen hor. Con la nueva propuesta, Getxo hace una apuesta. Proposamen berriarekin, Getxok hiri berdeagoaren alde egiten du. Ez duzu onartzen, esapirian ez da gaur. Proponemos cambiar el espacio gris por un espacio más verde, más bonito, más amable y más todo lo que queráis. Baina ez duzu esapirian ez da gaur, proposamen hau onartzen. Nik benetan, saiatzen naiz, igual zuek ni ez dauzu ulertzen, ni saiatzen naiz zuen jarrera ulertzen, eta ez dututik ere ulertzen, porque gauza batzuetarako gauza batera lotzen zarie, eta beste gauza batzuetarako beste gauzetara, eta hori argi dago. Eskerrik asko, beste norbaitek, bozketara pasatuko gara beraz, mozioaren aldeko bozkak, Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak Partido Popularra. Eta honekin batera 175. puntura pasatuko ginateke, Getxo Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, autokontsumo energetikoa eta energia berriztagarriena. Larrialdi klimatikoaren kezkak eta argindarraren prezioaren igoerak eredu berriei so jarri gaituzte. Errusiak energia iturriak izteak gure ahultasun energetikoa ageria jarri du.
Europar Batasunak estatu batuei men eginez, Europako interesen kontra ari da, eta ondorioz energiaren prezioa igo da. Mendekotasun energetikoaren eztabaida gure herrietako kaleetan zein erakundeetara iritsi da dagoeneko. Horrekin batera autokontsumo energetikoa sustatzen duten proiektu ugari ari dira garatzen gure inguru hurbilean. Euskal Autonomia Erkidegoan autokontsumorako instalazioak azkar ari dira ugaltzen, ia laukoiztu egin dira. Energiaren euskal erakundeak emandako datuen arabera, 915 eguzki instalazio fotovoltaiko jarri dira martxan. Oro har, esan dezakegu, Euskal Herri osoan ari dela energia berriztagarrien inguruko bidea zabaltzen. Bestetik, eguzki plakei dagokionez, zeinbat udalerritan hasi dira udal azpiegituretan teknologia hau instalatzen. Izan ere, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan markatutako helburuen arabera, 2030 urterako administrazioek energia berriztagarriak ustiatzeko instalazioak izan beharko dituzte, gutxienez kontsumoaren 22% hornitu ahal izateko. Administrazio publikoen jasangarritasun energetikoari buruzko lege horrek eraikin publiko guztia eragiten die, eta getxon udal eraikin asko ditugu, eta dagoeneko bide horretan urratsak egiten hasi bergara. 2021ko uztaileko udalbatzan onartutako energia berriztagarrien aldeko mozioan esaten genuen bezala, getxo herri jasangarriagoa bihurtzeko eta aldaketa klimatikoari aurre egiteko estrategikoa iruditzen zaigu legealdi honetan trantsizio energetikoaren aldeko urratsak egiten hastea. Udalak energia berriztagarrien sorkuntza proiektuak aurrera eramatea eta horretarako bideragarriak diren espazio publikoetan. Instalazio fotovoltaikoak edo eguzki energia termikoa jartzea udal eraikinetan. Bide horretatik abiatu da antza Getxo Kirolak, baina badago oraindik asko egiteko. Horren bestez, 2021ko uztailean onartutako mozio horretan egindako akordio proposamena berriz ere udalbatza honetara ekartzen dugu. Autokontsumo energetikoko plan bat sortzea udal eraikin guztietan, eguzki energia eta beste energia berriztagarriak erabiliz. Plan honetan adierazitako instalazioak udal finantzaketarekin egitea. Plana hasi sektoreko adituekin eta udal teknikariekin eta urtebeteko epean amaitu 2013ko aurrekontuetan kortuan izateko proiektua eta 2024ean gauzatu ahal izateko. Egia zan ekarri gendun mozioa honetara, baina orain aurrekontuak aurrean ikusi dugu ez dela ezer egingo horren inguruan berriro ere. Eta batzordetan galdetu izan dugunean zer egindan honen inguruan jaso dugun erantzuna izan da leiho batzuk aldatu indirela, gure eraikin batzuk babestuta daudela eta galdara bat aldatu igendala, esan dut nagusien etxean, edo nagusien egoitza markatu. Gure ustez, gauzak haratago doaz, eta horretarako gauzak nahi behar da. Gainera, kontua da, energia berriztagarrien aldeko plangintza bat sortzea udalaren barruan, bi helburuei egiten die hemen. Batetik, aldaketa klimatikoaren kontrako borrokan zertxo bait egitea, argi dago horrek ez duela aldaketa klimatiko aldatuko bera bakarrik, eta bestetik etorkizunean udalak ordaintzen duen energiaren gaitiko kostua jeistea. Bi gauza horiek dira aintzat hartu beharko genituzken gauzak. Eta zentzu horretan ez dugu ikusten benetako apostua bide horretatik. Eta apostu hori ikusten dugu beste hainbat lekutan eta beste hainbat udalerrietan. Eta udalerri horiek batzutan daude gu gobernatuta eta beste batzutan daude PNV gobernatuta eta zuek ere gobernatuta. Berez, ez dugu lertzen zergaitik ez dan horrelako gai bati lehentasuna moton eta plangintza hori martxan jartzen. Eta egia da, esan bezala, Getxo Kirolakek egin duela, bere plangintza berrian sartzen duela hori eguzki plaka jartzea, baina Getxo Kirolakek soilik eta Getxo Kirolakek ere egiten duen gauza bat da hori lotzen dau enpresa pribatu bati. Eta gure proposamena da, udalak badauzkala eraikinak, eguzki plakak eta autokontsumo energetikoa babesteko, eta badauzkala baita ere baliabide finantzarioak hoie aurrera ateatzeko. Eta udalak horrelako zerbait egingo balu, gainera,
herritarren autokontsumo edo energia komunitateak sortzeko aukerak ere zabalduko lituzke. Eta gai horretan ere gobernuak, estatuko gobernuak erraztu egin ditu izapideak. Eta askoz errezagoak dira gaur egun energia komunitateak sortzea. Eta dagoen distantzia edo egon behar den distantzia energia sortzen den lekuetatik eta energia kontsumitzen den lekuetatik 1000 metrokoa izan da, horrek ere laguntza handia ematen du. Eta zer gerta ikusten duguna, udalerri honetan ez dago horrelako plangintzarik. Galdetu dugunean, beti hitz egiten zaigu de la eficiencia energética. Que si los edificios son viejos, que si los... Esaten da eraikinak zaharrak direla eta galdera aldatu dela. Musikebarri no es tan viejo. Musikebarri ez da hain zaharra. Eta gai da plakak hartzeko. Romo kulturetxea ez da zaharra eta eguzki plaka gehiago har ditzake. Eraikin gehiago daude udalerrian gai direnak eguzki plakak jartzeko. Leku batzuetan ezin da eta ez dira jarriko, baina jakiteko non jarri aldiren eta non ez eta zein izango den horren kostua, noski, aztertu beharko da plan bat egin beharko da. Egitura bat sortzeko autokontsumorako Getxoko udalean. Eta gure ustez hori hobe izango litzateke hori egitea finantzazio publikoarekin eta ez ustea enpresa pribatuen esku. Horretarako elkarlanean aritu beharko ginateke ente pribatuekin lan hori egiten dutelako eremu horietan, baina instalazioen jabetza eta ustiakuntza edonola ere publikoak izan beharko lirateke. Guk zer eskatzen dugu? Plan bat egiteko zentzu horretan, ez da oso zaila. Eskatzen duguna laguntzen du klima aldaketaren aurka egiten, Getxoren neurrian, baina horrez gain Getxoko udalaren kostuak murrizten laguntzen du etorkizunera begira. Urtebete daramagu edo gehiago hori eskatzen. Ikusi da energiaren egoera okerra dela eta kostuek okerrera egin dutela. Aurrekontuak hor daude, esain egon gaitezke, oraindik ez dira emendakinak itxi, baina beno, aukerak ditugu zerbait egin ahalko da, noski. Eta zer eskatzen dugu? Hori egiteko, besterik gabe. Eskerrik asko. Bai, hori dela Esprey Andrea. Bueno, volvemos a hablar. Berriro ere hitz egiten dugu osoko bilkuran energia berriztagarrien, energia aurrezpenaren eta autokontsumo energetikoaren inguruan. Eta egiten den guztietan beti eman diegu babesa horrelako mozioei. Baldin eta hildo horretatik badoaz. Eta zergatik egiten dugu hori. Bat gatozelako horrekin ados gaude eta gure hauteskunde programan hori islatu genuen. 2021ko ekainean antzeko zerbait proposatu zenuten eta orduan bezalaxe alde bozkatuko dugu. EH Bilduren mozioan zentratzen da kontsumo elektrikoan. Zehazki udal eraikinei buruz hitz egiten dute eta hori gainditu beharreko ikasgai bat da udalerrian, ondo azaldu den bezala. Eta osoko bilkurara ekartzen denean ikusten dugu atea izten dela, aurka bozkatzen dela eta baloiak beste leku batera botatzen direla edo aitzakiak esaten direla. EH Bildutik azaldu den bezala eta guretzat oso garrantzitsua da autokontsumoan lan egitea, giltzarria delako trantsizio energetikoa egikaritzeko. Eta gainera gogorarazi behar da etxerako lanak ditugula. Hau da, garapen jasangarrirako helburuek esartzen dizkigute helburuak. Neutraltasun energetikoa lortu behar dugu eta karbono emisioak zerora murriztu behar ditugu. Eta horretarako zer da beharrezkoa? Energiaren 100% energia berriztagarrietatik etortzea. Berrizalea, oso handizalea da helburua eta soilik lortuko da baldin eta administrazio publiko guztiek eta herritar guztiek inplikazioa badute trantsizio energetikoan. Erronkaren aurrean denok egin behar dugu gure ekarpena eta tokiko entitateek bere lan egin behar dute oso hurbil daudelako herritarrengandik eta eredugarriak izan behar dira. Getxon apustu egin behar dugu eta sustatu behar ditugu energia berriztagarriak gure udalerrian. Eta modu ona hori egiteko autokontsumo planaren bitartez da. Eta hori esarri beharko litzateke batez ere udaleraikinetan. Eta autokontsumo asarikarenean, eraikin publikoetan, aipatu behar dira energia komunitateak. Izan ere badago modu bat autokontsumoa lortzeko eta hori da tokiko energia komunitateen bidezkoa. Horiek erabiltzen dituzte energia berriztagarriak eta biltegiratzen dute energia. Hala, horiek pertsona fisikoak eta juridikoak izan daitezke eta jaben erkidegoak izan daitezke, baita udalak ere. Hala, udalbatzatik posible egin daiteke horiek sortzea tokiko mailan. Laguntzak emanez, informazio egokia emanez, aholkularitza zehatza emanez, eta bazkide bezala jardunez jaben erkidego horientzat. Udal baliabideak eskainiz, instalazio horiek egin alizateko. Teilatuetan, lusaietan, diru laguntzak emanez, eta bar.
Azkenik, azpimarratu behar da, autokontsumo elektrikoa tresnarik onena dela trantsizio energetikorako. Eta gainera aukerarik garbiena da eta errespetuzkoena ingurumenarekin. Eta gainera, aurrezpen handia bultzatzen du bai argiaren fakturan, bai emisioi dagokienez. Lege aukera bat da eta bideragarria da teknikoki eta ekonomikoki. Garbia da, arduratsua da eta potentziala dauka gure energia eredua eraldatzeko. Aukera emanez udal eraikinak autosufizienteak izatea. Borondate kontua da eta guk alde bozkatuko dugu noski. Baio jauna. Gracias. Bueno, ya debatimos también en el mes de julio de 2021 una moción prácticamente idéntica a la propuesta. En ese debate manifestamos, y ahora también lo reiteramos, que la implantación de energías renovables y, en definitiva, todo lo que suponga dar pasos en materia de sostenibilidad es una cuestión de actualidad, necesaria y prioritaria para las y los socialistas. Y en este sentido, y dado que... Eta zentzu horretan, eta kontuan hartuta sozialistok gobernu desberdinetan parte hartzen dugula, maila desberdinetan, nabarmendu nahi dugu jasangarritasun lege bat dagoela Euskal Autonomia Erkidegoan. 2019an onartu zen, eta onartu zen Iñaki Arriolak zuzentzen zuenean saia. Eta nabarmentzen dugu, arau honek esartzen dizkigulako gure bete beharrak udal bezala eta administrazio publiko bezala. Eta horiek bete behar ditugu garapen jasangarrirako helburu batzuk betetzeko. Bat, kontsumo energetikoa murriztea, bi, jasangarritasun energetikoa sustatzea, eta hiru, ingurumena babestea, energia berriztagarriak aprobetxatzeko instalazioen bitartez. Bete behar horiek ditugu udal bezala eta onartzen ditugu noski eta lotuta daude jasangarritasuna integratzearekin politika publikoetan. Eta lotuta dago erakunde arteko koordinazioarekin eta energiaren kontsumoaren murrizketarekin. Horrez gain, aprobetxamendu instalazioak jarriko dira eta instalazioak berrituko dira, baldin eta kontsumo energetiko handia badute. Eta horretan gaude, udal gobernu bezala horretan gaude. Gure bete beharra da inventarioa egitea, eraikinen inventarioa egin beharko genuke eta energia auditoretza bat egin behar dugu udal bezala. Zentzu horretan dakizuen bezala, hemen esan den bezala eta lurralde batzordean esan den bezala, hori egiten ari da, prozesuan gaude, eta helburua da azken finean jarduteko plan bat egitea energiaren alorrean. Zentratuta egongo dena energia eraginkortasunean, kontsumoak murrizteko eta jasangarritasunean autosorkuntzari dagokionez. Aurretik, osoko bilkura honetan, udal inventarioa onartu dugu eta ikusi dugu udalak 414 higiezin dituela. Beraz, zinegotzi arduradunak asaltzen duena gora bera eta asaltzen duen gora bera zertan egin dugun aurrera, begibistakoa da lan hori egitea konplexua dela. Horretarako denbora luzea beharko dugu, lan handia beharko da teknikoki eta hori egiten ari da jada. Eta uste dugu errespetatu behar dela lan hori. Hori guztia lurreratzen da udal planoan. Plan bat dago, 2030 agendan sartzen da eta ekintza horietako bat da energia eraginkortasuna hobetzea eta energia berriztagarriak sustatzea. Horregatik uste dugu udal gobernutik konpromisoa dugula jasangarritasunarekin, jasangarritasun energetikoarekin. Hori bat ator udalaz gaindiko udalek duten konpromisoarekin. Gobernuan alderdi berberak gaudelako eta horretan lan egiten ari gara. Horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Bai, nola da, barkatu. Aranguen, letzea. González del Valle, barkatu. Despistado. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate anderea. Bueno, pues poco nada nuevo aporta esta moción. Mozio honek ez du ezer berririk ekartzen, 2021ko uztailekoaren oso antzekoa da, baina nobedadea da Europaren egoera. Errusiak Ukraina inbaditu du eta ondorioak pairatzen ari gara Europako herrialde guztietan modu batera edo bestera. Afectada muy especialmente en el tema energético. Bereziki pairatu dugu guk energiaren eremuan. Espainiako gobernuaren kudeaketa diplomatiko txarraren ondorioz. Gobernu horretan PSOE eta Elkarrekin Podemos daude. Eta gainera EAJak eta EH Bildu gobernua babesten dute. Argeliak eten du gas hornidura Sahararen kontuagatik eta eragina itzela izan da. Izan ere, Saharako aurrak urtero etortzen zirenak uda hemen pasatzera ezin izan dira udan etorri. Eta hori egin ahal izan dute beste udalerri batzuetan, baina zentratuz mozioan esandakoan posten zarete eta gu ere posten gara.
Energiaren Euskal Erakundearen arabera, martxan jarri dira 915 eguzki instalazio fotovoltaiko, baina zenbaki hori txikia da, oso eskasa da, ez dakigu, baina ez da nahikoa, gainera ez digute esaten zenbat beharko lirateken Getxon hornidura emateko gure udalerriari. Gainetik pasatzen dituzue beste energia berriztagarri batzuk, mare motriza, eolikoa, eta horietako batzuk oso aprobetxagarriak izan litezke gure udalerriaren funtzionamendu egokirako. Zenbat aurreratu da Getxon energia berriztagarrien erabileran, azkenengo urteotan udal-eraikinetan mozioa aurkeztu zenetik 2021ko uztailean? Uste dut gutxi edo eserrez. Energia egoera bizitzen ari gara eta oso larria da. Hain da larria ezin dugula legegintzaldia pasatzen utzi. Ezin ditugu urteak itxaron instalazioak jartzeko autokontsumo elektrikoa hobetzeko. Ezin dugu gehiago galdu denbora eta ezin ditugu atzeratu neurriak. Oso garrantzitsua delako gai hau. 2023 urte osoa daukagu udal eraikinetan energia berriztagarria jartzeko. Batzuk ez dira erabiltzen, nahikotxo ez dira erabiltzen. Izan ere eta bertan, plaka fotovoltaikoa jar daitezke edo bestelako bitarteko batzuk jar daitezke energia berriztagarriak sortzeko. Alderdi popularrak ez du ikusten mozioan aurkeztutakoarekin behar bezala gidatzen den udal gobernua. Horregatik abstenituko gara. Eskerrik asko. Bai, Ocio Anderea. Bai, eskerrik asko alkate Anderea. Esku hartzen maila eta eskala desberdinak daude, baina konpromiso sendoak dituzte aspalditik Getxo klima aldaketaren aurkako neurriak ezarri dituen planen bidez. Horregatik, ez genuke energia berriztagarrietan kontsumitutako energiaren jatorrian soilik jarri behar arreta. Garrantzitsua da, baina ez da bakarra. Klima aldaketari buruzko kezka gure ekintza politiko guztietan agerian dago. Desde el convencimiento ya lo llevamos en el plan de legislatura. Hauteskunde planean proposatu genuen eta giza garapen jasangarria berebizikoa izango da Getxon bizi diren pertsonentzat eta bizitarientzat eta zeharkako helburu hori islatzen da lan ardatz guztietan legegintzaldi honetan eta hemen daude ardatz horietako batzuk. Apoa daukagu, hori delako tresna nagusia udal mailan garapen urbanistiko erresilientea bultzatzeko eta herritarren premiak asetzeko eta horren ezarpenak mugikortasun jasangarria ekarriko du berekin eta ingurumena babestuko da eta errespetatuko da. Lurzoruaren okupazioa 180 murriztuz hiregintza garapen berrietarako. Beste ardatz bat da estrategia berriak garatzea hiri hondakinei dagokienez, bere sorkuntza murriztuz. Maximizatzea jatorrian bereiztea, beti ere bat etorriz ekonomia zirkularraren printzipioekin. Identifikatzea eraginkortasun ildoak eta baliabide naturalak agortzeko printzipioak. Ahalik eta energia elektrikorik gutxien erabiltzea eta beti izatea hori jatorri berriztagarrikoa. Bai barne kontsumoetarako, bai bide publikorako. Eta sustatu beharko litzateke erregai fosilak erabiltzen dituzten ibilgailuen ordezkapena. Bestelako batzuk lehenetsiz. Eta hurbileko desplazamenduak oinez egitea erraztu beharko genuke seguruak izan daitezen edo bestela garraiobide publikoa sustatu beharko genuke metroa bezalaxe. Metroak 7 geltoki ditu gure udalerrian. Obra batzuk egin izan ditugu lizitazio prozesuetan eta bertan egikaritzapen baldintza berezia jasotzen dira eta lotuta daude eraginik txikienarekin. Eta hori egingo da hurrengo eraikuntzan. Eraiki egingo da udal brigadetarako eraikin berri bat aiboa berri izango dena. Eta udal eraikinei dagokienez esan behar da erregai fosilak kentzeko lan egiten ari dela gure eraikinetan. Eta hori egiten ari da adibidez udal egoitzan. Bertan gas naturala jarri da eta aerotermia ere bai. Gainera energia berriztagarrien alde eginda. Geotermiaren alde bezalaxe, Andres Isasi musika eskolan, Ereagako bulegoan, turismo bulegoan, Romo kulturetzean edo elkartegiko eraikinean. Eta badaude plaka fotovoltaikoen instalazio batzuk
La Casa Encantadan, Udaltzaingoan, eta beste leku batzuetan, adibidez, ingurumen gelan. Gainera, hori orain handitu egingo da, ingurumen gela. Eta egia da, aztertzen ari direla beste bide batzuk. Adibidez, aztertzen ari da aukera energia sortzeko urasaren bidez, non emariak eta presioak egokiak diren, etengabeko potentzia sortzeko eta horrela argiteria publikoa sustatu ahal izateko eta karga elektrikoa bermatzeko, arrisku sareak sortzeko eta aprobetxatzen ari gara obra zibilak eta elementu hauek baditugu jada teietzeko gunean eta laster hasiko dira neguriko gunean. Nola ez, Getxo Kirolak bere aitorpena egin nahi diogu ISO 50.001 araua lortu duelako energia jasangarritasunaren helburuan eta bere lanagatik energiaren eremuan kiroldegietan, udal kiroldegietan. Hala, aurrekontu zuzkidura handia behar da energia nahikotasuna lortzeko eta ekintza hori ezin da egin aurrekontu ekitaldi batean, ez bitan, ez bostetan. Epe luzerako kontu bat da eta gainera aurretiaz inguratzaileak egokitu behar dira eraikinetan, egungo eraikinetan eta presente izan behar ditugu eraikin batzuk, babes kulturala dutenak eta kasu horietan tratamendua berezia izan behar da eta asko dira batez ere kontuan hartuta zenbatek behar duten eta horretan lan egiten dugu etengabe udal eraikinen unitatetik. Neurri horiek guztiek oinarriak esartzen dituzte eta mekanismoen oinarriak esartzen dituzte alderdi horiek guztiak garatzeko hurrengo urteetarako eta Getxok horrela lor desan karbono aztarnarik gabeko udalerria izatea. Horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara mozio honetan. Mila esker. Rodríguez jauna. Bien, voy a ver si despejo algunas dudas. Ea zalantzak argitzen ditudanez, mozio honek ez dio ezer gehitzen pasaden urtekoari. Urtebeteko aldea gehitzen dio. Urtebete ezer egin gabe. Zalantzak zeuden eta alderdi popularrari ezer gutxi esateko. Esan dute udal eraikinetan zer egin daiteken edo ez, baina gure kasuan energia berriztagarri ezari gara. Energia berriztagarrien plana hori da EAJ-ari emandako erantzana. Donde bez manzanas traigo egin dute. Giza garapena etapa aipatu dituzte eta nire galdera da. Eta Martiturri Salziduko bizilagunei zer esango diezu, Hitz egin kausa hoien inguruan haiei, ziur bikain ulertzen dutela. Eta ingurune naturalaren kasuan mimena gari buruz hitz egin du goren gutxi. Baina interesgarria dira gauzatxo batzuk EAJ-aren bozeramaileak esandakoak, baina zergatik ez ditu lehenago aipatu. Izan ere bere garaian galdetu genuenean zer egiten ari den eraginkortasun energetikoaren arloan, duela hilabete izan zen, eta zer erantzun ziguten? Ekoizpen energetikoa hitz egin ziguten, efizientzia eraginkortasun energetikoa, eraikinetan, eta gauza bateragarriak dira, baina ez dira bata bestearen atzetik joan behar. Gauza bat da guk efizientzia energetikoa sortzea gutxiago kontsumituta eta ekoizten baduzu gainera, hobe. Baina, zenbat eta arinago ekoizten hasi, hobe. Gero zer komentatu digute, gauza interesgarri asko, baina lehenbiziko zentzu ditugunak. EAJ-aren bozeramaileak dio ezinezkoa dela, baina guk badakigu energia berriztagarriak erosi eta egikaritu alizateko urtebete baino gehiago behar dela. Eta hain zuzen ere horregatik eskatzen dugu dirua emateko, dirua bideratzea plan bat egitera. Eta plan guztiak bezalase, egikaritzepeak egongo dira gero, ekintza, jarduketak, aurrekontuak, epe bat. Horretan datza plan bat, hori eskatzen dugu plan bat. Azken finean horrek markatzen du aldea, plan bat honetxi bai pasaden urtean, baina oraindik ez taldu. Udalak beti dio horretan ari gara, oraingoan ere hori izan digute alderdi sozialistatik. Baina lehen alderdi popularraren bozeramaileak esan du, horretan lan egiten ari direla esatea normalen haien gauza dela, haiek salatzen duten zer, baina zer egiten ari zarete? Egiten ari zarete, bale. Orduan galdetzen dugunean, zergatik ez da erakusten, non dago plan hori? Non dago efizientzia energetikoaren plan hori edo energiako izteko plan hori? Hemen kontua da, lau ideia horti botatzea, baina nahi duguna da plan bat egitea. Ez gara plata fotovoltaikoak instalatzeko eskatzen ari, urtebetean gainera, plan bat egitea baino ez. Diseñar un plan. Plan bat egitea finantzaketa publikoarekin. Eta plana 2023an diseinatzen nahi dugu 24an egikaritzeko. 2 urte eman ditugu 2 data.
Beraz, gauza hortik ideia botatzen direnean, gero adonde bas manzanas traigo ez, esan. Eta batzordetan ez badiozu erantzuten galdetutakoari gero mozioak ekarri behar, askotan galdetu dugulako. Eta erantzuna, hauxe izan da, galdararena. Ez, bosketara pasatuko gara beraz, mozioaren alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, kontra, ez, abstentzioak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak, eta honekin onda 76. puntura pasatuko gineateke. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeen bateratutako mozioa. Erromoko nagusien etxea inguratzen duen esia kentzea. Amira Anderea. Eskerrik asko, Katea. La plataforma Romo no al derribo de los edificios de Lope de Vega... Romoko Lope de Vega Mabia eta Mabi B eraikinak eraisteko erromo eraisketari ez plataformak udalbatza honetara jotzen du sinatzen duen udaltalden bitartez honako proposamenekin. Abuztu erdian obrasi bat jarri zen Lope de Vega Mabiko eraikinen inguruan, eraikinak eraitzi bar ziren aitzakiarekin. 3 hilabete igaro dira eta etzaio eraisteari ekin. Horregatik uste dugu ezi horren presentziak ez duela zentzurik. Eta ezia bere alakentzeko eskatzen dugu. Data berean eta argudio berarekin, Erromoko Ibar nagusien etxea hartzen duen eraikineko sarrerak hormatu ziren, eta horrela ezinezko izan zen ordura arte egiten ziren jarduerekin jarraitzea. Hau ere, zentzugabea iruditzen zaigu, gaur-gaurko sinolako eraizpenik egin ez delako, eta hortaz ez dago arrazoirik orain arte egin diren jarduera soziokulturalak eteteko. Horretaz gain, ezia jarri zenetik, egiaztatu da ordena publikoko indarren presentzia etengabea dela delitugile oso bat balitz bezala. Gaur-gaurko Erromoko bizilagunek adore eta kemen handia erakutsi dute auzoaren interesak defendatzaren alde, baina beti erantzukizunetik eta hiritartasunetik. Horregatik uste dugu ordena publikoko indarroiek soberan daudela. Horregatik, honako eskatzen diogu udalbatzari. Bat. Eraikinak inguratzen dituen ezia berehala kentzea. 2. Nagusien etxeko eraikineko sarrerak berriro ireki ditzala, baita euskaltegi sarraren ondoko eraikina ere, auzoko jarduera soziokulturaletarako. Eta 3. Eraikinen inguruan jarraikortasunez egoten diren ordena publikoko indarrak bertan egotari utz diezaiot. Allí. Procedo a la explicación. Azaldu egingo dut. Mozioan esan bezala, oraindik ere zain gaude, ebazpen judizialaren zain, eta horrela paralizatuta dago nagusien etxearen eraizpena. Baina bien bitartean bi espaloi handi blokeatuta daude Romon. Eta horrela inork ezin du esate baterako ezituta dagoen aparkaleko ere erabili, eta ez du zentzurik. Behar izana dago eta uste dugu guk Romo no al derribo eraizketari ez plataformak egindako proposamena zentzuduna da. Eziak entzeko eskatu nahi dugu espazio publikori modu normalizatuan berriro erabila izateko eta autok berriro aparkatzeko aukera izateko. Eta horrela gainera nagusien etxea berriro erabiltzeko aukera ematea nahi dugu eraikin publiko gisa. Beti erabil izan dutenek erabiltzen jarraitzeko. Zentzuduna da guztiz eskaera hau. Zer gertatuko litzateke ebazpen judizialak esanez gero ez dela eraizpena baimenduko. Ezia hori mantenduko duzue, polizia bertan mantenduko duzue, inor bijilatzen? Ez du zentzurik, ez da? Hori da mozio honetan eskatzen dena. Normaltasunez jokatzea, eta erabilera normala baimentzea. Ebazpen judizial batek kontrako esan ezean. Eskerrak eman nahi dizkiogu plataformari, eta nagusien etxeko zuzendaritza batzarrari, egindako lanagatik eta borrokagatik, aurre egin baitiote oso egoera konplikatuari. Ezi bat daukate hor, bide bat aurkitu ordez. Haien ondoan jarraituko dugu hemen zein kalean. Eraikin hori baketan usteko eskatuz eta erabiltzen usteko eskatuz. Hainbat belaunaldirentzat erabilgarri izan ostean, eskerrik asko. Eskerrik asko. Aio jauna. Sí, gracias. Bueno,
si todas conocemos el proyecto del Centro Intergeneracional. Guztiok daukagu belaunaldi arteko zentroaren proiektuaren berri udal eraikinetan egingo dena. Esan bezala eraikin horiek ezituta daude abuztuaren 11tik momentu horretan hasi behar zirelako eraispen lanak, eraikin zarra botatzeko lanak eta berria egitekoak, eta mozioan ikusi bezala oraindik eraispen lanak ez dira hasi eta horregaitik ez du zentzurik ezituta egoteak. Badakigu baita ere eraispen lanak ez direla hasi neurri kautelarrak hartu direlako, bertan bera geratu delako eraispen prozesua, ebazpen judiziala lortu arte, behin betiko ebazpen judiziala zuzen ere, eta bien bitartean efizientzia kontuagatik ezitu daukagu eraikina torrela mantendu beharko da eraispen lanak hasi arte, eta ebazpen judiziala kontrakorik esaten ez badu, behintzat. Ezia ez dugu gaur kenduko bihar ebazpen judiziala tor daitekelako esanez eraitzi behar dela, eta ezia berriro jarri beharko delako. Bestalde uste dugu aitortu beharra dagoela udalak elkarteari laguntza eskaini diola. Hainbat diru kopuru eskaini dizkio alokairua ordaintzeko eta horrela beste lokal batzuetan jarduerekin jarraitzeko eraikin berria egin bitartean, ia 300 metroko espazio berri bat egingo da, eta elkarteak esan zuen etzuela horrelakorik nahi, eta horren ondorioz guztio dakigun bezala dimititu zuten Nagusinetzeko zuzendaritza batzarreko 8 pertsonetatik 5. Bueno, labur bilduz kontrako boto emango dugu. Berria jauna. Bai. Astelenean, Ibar Nagusienetzeak elkarteak 35 urte bete zituen urte horrena ospatu zuen, eta egun eguzkitzu eta hotza izan zen, baina bertako kideek eta Romoko herriak elkartasunez eta alaitasunez bete zuten Elizapea, eta horrela egin dute urte askotan borroka horrera eman duten bakoitzean. Ahora lo que piden es que se retire una valla. Orain ezi bat kentzeko eskatzen dute, Alderdi Sozialistaren bozeramaileak dio garestia litzatekeela hori kentzea, gero epaileak eraisteko agindu ematen badu jarri behar delako, eta ezezko ematen badu zergatik mantendu ezia. Baina argi utzi duzue zein den zuen jarrera. Eskua luzatu esan duzu ez, da? Baina sopapoak emateko askotan. Izan ere, proiektu honen kasuan eraikin badago orain, baina lehenbeste proiektu batzuk egon ziren. Beraz, existitzen zena eraistea zen zuen asmoa. Belaunaldien arteko bizikidetza lehen bat zegoen, eta orain zer? Proiektu honetarako ez duzue elkarrizketa borondaterik agertu, adostasun borondaterik, eta hitz egiten ez denean eta borondaterik ez denean ezia jartzen dira. Beraz, zein da egia? Ezia dela adibide honenetariko bat islatzeko EAJak eta PSek zein jarrera duten. PSek, oraintsu gainera. Horixe da zuen jarrera adineko pertsonen aurrean. Eta Romoko bizilagunen aurrean. Lehen esan dut, belaunaldien arteko lankidetza, bizikidetza, kezka da zuentzat, baina bitxia da, kezkatuta zaudetela diozue, baina apartamentuak itxita egon dira 5-6 urtetan. Eta orain eraikina daukazu itxita, ezituta. Udalerri honetan ezi batzuk izan ditugu urtetan zehar. Hamarkadetan, norbaitek kentzeko zain. Epaile batek erabakitzen duenean errekurritu halko da, beste neurri kautelar batzuk ere egongo dira behar bada. Ez dakit, baina gure ustez, plataformak eskatzen duena eta gogoratu mozio hau ez dela Podemosena edo EH Bildurena, plataformarena da hemen dauden pertsonena. Eta eskatzen dutena da, gutxienez, behintzat, ezer egingo espada eraikin horretan behintzat momentuz usteko erabiltzen. Nahi duzen diru guztia kostatuko du, baina kostu soziala edo abantaila sozialak asko handiagoak dira. Abantaila sozialak kostu sozialaren gaineti daude. Azkenan lotxaren ezia da, lotxaren ezi asko ditugu mundutik, baina hau da bat. Eta presentzia polizialaren arira zer esan, polizia izatea bertan bada espada, eta gero esaten dugu polizia falta zaigula beste leku batzuetan, ez du zentzu handirik. Uste dugu mozioa argia dela, gauza logikoak eskatzen direla, eta errespetuz hitz egitea pertsona hauei, laguntzea hitz egitea, eta gero esatea ezia mantentzea merkeagoa dela, gero kenduz gero berriro jarri behar delako, horrek uste dut asko esaten duela zuen jarreraz. Bai, Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa.
Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi. Esan bezale pasaden astelehenean 35. urte hurrena ospatu zuen, nagusien etxeak, haien elkarteak. Eta gu bakarrik egon ginen, beste udaltaldeak ez ziren egon, baina espirituan bintzat egongo zineten. Aire zabalan egin genuen lehen biziko zoritzarrez oso guraldi txarrarekin. Baina, esan bezala, Ibar Nagusien etxeko erabiltzaile borondatea soberan dute, borrokan egiteko gogoa soberan. Guztiz bat gatoz, mozioan esandakoarekin, alderdi sozialistatik esandakoari esan behar diogu, bai, zentzua du esia kentzeak, ebazpen judizialaren zain gaude, bai, baina gure herrialdean prozesu judizialak gehiegi luzatzen dira. Hainbat instantziatatik pasatu behar dira, gero irabazi zeinez errekurrituko da, eta 2-4 urtez luza daiteke. Horregatik ez du zentzurik udalerria esituta izateak eta nagusien etxea esituta izateak. Azkenean auzoan mugatzen ari garelako. Uste dugu inoiz baino beharrezkoagoa dela esia hori kentzea eta Ibar Nagusien etxeko erabiltzaileei ustea erabiltzen toki hori modu baketsuan. Orain arte egin bezalaxe, guztiek gozatzeko. Orain ez gara hasiko hitz egiten nagusien etxeak emandako zerbitzu bikaina, herritar guztiei zerbitzatzen dielako guztio dakigu hori, eta beraz, absurda da, zentzugabea da ezituta egotea ez dugu arrazoia ulertzen. Kostua hitz egitea hori zentzugabea da. Esia jarri zuten gainera baimenik izan gabe. Horregatik uste dugu ondo dagoela kentzea. Mozioan egia da superflua dela azalpenaren parte bat, euskaltegiaren kasuan esate baterako, uste dugu hori ez datorrela bat nagusien etxeaz esandakoarekin, funtsarekin, eta, polizia gehiagi dagoela esan duen, gustatuko litzaigoke polizia gehiagi izatea getxoren beste leku batzuetan. Guri presentzia polizialak ez digu eragozpen egiten edo nun, hori jakin. Baina, mozioaren proposamena argia da, kendu nagusien etxetik ezi hori, eta utzi eraikina erabiltzen, babestuko dugu mozioa. Eskerrik asko, Rika Andrea. Eguerdion guztioi. Benetan eskatzen duzue eraikinen inguruan jarroitikonez egoten diren ordena publikoko indarrak bertan egoteari utz diezaiotela? Bistan denez, denbora daramazue bertatik igaro gabe. Dena den, ¿a quién le molesta la presencia de la policía? Nori eragozten dio poliziaren presentziak auzoetan eta herrian. Lehenengo minutu hau erabiliko dugu udaltzaingoari eskerrak emateko. Bizilagun guztien segurtasuna mantentzagatik, lan hona egitagatik eta irailaren 14an esate baterako pertsona batzuek RKeko sarrera blokeatu zuten alkate Andrea eta osasun sailburua bertan zeudelako eta protestatzeko. Zenbait bizilagunek alboroto izugarria izan zuten blokeo horrengatik. Adibide bat baino ez da. Polizia izatea garrantzitsua dela erakusten duen adibidea. Argi dago, udal titulartasuneko eraikin zahar hori prozesu judizial baten barne dagoela. Ibar Nagusien etxea elkarteak sustatuta. Momentuz eraispen lanak bertan behera geratu dira. Eta gainerako lan guztiak ere bai. Tartean ezin da eraikinean sartu. Eta horregatik dago ezi bat. Gainera, guztiok dakigu, aurreko alkatek eta gaur egungo alkate Andreak, konpromisoa mantentzen dutela bizilagunekin. Konpromiso hori 4 urtero agertzen da berriro urnetan. Eta ikusten dugu herriak babesten duela hartutako erabakia, bizi kalitatea hobetzaren aldeko erabakia. Badakigu baita ere, RKE jarduera sozial eta kulturaletarako diseinatu zela. Gimnasioa, telebista gela, irakurketa gela, bilera gela, erabilera nintzeko gela, kilapaindegia, kontsulta pedagogikoa, masajetarekoa, eta bar. Eremu horiek guztiak Ibar Nagusien etxeako zuzendaritza batzarrak eskatuta jarri ziren. Hala, eraikin berrira eroan nahi ditugu horiek guztiak baldintzak hobetzeko. Lokal zaharren aldean. Guztiok dakigu baita ere bere garaian elkarteak etzuela bere
konpromisoa bete leku aldaketari dagokionez. RKE zertarako diseinatu zen irisgarritasuna bermatzeko guztiei eta hala frogatu dugu. Beraz, eraikin zaharra itxi dugunean uda honetan ikusi dugu jarduera batzuk egiten jarraitzen direla beste toki batzuetan, zuzendaritza batzarrak sustatuta. RKEko lokaleko aretoetan saloiko dantzak eta abar egiten dira. Jarraiten dute egiten, eta RKEn, ondo entzun duzue RKEn, eta asko gustatzen zaigu zuek handik ikustea. Baina badakigu baita ere, orain, elkartetik ez dutela gainerako baliabiderik eskatu nahi, guk eskaini dizkiegu udal baliabideak eta ez dituzte nahi. Eta urriaren 10ean El Correon agertu zen titular bat, Crisis en la nagusien etxea de Romo tras dimitir 5 miembros de la junta directiva. Eta esaten zen horrez gain, etxutela lokalik eskatu tailerretarako eta ikastaroetarako. Eta beraz politizatu egin zela zuzendaritza batzarra, erabaki desberdinengatik. Albiste hartan El Correon presidentearen adierazpenak ere ageri ziren. Eta beste bain ardura guztia egotzi zion udalari. Romoko bizilagunek ez dute sinesten elkarteko kidek esandakoa zuzendaritza batzordeak. Badakigu ez dutela elkarlanean aritu nahi eta horregaitik bazkide gehienek elkarte utzi dutela. Eta udala kudeatutako zentroetara doaz, edo beste elkarte batzuetara. Bertan, gainerako bizilagunekin aritzen dira, pertsona nagusiekin, inguru abegikorretan. Beraz, ebazpen judizialaren zain gauden honetan, eta Romon jarduerek aurrera jarraitzen dutela ikusita, ezezko boto emango diogu mozioni. Eskerrik asko. Berriro hitza hartuko duzu, Amio Anderea. Hala da, kostu soziala dago, baina aratago doa kontu hau. Zalantzarik gabe kontraesankorra da zuen jarrera laguntza eman bai, baina gero esiak jarri. Modu kautelarrean esia mantendu duzue, zuzen egongo zaretelakoan. Baina guk esaten duguna da kentzeko modu kautelarrean behar bada, ez dizuetelako arrazoia emango epaian. Nagusien etxeak, nagusiak kaltetu bai, baina Romo guztiak kaltetzen du honek. Gainera, udaltzaingoaren kontu hori aipatu duzue, eta udaltzaingoaren kontra gaudela edo, ez, bakarrik esan dugu udaltzaingoaren presentzia bermatu beharko litzatekela, baina modu proportzionalean, eta hori ez da horrela. Ondo egiten dute lana? Bai, noski, baina ez dago justifikatuta haien presentzia, egun osoz daude bertan, norbait babesten ari direlakoan, baina ez da zer gertatzen ari. Egun osoa bertan, ezi baten ondoan, ezer ezari begira. Hori da jarduteko modua eraikin honen eta kolektibo honen kasuan. Romo kulturetzean jarduera sozial eta kulturalak jasotzen dira eta egiten dira bai, baina guztientzat. Eta arraroa da elkarte bakarra presionatzen ari garela eraikin barruan egoteko. Elkarte bakarra. Gainera ez gara egia esaten ari, Izan ere, dimisioa aipatu da, 5 kideren dimisioa, zuzendaritza batzarreko 5 kideren dimisioa, eta beste 5 izendatu dira, konpromisorekin jarraitzen dutenak. Hori ez duz aipatu eta hori ere prentsan agertu zen. Romok babesten ditu, guk ere bai. Bestela ikusi deialditara zenbat jende joaten den. Ez gutxietxi, kolektiboak entzun asko dira eta haien borroka zilegi da. Aurrera Romo eta aurrera Ibar Nagusien etxea. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Aio jauna. Eskerrik asko argitzearen bakarrik. Eta diot askotan testu ingurutik ateratzen direlakon esandako gauzak, nork zer esan duen ez, nik ez dut esan une bakar batean ere kostu ekonomikori dagoenik, ez dut esan zer den merkea, zer den garestia, ez. Besterik gabe, hori bakarrik. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Yo quiero hablar de lo que es público y notorio. Nik publikoa den horretaz hitz egin nahi dizuet, eta EAJaren ordezkariak esan digu, gu ez gara eskatzen ari, hauek ari dira udaltzaingo bertatik joateko eskatzen, eta zuek uste baduzue bertatik ez garela pasatu, esan aiei eta ez niri. Ni ez nengoen lanean, baina nire kideak
egon ziren astelenean bertan Romon, baina guztiok dakigu zer gertatu den eta zer ez. Aipatu da baita ere argi dakigula Nagusien Etxeako zuzendaritza batzarra konpromisorik ez duela bete, baina gauza da Ibar Nagusien Etxeak esan zuela etzuela lekualdatu nahi. Kontua lekualdaketa behin-behineko izango zela reforma egin bitartan da gero lehengo lekura joango zirela. Hori ze, bestela esan Imanol Landari zer erabaki zen. Eta argi dago baita ere Romo Kultur Etxera bagoaz oso zaila dela 3. solairura igotzea. Igogailuak matxuratzen direlako sarritan, hori guztiok dakigu, duela gutxi egon naizelako bertan. Badakigu baita ere hala dela. Eta zer gehiago dakigu? Mespretsatu egiten duzuela behin eta berriro Romoko jendea. Behin eta berriro momenturen batean, batzorde batean, esan zenuen 1500 pertsonak herri kontsulta edo bosketa bat egin zutela, baina gero nik uste kopuru garrantzitsua dela, esan zenuen 1500 pertsonaren hitza ez dela jende askorena, baina gero aurrekontu parte hartzaileetan bada, eta argi dagoena da molestatzen dizuela jendeak esan behar duela, baina uste baduzue, haue gutxi batzuk baino ez direla, Nagusien Etxera haue bakarri joaten direla, da beste inor ez dela joaten, horren seguru aldin bazarete, egin kasu, egin erreferenduma beti eskatu dizuete, haiei eskatzeko, Nagusien Etxeari galdetzeko, eta ez duzu egiten. Beti ari zarete hauteskundez, eta hauteskundetara berriro. Ez ziren hauteskundeak irabazi Nagusien Etxea eraisteko. Irabazi ziren ez eraisteko, ez eraisteak irabazi zuen hauteskundean, beste aukera guztien gainetik. Eta alderdi sozialistak horregaitik ez zuen bere burua eskaini horretarako. Ez eraiste aukeratu zelako, bideotan jasota dago, gero beste gauza bada orain gehiengoa beste bat izatea osoko bilkura honetan, udalbatza honetan, baina udal hauteskundeetan zer atera zen aurrera aukera guztien artetik eta jarrera politiko guztien artetik ez eraistea. Hori ere badakigu guztiok. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Rika Andrea. Ez publikoen notorio. Guztiok dakigu bai udal hauteskundeen ostean EAJak 9 zinegotzi izatetik 11 zinegotzi izatera pasatu zela da Romon ere irabazi zuela. Ibar Nagusien Etxea elkartea bai, baina beste elkarte batzuk ere badaude auzo horretan, Romon eta Getxo osoan. Eta udal honek argi dagoen bezala beti egindu alegina hoien beharri izanei eta eskari erantzuteko. Eta kasu honetan zeri egingo diogu jaramon, Romo bizirik elkarteak eskatutakoari. Eskatu digute esiak dekoratzeko. Ibar Nagusien Etxea inguratzen duen esia dekoratzea. Itxaron bitartean eta egoera aldatu bitartean hori egiteko. Mesedez. Espero que este grabado y se lo paséis a los comerciantes de Roma. Mesedez. Maquillaje de vallas, eso es lo que estáis haciendo, maquillar las vallas. Mesedez, vamos a dejar que termine. Mesedez, utzi zinegotziari bukatzen, eskerrik asko. Romo bizirik elkartearekin egindako bilera urriaren 5ean egin zen, eskerrik asko. Que solicitaron quitar las vallas y ante la negativa piden los demás, pero solicitaron quitar las vallas, que les está perjudicando un montón. Mentirosos, coño. Hostia. Me espero lo que pueda esperar, lo que me dé mi cuerpo. Mesedez. Bozketara pasatuko gera, beraz, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Beraz, mozioa ez da ateratzen, eta 177. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa Getxoko uholde arriskuen mapak eguneratzeko eta Salzidoko bizilagunak entzutea. Hori dela esprieia.
Mesedez, errespetu bat gure artean. Mesedez, tenéis al final del pleno la ciudadanía siempre... Osoko bilkuraren amaieran herritarrek beti daukate hitz egiteko txanda. Eta momentu horretan, mesedez. Eta une hori da herritarrek hitz egiteko unea. Beraz, osoko bilkurarekin jarraitu behar dugu, mesedez, utzi bukatzen momentu honetan, 177. puntuan gaude eta mozio bat daukagu. Elkarrekin Podemosen mozio bat daukagu. Mesedez, zure txanda da. Dejando en claro que creo que se podría dejar. Argi utzi nahi dut, Nagusien etxeako kidei aukera eman geniezaiekeela hitz egiteko danak daudelako hemen. Jarraitzen dugu auzokideak defendatzen, baina orain jarraituko dugu Salzidukoak defenditzen. Eta irakurriko dut. Salziduko herritarrak aspalditik daude kezkatuta apon jasota dagoen beren etxebizitzen desklasifikazioagatik eta eraispenagatik. Hala adierazi dute ura jendaurrean markatu eragozpenak, baina ezin dugu interpretazioarekin jarraitu momentu honetan. Las vallas no son legales. Amaya, quita la valla. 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 No al derribo. Bueno, mesedez. No al derribo. No al derribo, no al derribo, no al derribo. Mesedez, jarraitu behar dugu. No al derribo, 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 no al derribo. Mesedez, no al derribo, no al derribo, no al derribo. mesedez, jarraitu behar dugu. Jarraitu behar dugu. Jarraitu behar dugu. Mayores. 10 años maltratando a las personas mayores y al final es eso, por lo cual ya ha muerto Manuel bajo tus espaldas. Amaya, tú lo llevarás a la espalda. Amaya, toda esa niña que va a mesedez, gu ez gara ari hitz egiten, isiltasuna, mesedez. Nagusien etxea, aurrera! Nagusien etxea, aurrera! Nagusien etxea, aurrera!
Mesedez, jarraitu behar dugu plenoarekin. Hitz egin duzute aski, bai? Orain plenoarekin jarraitu behar dugu. Y que luego el hecho social se falla con las personas. Uribe de la Espriella Anderea. Getxoko uholde arriskuen mapak eguneratzeko eta Salziduko bizilagunak entzutea. Salziduko herritarrak aspalditik daude kezkatuta apon jasota dagoen beren etxebizitzen desklasifikazioagatik eta eraispenagatik. Hala adierazi dute ura jendaurrean erakusteko prozesuetan eta gehien bat baztertu egin dute sare sozialetako argitalpen eta oharren bidez. Udalgobernuak eremu horretako arrisku uholdea murrizteko beharragatik justifikatu du ekintza, uraren plan hidrologikoak ezarritakoari jarraikiz, zeinak uholde arriskuen mapak jaso baititu. Horren harira, proposatu da familia guzti horiei ordezko bizitokia ematea. Eraikiko diren etxebizitza berriak alegia zehaztu gabeko datan egingo dira, zubietatik gertu dagoen eta Berangorekin muga egiten duen eremuan, errepidearen ondoan. Aipatutako plan hidrologikoa berrikusteko prozesuan dago. Horren bestez, argi dago gaur egungoa, boa sarkituta dauden uholde arriskuen mapetan oinarrituta dagoela eta ez dituela kontuan hartu eremuan izandako hobekuntzak. Bertan ez baita uholderik egon 2008 garren urtetik, urak 10 urtero uholde eremu gisa sailkatu arren. Elkarrekin Getxo taldeko kideon ustez ezinbestekoa da apok uholde arriskuen eguneratutako mapak hartzea oinarritzat. Bereziki 200 familiaren eta hien etxebizitzen etorkizuna airean edukitzea eragiten duenean. Are gehiago, onargarria eta egingarria den eskaera egin dugu, eta horren erakusgarri da Bilboko udalak urari eskatu ziola udalerriko uholde arriskuen ezoiko eguneraketa egiteko. Apon sartzeko aurretiaz eta eguneratutako informazioan oinarrituta egon dadin bere antolamendua. Gogorarazi behar dugu legeak esartzen duela 10 urteko uholde arriskua dagoen tokian ezin daitekela eraiki eta eraitzi behar dela eta ordezko bizitokia eman. Hala baina, arriskua 1 urtekoa baldin bada, ezin izango da eraitzi ez lursaila desklasifikatu eraiki ezin izan arren. 500 urtera begira, bai eraiki ahalko litzateke eta eraikin guztia mantenduko lirateke. Gauzak horrela uholde arriskuen mapetan beste sailkapen bat esartzen baldin bada Salzidu Zubieta eremurako hala jaso behar da apon eta atzera egin beharko luke etxebizitzak eraisteko asmoan. Paradoxikoa dirudi uholden batzorde berezia urtetan bildu bez izana. Bertan planteatu albaitzen apo berria idatzi eta hasiera batean honetxe aurretik beharrezkoa zela uholde arriskuen eguneratutako mapa bat izatea. Bestalde, udalaren zergina da gune horretako bizilagunak entzutea eta batez ere, ordezko bizitokia emateari dagokionez dauden aurreikuspenen berri ematea behar bezala. Hori guztia, eguneratutako informazioarekin egin behar da, eta ez egiten ari den bezala, jada zaharkituta dagoen uholde arriskuen mapa batekin. Ahalik eta adostasunik handienarekin hartu beharreko erabakia da, eraikin eta kasuistika bakoitzerako neurriak hartuz, eta erabaki horien zuzenek ondorioa jasango dituztenei bizkarra eman barik. Udal talde honetako kideok uste dugu herritarrek beren etorkizuna erabaki beharko luketela eta beren etxebizitzak mantentzeko nahia errespetatu beharko litzatekeela. Horregatik guztiagatik, Elkarrekin Podemos udal taldeak hauze proposatu nahi dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak urari eskatuko dio udalerriko uholde arriskuen mapak eguneratzeko. Apon sartzeko eta eskatuko du arreta berezia jarri dadila Salzidu Zubieta usoetan naiz eremu horretako uholde arriskua murriztu ahal izan duten hobekuntzetan. Bi, Getxoko udalak ahalik arinen eta egokitzat jotzen den formatuan egingo du deialdia. Uholden batzorde berezia bildu dadin eta aztertu ditzan bai izpide dugun egoera, bai hurbileko etorkizunean egon daitezkeen egoerak. 3. Getxoko udalak bilera monografiko batean parte hartzeko deialdia egingo die Salziduko bizilagunei. Non gobernua eta plana idazten duen taldea ere egongo baitira, haien zalantzak eta kezka jaso eta erantzuteko baita, apo berriak haien etxebizitzetan izango dituen ondorioi eta dauden aukerei buruzko informazioa zehatua emateko ere. Jarraian defendatu egingo dut gure mozioa. Azaldu aurretik mozioaren puntuak gogoratu behar da zein egoeran dauden Salziduko Zubietako auzokideak. Egoera horren berri eman dute jendaurrean egindako erakusketa desberdinetan eta jakin izan nahi dute zergatik udalak horrelako aldaketa proposatzen duen jakinda oso mingarria dela haientzat. Gainera, ez zaie horren inguruan kontsultatu aurretiaz. Sentitzen dute orain soilik dutela aukera alegazioak egiteko eta begibistakoa den bezala borrokatzeko. Kolektibo bat dira eta antolatzen ari dira jada bere eskubideak aldarrikatzeko eta saiatzeko plan honek bere etxebizitzak ez eraistea eta bere bizitzak ez suntsitzea. Apoak esartzen du eraitzi beharko liratekela etxebizitza horiek. Uholde arriskua dagoelako berriro ere esango dut. Hori eginda auzokideekin kontsultatu gabe eta inolako konponbiderik eman gabe. Arazo erreala da arroa konpondu behar dela.
Etxe hauetan, auzokidek gogorarazten digute denboraldi batean hobekuntza handiak egin dituztela etxebizitza horietan. Fatxadak birgaitu dituzte, igogailua jarri dituzte eta udalak baimenak eman dizkie horretarako, jakinda eraisteko asmoa zegoela. Etxe batzuk eraitziko dira eta badaude baserri batzuk salzidu alden, ondare kulturala direnak edo Eusko Jaurlaritzak horrela proposatu dituenak. Bertan adinekoak bizi dira gehien bat eta esan dute falta zaizkien urteak bertan bizi nahi dituztela, bertan bere oroimenak dituzte eta bere identitatea bertan eraiki dute. Auzokide batek elkorreon esaten zuten, txiroa den auzoa eraitzi nahi dute eta abandonatuta gaituzte, dana dago zikin eta ez dute ezer garbitzen naiz eta besteak ordaintzen dituzten zerga berberak ordaintzen ditugun eta berriro ere esan nahi dut, bere etxeak eraitziko dira, baina ez da konponbiderik ematen, arroa konpontzeko beharra besterik ez badago ere. Urak plan bat dauka uholde murrizkoa murrizteko plan bat egin zen partzialki eta beste asko dago egiteke. Esan bezala, gune honetan, mapek uholde arriskua erakusten dute, baina orain dela 4 urte ez da uholderik egon eta horrek pentsarazten digu. Hobekuntza batzuek agian gauzak aldatu dituzte eta pentsa dezakegu gehiago behar dugula, informazio gehiago eta hobea. Gaur egun ura eguneratzen ari da plan hidrologikoa eta bertan aipatzen dira zeintzuk diren uholde arriskua duten guneak Euskadiko udalerri askotan eta horien artean getxo dago, noski. Batzorde batean aipatu genuen zer nolako erreferentziasko mapa erabili zen, argitaratutako mapak erabili zituztela esan ziguten eta harrigarria izan zen Bilbok argitaratutakoak erabili beharrean eurari eskatu zion mapa eguneratzeko apoan txertatzeko. Berriro ere esango dut, batzordean esan zela getxon hori ez dela eskatu. Legeak uholde arriskua duten guneentzat esartzen duena badakigu, baina kasu batzuetan hori konpon daiteke, ez dugu eskatzen gunea konpontzeko gehiago eraikitzeko baizik eta egungo etxebizitzak mantentzeko. Eta orain zer eskatzen dugu, aukera bat ematea ikertzeko zer gertatzen ari den. Aukera bat lan egiteko eguneratutako mapa horien gainean. Horrela, eztabaida hobeto egingo da eta parte hartzailea izango da. Gainera, zalantza bat dago mahai gainean eta salziduko auzokidek zalantza daukate. Ez dakite zeintzuk diren uholde baldintzak eta ematen du uholden baldintzak aldatu egin direla. Printzipioz eguneratzeko eskatu nahi dugu aztertzeko beharrezkoa den lekuetan eta espazio bat nahi dugu horretarako. Badago leku bat horretarako eta hori da uholden batzordea. Legegintzaldi honetan bildu ez dena naiz eta elkarrekin getxotik eskatu dugun behin baino gehiagotan bilerak egiteko. Uste dugu hori dela esparrurik egokiena hori guztia aztertzeko. Eta gainera harrigarria da. Apo batek proposatzen du gune batean etxebizitzak eraistea uholde arriskua dagoelako, baina hori gora bera inoiz ez da aipatu uholde batzordean, ez da bildu zerbait egiteko horren inguruan. Azkenik, zerbait esan ziguten, azkenengo plangintza kontseiluan eta idazketa taldeak esan du bilerak egingo dituela, printzipioz modu berezian gune horretako auzokideekin. Hori eskatzen dugu mozioan eta errepikatu nahi dugu. Zain egongo gara, zainduko dugu eta bermatuko dugu hori gertatzea. Positiboa dela haiekin zuzenean hitz egitea, ulertzea, zein den bere errealitatea eta empatia edukitzea eta behintzat gutxitzea bere ziurgabetasuna. Eta horregatik guztiagatik mozioa garrantzitsua denez eta eskatzen dugun eta jartzea horretan eskatzen dugu alde bozkatzeko. Mi esker. Eskerrik asko. Jauna. Gracias. Eskerrik asko. Mozio bat aurkeztu du Elkarrekin Podemosek eta oinarri bat dauka. Apoa oinarritzen da mapa batzuetan sarkituta daudenak, hori da bere oinarria. Mozioak azaltzen du nola atera den ondorio hori, eta uraren plan hidrologikoa gaur egun berrikusten ari da eta hori aipatzen dute oinarritzat. Hala, 3. zikloaren plan hidrologikoa dago 2027 arte momentu honetan berrikusten ari da eta uraren Kontseilu Nazionalak horren inguruko txostena egiten du. Eta plan hidrologikoa aurkeztu zen horren inguruan. Proposamena publikoa da 2021ko ekainetik. Izan ere, orduan kontsulta publikoa egin zen. Dokumentu horrek eranskin bat dauka. Eta horren izena da uholde arriskuaren kudeaketa plana. Eta horren barruan karakterizatzen dira uholde arriskua duten guneak. Dokumentu honetan, aztertu ostean jarduketa plana hidraulikoki hobetzeko Gobela ibaia uholde arriskua duen gune gisa aipatzen du Gobela ibaia, baita urbanizazioa Salziduko urbanizazioa eskerraldean. 2021etik informazioa publikoa da eta argitaratuta egonda idazketa taldearentzat apo egiteko. Dokumentazio grafikoa erantzi zitzaion proiektuari.
eta hor mapa hidrologikoa zegoen 2022an egindakoa. Eta batzordean esan zen bezala, lurralde batzordean esan zen bezala, joan den ostegunean hori lortu da datu eguneratuen bidez. Datu horiek eskegita zeuden Geo Euskadin eta bertan administrazio guztiek iraultzen dituzte bere daturik eguneratuenak. Zentzu horretan uste dugu administrazio eskudunek ez dituztela bestelako daturik eman zuzenak direlako. Ziurazki ez dago nobedaderik zentzu horretan, ez dago aldaketarik. Kontuan hartu behar dugu bertako etxebizitzak uholde arriskua dagoen gune batean daudela. Iaia ibaitik oso gertu daude eta jabari publiko hidraulikoan daude, ez udal jabarian. Beraz, apoak zer nolako konponbidea eskaintzen du? Eskaintzen du konponbide bat guretzat egokia dena. Udalak bere eskumenen barruan aukera hori eskain dezake oreka bilatzeko auzokideen orekaren eta ingurumen balioen artean horiek zaindu behar direlako, noski. Hala eta guztiz ere badakigu saltziduko gaia konplexua dela, noski hori badakigu eta horregatik, eta azkenengo eskaeraren ildotik konfiantza daukagu. Espero dugu idazketa taldeak alegazio fasean eta bileren bitartez erantzutea bere aldarrikapenei. Bilerak egingo ditu saltziduko auzokideekin eta espero dugu dana argitu ahal izatea, idazketa taldeak eta bere ezagutza teknikoarekin eta urbanistikoarekin ezagutza hori helarazi ahal izatea eta bere zalantza guztiak argitu ahal izatea auzokideei logikoki. Hortaz, mozioaren aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Zeinek Bidesola jauna. Bai, Podemosek bere mozioan esan bezala, saltziduko bizilagunek eskatuta daude beraien etxearen etorkizenari buruz. Guk ere uste dugu berrun familia beinago gehiagori eraingo dien planak garrantzia izan behar duela. Hemen hitzein da uholden gaiari buruz garrantzitsua dela eta izanik benetan garrantzitsua da pertsonen bizitza da hemen garrantzitsua dena eta hori zapuztu egin du udal gobernuak. Saltziduko auzotarren egoera apo egin den moduaren adierazlea da. Bulego batean erabaki zen ahalik eta harinen bukatu behar zela, arkitektoek mapak marraztu zituzten, etxeen gainean merkatal zentroak, berdegunen gainean porlana, pertsonen bizitzen gainean inposaketa. Askotan asmorik honenak formetan galtzen dute arrazoia eta hori da udal gobernu talde honek aporekin egin duena. Apo hau txarra da, porlana eta inposaketa besterik ez. Herri partaidetza aldarrikatzen duen arren, herri partaidetzak esandakoa, alde batera utzita aukerari txarrena hartu zuen. Hau da, erabaki zena, ez da kontuan edo ez da aintzat hartu. Eta apo, harineketan eta txartu egin denean ez da kontuan hartu garrantzitsuena, jendea, gure herritarrak, gure biztanlegoa. Beldurra, segurtasuneza, guzti horiek eragin ditu EAJak eta udal gobernuak. Andramari osorako planik ez dute kontuan hartu bertan jendean bizi dela. Hain erraza den gauza bat, kanpotik ikusteko. Oraindik inor zertarako izango den ez dakien industrialdea eraiki nahi du egun jendea bizi den tokietan. Por supuesto, nadie ha hablado con esas personas. Eta inork ez du hitz egin pertsona horiekin. Saldo presioan espropiatzen duten lerroak marraztu dituztenek ez dute egin. Jendea etxetik kanporatuko duenak bere apoa irten behar duelako ez ditu haien istorioak ezagutzen. Saltziduk erakusten du nola ez diren gauzak egiten, nola ez diren gauzak egin behar, jendeari bere dirua eta aurrezkiak inbertitzen usten zaio bere etorkizunean. Gauetik, goizera esateko bere etorkizuna ez dagoela bere etxean, botako dituztelako, uholde arriskuko eremuan daudelako. Zergatik ez da inor haiekin hitz egitera jesarri? Ikasteko eta irtenbidea adostu eta bideragarri bat bilatzeko denbora eta borondatearekin? Alternatibak badaude. Eta alternatibetan pertsonak ezinbestekoak dira gure ustez behintzat. Ezin da etorkizunik diseinatu edo zein dela ere, jendearen desio irrika itxaropen eta bizitzei buruz. Ados gaude mozio honetan planteatzen diren puntuekin eta, por supuesto, alde bozkatuko dugu. Andra jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea, aurreko osoko bilkuran bezala sentimendu kontrajarriak ditut. Ematen du berandu dabilela Elkarrekin Podemos apoari dagokionez.
Apoaren atzetik doa, Elkarrekin Podemos eta kezkagarria da. Aurreko osoko bilkuran proposamen bat egin zen alegazioak egiteko fasea zabaltzeko. Hori jorratu zen batzordean, aholkularitza batzordean eta osoko bilkurara ekarri zen epetik kanpo. Orain salziduren kontua ekartzen dute eta bilera bat deitu behar dela esaten dute. Sentsazioa da apotik kanpo daudela edo atzeratuta zaudetela. Azkeneko bilera bat egon zen Faduran, joan den astean eta oso ondo azaldu zitzaien bilerak egingo zirela. Are gehiago, komentatu duzue uholde plana edo uholde batzordea bildu behar zela eta gaizki zegoela edo mapa gaizki zeudela, baina uholde batzordea sortu zenean hasieratik garapen osoa egin zuenean urak Gobela ibaiaren inguruan beren beregi esan zen Larraina Zubi eta Salzidu izango zirela uholde arriskuko guneak. Hori ezarri zen eta orduan planteatu zen zergatik egingo ziren hainbeste obra uholde arriskua izango bazuten gune horiek. Beraz, obren ostean planez da asko aldatuko. Egia da eguneratu behar dela, agian, baina ez dut uste egia esan. Idazketa taldeak esan duen bezala, uholde arriskuko mapak horiek dira eguneratuta daudenak. Beraz, nik uste dut atzeratuta zaudetela. Uholde batzordea bil daiteke ez dakit gauza berriren bat esango duten edo ez. Azkenengo fase egin behar zen Salzidun, egiteke zegoen, eta urak erabaki zuen ez egitea ez dakigu zergatik eta bilerak egin ditzakegu, bai noski, eta jarrai dezakegu horrekin. Baina, azkenengo bileran Faduran, joan den astean, González jaunak gauza bat esan zuen, eta harrigarria iruditu zitzaigun. Esan zuen bilerak egingo zituela Salziduko herritarrekin, auzokideekin, eta haiek 51 sinadura bazituzten, erdia baino sinadura bat gehiago bazutela, apotik aterako zituztela. Publikoki esan zuen hori González zinegotziak eta hori harrigarria izan zen. Getxon, pertsona askok pairatuko dituzte eraginak Andramari gure lurrakoak ditugu, Arene Azpikoei desjabetuko zaizki etxe bizitzak, Santa Eugenia Masortzikoek ere bere kezkak azalaratu zituzten antolamendutik kanpo daudelako, Martiturrikoak botako dituzte etxeetatik poligono industriala egiteko, beste batzuk daude, Askorrikoak daude, eskubideak dituztenak eta epaiak irabazi dituztenak eta laburbilduz auzokide asko daude Getxon, eskubideak dituztenak edo bere ustez, eskubideak dituztenak eta izan ditzakete eskubideak edo ez, baina horiei ez zaizkie bilerak egingo. Ez diozue mundu guztiari esan sinadurekin hori egin daitekela. Proposamen bat egiten badugu, Santa Eugenia Masortzikoei ere aplika diezaiekegu proposamen hori. Haiek ez duten nahi bere etxea eraistea, ez dakit uste dut ez dela oso egokia, ezta? Harrigarria iruditu zitzaigun batzuei hori esatea eta beste batzuei ez. Edo nola ere, badago hemen gauza bat oso argi dagoena. Salzidukoak ez dira enteratu, apo argitaratu denean hori gertatzen zela. 21 apirilean jakinarazi genien gertatzen zena. Eta alderdi politiko batzuek informazio txarra eman zieten auzokidei, engainatu zituzten bertako herritarrak. Eta guk esaten genuena izan balute, ziurazki auzokide horiek aukera izango zuketen ona etortzeko aurretiaz batzuk etorri ziren, eta aukera izango zuketen salatzeko. Orain argitaratu da apoa eta soilik dituzte 3 hilabete alegazioak egiteko. Apiriletik badakite zer gertatuko den, ondo dakite eta beste alderdi batzuk bertara joan zarete ukatzeko. Ez dakit zein zen zuen asmoa, agian negoziatu nahi zenuten gobernu taldearekin, baina bertara joan zarete hori ukatzeko eta Salziduko herritarrei bere eskubideak ukatu dizkiezue protestatzeko aukera zutelako apiriletik, ez justo oraintze. Guk jarraitzen dugu borrokatzen Salzidukoekin, Santa Eugeniakoekin, Arene Azpikoekin, Askorrikoekin eta aterako den plana ona izan behar da Getxorentzat, Getxo osoarentzat, ez soilik batzuentzat. Eta bai, alde bozkatuko dugu, ezin gara aurka egon. Ados gaude emozioarekin, baina guztiekin borrokatu behar dugu. González jaunak esan zuen bilerak egingo zituztela eta bilerak egon direla eta badakit, presidente batzuek bilerak izan dituztela baino gehiagotan. Baina, noski, ez nago ados beste partearekin, ez nago ados Álvarok esandakoarekin. Álvarok esan zuen sinadurekin bere partea kanpoan utz genezakela, besteek ere eskubide berbera izan beharko luketelako. Zer plantea beharko genuke? Konponbide hori plantea beharko genieke guztiei. Erreferendum bat egin beharko litzateke. Agian, apoa ez litzateke onartu beharko, hauteskundetara eraman beharko litzateke eta horrela referendum bat egin beharko genuke. Gaia oso garrantzitsua da. Agian ez gara adostasunera helduko apo honetarako, agian hauteskundeetan ikus dezakegu zer erabakitzen duen herriak. Besterik gabe, hor utziko dut, mi esker. Eskerrik asko, González jauna. Sí, Bai.
Egunon berriro ere. Beharrezkoa da azaltzea proposamen bat egin dela saltzidurentzat. Proposamena egin da herritarrekin hitz egin ostean, eta zenbait uholde batzorde egin dira 2008 eta 2011 bitartean. Batzorde horietan herritarrak agertu ziren banakako tituluan, baina ordezkariak agertu ziren, eta behin baino gehiagotan esan zuten konponbidea zela administraziook beste bizitoki bat ematea baldintza berberetan, gaur egungo baldintza berberetan, eta uholde arriskurik gabeko beste gune batean, hori esan zuten bere garaian. Eta herritarrek hori aitortu dute publikoki, batzuek aitortu dute publikoki, hori esan zutela. Hortik aurrera administraziorik hurbilenak, hau da udalak, tresna bakarra dauka zerbait egiteko. Hau da, konponbide urbanistiko bat bilatu dezakegu udaletik. Esan den bezala beste hitzartzeren batean, jabari publiko hidraulikoan daude, hau da, ez daude udal lurzoruan. Eta zein da guk txertatu dugun konponbidea? Gure helburua da zubileta zen zerbait egitea modu integralean. Bertan, hurbileko etxebizitzak egingo lirateke eta errotzea galtzea zaiztuko genuke. Horrela, nahi dutenek bestelako jarduketak egin ahalko dituzte. Eta, mozioan zentratuta, garrantzitsua da irakurtzea. Eta garrantzitsua da irakurtzea. Ez da interpretatu behar. Araudia oso teknikoa delako horren inguruan, eta kontua ez delako interpretazio juridiko bat egitea. Obren lau faseak bukatu dira. Obra hidraulikoak bukatu dira. Azkenengoa 2017an amaitu zen faduraren tartean. Zehazki, euna 2019an eta 2018an beste bat. Hala, ez da aldaketa geometrikorik egon ordutik ona ibaian. Baina, zuek aipatzen duzuen lekuan gertatu da. Izan ere, uarte bat dago, eta uarte konexioa dago Zorrotza aurren, eta horrek aldatzen du desaguek gaitasuna, eta horregatik beste aldaketa batzuk sortzen dira. Labur bilduz, Elkarrekin Podemosek ematen du bere itzulera kurruak aldatu nahi dituela jabari publiko hidraulikoko etxebizitza batzuk ateratzeko, eta publikoaren kontu azpimarratzen dut garrantzitsua delako apoari begira. Eta berriro ere aipatzen dut jabari publiko hidraulikoa esaten dutelako udalak desklasifikatu nahi dituela. Ez dakit zer, etxebizitzak, ez dakit, kontzeptu hori ez da oso argia, desklasifikazioa ez da oso argia eremu honetan. Kontzeptu juridikoa ez dut ezagutzen. Ez dakit zertaz ari zareten. Lurzoruari dagokionez ezin dugu ezer egin, ez dugulako arautzen beste administrazio batzuen lurzoruak direnean. Labur bilduz. Kurbak zuzenak dira. Eta garrantzitsuena zer da? Mugaketa hor dagoela. Fluxua, lehentasunezko fluxua mugatuta dago, urbanizatutako leku batean gaudelako. Ez da landa lurzorua. Hor bai, badaude T10, T100, T500 eta beste batzuk. Eta badaude muga neurri batzuk lehentasunezko fluxuarentzat bizitoki erabilerarako ere bai. Eta bestelako itzulera aldi batzuetarako. Esan bezala, 10 dagokionez lehentasunezko fluxu horren barruan gertatzen delako. Uholde batzordea deituko da gaiak ditugunean tratatzeko. Hiri antolamendua ez da batzorde horietan jorratu behar. Hori lurralde batzordean jorratu behar delako. Eta esan den bezala, bilerak egingo dira, saltziduko herritarrekin, eta horri ikusi da bilera hurrengo asterako, uste dut, idazketa taldearekin egingo da bilera, eta behin bilera eginda, usokideek beharrezkotzat jotzen badute, bilera bat deituko dute, apoaren gobernu taldeko arduradunekin, hau da nirekin, bilduko dira, burua naizelako eta idazketa taldea ere egongo da, beste bilera horretan eskatzen badute, mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek, hori dela Esprei Anderea. Procedo a la réplica, primero. Erreplikara pasatuko naiz, argitzearren. Etxe bizitzez ari ginen, ezta? Sailkatzeaz. Beste gauza bat, lehen mozioa aztertu danean esan dut 3. puntuan bilera monografikoa eskatzen zela, eta plangintza kontseilua batu zen, fadurako proiektua jendartean erakutsi aurretik, horregatik pentsatzen genuen etxela antolatuko, eta zain egongo ginela, bileraren zain. Azken finean ezin egona zegoen, ez jakintasuna, eta gu komunikazio jariak horrezaten nahi dugu, eta batez ere saltziduko bizilagunei entzutea. Hemen ez dugu zen haiek hartatzeko baizik eta haiek ulertzen eta entzuten saiatzeko.
eta ulertzeko haiek zein egoeratatik pasatzen ari diren momentu honetan. Eta uste dugu zilegi dela duda hauen berri ematea. Uholdeen arriskurako mapak hainbat urtez ditugu hor, ez dira eguneratu, eta kontu hau ez dago itxita uste dugu guretza zein bizilagunentzat, beuneko eunean gauza itxita egon arte, kontu zibili behar dugu ezin ditugu mapoiek amaitutzat eman, eta barkatu zalantza hau jartzearen hemen, baina guk azken finean aukera posible guztia jarri bertugu mai gainean, pertsona askoren etxea dolako arriskoan urte asko dara matzatean bizitzen eta zaunt ez dutelaiek eraizterik nahi mesedez laguntzeko eskatu digute. Eta begira, hemen adibide batzuk zer egin daiteken erakusteko. Etxe bizitza asko dauden lekuan gehiago eraiki ordez kontutan izan 12 urtetarako uholde arriskoa dagoela, Bilbon esaterako, da segin du kota igo, eta hori apoa duela gutxi onetsi dutela. Horretaz gain, uholde batzordeak zertarako balio du orduan. Urak mugituko ez balira bezala, ez da, uholde arriskoa hor dago, eta EAJ-ko zinegotzia dio atzo batu zela uholde batzordearekin, baina azkeneko 2011 izan zen, esan dutenagatik, ez da. Nik 3 urte daramatza legegintzaldi honetan eta ez du batzorde hori ikusi. Eta gainera, ez dut arduradunera ikusi, esan didate baita ere, ez dela tokia kontu hau elantzeko, orduan zertarako da uholdetako batzordea. Ja uholdea dauzenean deitzeko? 14 urte pasa dira azken uholdetik, baina nik ez dut uste horren erabilgarria denik batzorde hori kalteen kontrola egiteko baino ez delako izango eta ez prebentziorako. Eta uste dugu prebentzio neurri ez ari garela hemen etxeak ereizteaz, 200 etxe ereizteaz ari gara, salzidun. Eztabaida honen guztiaren aurrean zer falta zaigu? Empatia ikusi. Y creo que la última frase que voy a decir... Azkenengo gauza esan nahi dutena. Kontsultak ez dira 4 urtero egiten hauteskundengatik. Kontsultak egin behar dira, behar den guztietan, herritarrei eragiten dien kontu guztietarako, jakitzeko jendeak zer nahi duen, nagusinetxea zer nahi duen eta salzidukoek zer nahi duten. Beste norbaitek hitza hartu nahi du, ez? Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin azkeneko mozioan sartuko gara, 178. puntua, Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa indarkeria matxistatik bizirik atera diren emakumeak omentzeko horma irudia egitea. Amiga Anderea. Eskerrik asko, Alcalde Anderea. Iaz, indarkeria matxistatik bizirik atera diren emakumeak hormairudia inauguratu zen mesedetako kaia pasalekuan, Bilbo erdigunean. Mota horretako lehenengoa da Euskal Autonomia Erkidegoan eta Ruth Junita Makina artistak egin du. Genero indarkeriatik bizirik atera diren emakumeak eta haien seme-alabak komentzeko asmoz. Hormairudi horren bidez indarkeria matxistaren zikloa eta ura jasaten duten milaka emakumeengan duen eragina modu simbolikoan irudikatu nahi izan da. Indarkeriarik sotilenetik bortitzen erartea aintzat hartuta. Lana egiteko artistak bizitu elkartean dauden indarkeria matxistako biktimen eta bizirik atera diren emakumeen historiak eta bizipen pertsonalak hartu zituen erreferentziatzat. Gure ustez, ekimena oso erreferentzia indartsoa izan daiteke getxon antzeko zerbait martxan jartzeko. Udalerriko mugimendu feminista kontuan hartuta eta erdigunean jarrita. Izan ere, mugimendu hori lan goraipagarria egiten duten hainbat elkartek eta kolektibok osatzen dute. Bilboko udalak sustatutako proiektu hau lagungarria da emakumeen kontrako indarkeriak duen eragin handiaren gainean sentsibilizatzeko. Eta kontzientzia hartzeko, bai eta ondorioz agerian usteko emakumeek bereziki biktima izan direnek erakunde elkarte eta herritarren handik oroar laguntza eta babesa sentitzeko beharra dutela. Justizia eta erreparazioa oinarri hartuta. Ez da mota horretako ekimenak dauden udalerri bakarra. Euskaditik kanpo esate baterako Valentzian indarkeria matxistak erail dituen emakumeak oroitzeko monumentu bat jarri da udalerriko koordinatzaile feministak hala eskatuta. Azaroan honako egun hauek ospatuko dira, memoria eguna eta azaroaren 25, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna. Hortaz uste dugu ekimen hona izan litzetekeela gure udalerrian abian jartzeko Bilbon egindakoaren antzeko zerbait. Gure udalerrian indarkeria matxista jasan duten emakume guztiak ikusarazteko. Ikusten ez dena ez da existitzen eta hortaz ez da politika publikoekin borrokatzen, hori da zuzenen lortu nahi duguna. Arazo ikusaraztea, herritarrak dagoen indarkeria matxistaren jakitun izan daitezen eta bizirik atera direnei dagokienez 21.
mendean kontzientzia hartzen hastea eta ohartzea denok inplikatu behar garela gaitz honekin amaitzeko eta emakume eta gizonen arteko benetako berdintasuna lortzeko. Horregatik guztiagatik Elkarrekin Podemos udaltaldeak hauxe proposatu nahi dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. Getxoko udalak Bilbon egin zenaren antzeko ekimena jarriko du martxan indarkeria matxistatik bizirik atera direnak ikusarazteko helburuarekin. Getxoko udala elkarlanen arituko da berdintasun kontseiluarekin eta udalerriko askotariko kolektibo feministekin naiz emakumeen elkartekin. Izpide dugun ekimena parte hartzea eta lankidetza oinarri hartuta abian jartzaldera. Getxoko udalak berariazko aurrekontuko partida gaituko du horma irudi hori egite albidetuko duten funts ekonomikoak izateko. Eta orain azalpenak emango ditut. Mozioan esan bezalaxe badaude beste ekimen batzuk inguruko udalerrietan. Biktima hauek ikusarazteko. Bilboren kasuan, artelan honetan, tratutxarren faseak ageri dira, eta gainera Bilbo erdigunean erraz ikusten da. Aldarrikapen argia ikusten da hor borondate politikoa, arazo hau ikusgai egiteko eta desagerrarazteko. Horixe esan zon Juan Maria Burto alkateak ere. Aldarrikapen hori ikusgai egon behar da. Diskurtsoen aurka egiteko baita ere izan ere, eskuin muturretik askotan diskurtso hau entzuten da, ez direla neurriak behar tratutxarra hauei aurre egiteko. Eta beraz egindako lan guztia gutxi esten dute. Gure ardura da horrelako diskurtso antidemokratikoei ere aurre egitea. Legeek urteetan esaten dutenari aurka egiten diote, gizarteak esaten duenari, eta mezu demokratikoei. Balioan jarri behar ditugu indarkeria guztien aurkako politika publikoak, batez ere indarkeria matxistaren aurkakoak, behingoz desagertzeko eta berdintasun erreala lortzeko. Berdintasun hori lortzeko, lehen bizirik atera behar gara. Ez gaituzte hil behar, ez gaituzte erail behar, bortxatu behar. Azken finean ikusgaitasun eman behar diegu emakume hauei, biktimei, ahazturan erordez daitezen jarrai dezagun lanean, indarkeria matxista ikusarazteko. Eskerrik asko. Andrea. Egia esan, indarkeria matxistaren biktimak omentzea, sentsibilizazioa, kontzientzazioa lantzea herritarrengan, indarkeria matxista guztien inguruan, haien eraginaren inguruan, garrantzitsua da hori, baita sareak sortzea ere, autoestima lantzea, alduntze prozesuen bitartez, bizirik atera diren emakumeak aintzat hartuta hori guztia. Hori guztia egin daiteke proposatu den tresnaren bidez. Mural honen bitartez. Estatuko itun bat daukagu, indarkeria matxistaren aurkakoa, eta udalei horti diru kopuru handiak datorskigu, eta gure kasuan ere azken urtetan aurrekontua handitu dugu, indarkeria mota honen aurrean. Berdintasun zerbitzua indartu dugu, kalean kanpainak egiteko labirintoa tartean, pasaden urtean, gainera ia 3.000 pertsonak bizitatu zuten, eta urten zer, hildo beretik jarraituko dugu. Beste jarduera bat aurkeztuko dugu bihar, bizitatu halko dena, eta interaktiboa izango dena. Diseinu arloan ere lanean ari gara proposamen iraunkorra egiteko espazio privilegiatu batean, omenaldia egiteko emakume hauei. Indarkeria matxistak eraildako emakume hauei eta memoriarako monumentu izaten nahi dugu. Egokia iruditzen zaigu muralaren ideia, bizirik atera dien emakumeen omenez. Beste toki batzuetan eginda eta kasu honetan ere baterako proposamena izan daiteke. Ados gaude, hau bezalako proiektuaren garrantziarekin beraz, aldeko boto emango dugu. Eskerrik asko. Jarrubi Andrea. Elkarrekin Podemosek proposatuako mozioak herrian indarkeria matxistai esan duten emakumeak ikustaraztea du helburu. Eta guri ere garrantzitsua iruditzen zaigu horrelako espazioa sortzea gure herrian. Horregatik alde bozkatuko dugu. Hala ere, ez litzaiguke gustatuko ekimen hau ekintza simboliko hutsean gelditzea eta horrelako ekintzak eguneroko politika jakinekin lagunduta etorri behar dira. Lehen esan dugun bezala, ekintza honek pisua galduko luke ondoren, indarkeria matxistaren aurka borrokatzen duten kolektiboi kasu honetan mugimendu feministari bizkar ematen badiegu. Ekintza honek pisua galduko luke, gure herriak behar duen bigarren berdintasun teknikaria kontratatzea ez badu udal gobernuak. Hortaz esan bezala, ados gaude mozio honekin eta indarkeria matxistaren aurkako borrokarako pauso zintzo guztiekin. Eskerrik asko.
González del Valle Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Getxoko alderdi popularra ados dago mural hau egiteko ideiarekin. Indarkeria matxistatik bizirik indarkeria matxistaren biktima izandako emakumeen omenetan. Gainera, uste dugu omenaldi polita dela etxetan isiltasunean indarkeria opairatzen duten emakumeen ganako. Mural honek lagunduko die, haien mina ikusgai egiten. Alderdi popularretik zera gogorarazi nahi dugu. Marina de Ibarra eta Francisca Pedraza ezaztu. Uste dut aste honetan zerbait egin dela edo esan dela Marina Ibarraren inguruan. Lehenaren kasuan, bera izan zen tratu txarrak jasotzen zituela salatu zuen lehena Getxon. Bigarrenaren kasuan, bera izan zen lehena Espainian, senarrak eragindako tratu txarrak salatzen. Garai hartan emakumeak baldintza zailetan bizi ziren, are zailagoetan. 17. mendeaz ari naiz. Hanzturan egon dira hainbat mendeetan. Ez dut esan nahi, ez dagoenik gaur egun sufritzen ez duen emakumerik. Baina, animatu nahi dute emakume horiek, tratu txarraren biktima izaten ari neska horiek, badakite gure babes osoa izango dutela beti. Hainbat arinen erabaki mesedez, nun egingo den mural hau. Badakit, omenaldi honekin lakra sozial hau ez dela desagerraraziko, baina emakume horiek babestuago eta aitortuago sentituko dira. Hasieran esan bezala, alderdi popularrak aldeko bota emango du. Eskerrik asko, Eguren Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. En cuanto a la propuesta planteada en esta moción, Mozio honetan egindako proposamenarekin bat gatoz. Arestian adierazi bezala, aurreko mozio batean ere esan dugu, udal gobernutik lanean jarraitzen dugula berdintasun politikak ezartzeko. Politika horiekin benetako berdintasuna lortu nahi dugu gizon eta emakumeen artean. Sentsibilizazioa landu nahi dugu ekintzen bidez. Lakra sozial hau ikusarazteko. Eta herritarren arreta deitzeko, eta horretarako muralaren aukera ondo iruditzen zaigu. Berdintasun zerbitzuko zinegotzi arduradunak esan bezala horretan lanean ari gara. Eta ekintza hau partekatua izango da, berdintasun kontseiluarekin partekatuko dugu, eta ordezkaritzauten gainerako taldeekin ere bai. Hala ere uste dugu ekintza hau urrengo berdintasun planean sartu beharko litzatekeela gure bilbide horrian agertzeko. Era berean uste dugu aurrekontuari dagokionez, ez dela ezinbesteko aurrekontuan beren beregi jasota geratzea izan ere, berdintasun planaren ekintza finantzatzeko partida barruan ager daiteke. Hala ere, aldeko botoa emango dugu kasu honetan. Langilea ditugu, plana daukagu, aurrekontua daukagu. Beraz, lehenago edo beranduago, Getxon mural bat izango dugu, emakume hauei omenaldia egiteko. Eta haien seme-alabei omenaldi egiteko ere bai, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza, Amio Andrea. Lehenik eta behin, eskerrik asko proposamena aho batez. Honestagatik badakigu Bilboko alkatea, Juan Maria Burtok mural hau gaiendu duela, eta gu pentsatu dugu, hemen ere adostasun balortu genezakeela, eta uste dugu oso garrantzitsua dela hemen guztiok honen alde egotea. Beraz, eskerrik asko guztioi. Bestetik esan beharra dut, ikusaraztea importantea dela, baina ez ditugu atzean utzi behar gainerako neurriak, guztiz ados. Zalantzarik gabe, eta EH Bildutik neurri gehiago eskatu dituzte nola ez. Guk aurrekontuei begira, esan bezala, neurri batzuk erregistratuko ditugu, emendakinekin batera, eta sentsibilizazio ekintzak, memoria ekintzak egitea nahi eskatuko dugu. Historia egin dutelako Getxon emakume batzuek alderdi popularretik esan dute eta dos gaude, emakumeok oroitu behar ditugu. Eta, gaurkoan, Ana Orantes Getxostarrez izan arren, gogoratu behar dugu duela 25 urte erail zituzten eta bera ere hemen agertzea garrantzitsua dela uste dugu. Eta posik gaude berdintasun planean sartuko delako eta beharrezkoa den gainerako dokumentu eta ibilbide horri guztietan sartu aurrera.
Azken finean uste dugu abia puntua izango dela sentsibilizazio lan honekin jarraitzeko eta lakra honi guztion artean aurre egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Beraz bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak. Hau batez onartua geratzen da. Eta honekin galde eskaeren atalera pasatuko gara, ez dakit galdera eskaerarik badagoen. Ez, beraz, orain 10 minutuko etenaldia egingo dugu, hiritarrak parte hartu aurretik. Ez dakit zuen artean nahi duzuen gero parte hartu, publikoan zaudeten, no me estáis entendiendo igual. ¿Bai? Perdona, que se me ha pasado. No, que quería hacer un ruego. Nik, bai, eskakizun bat daukat. Mira, se trata de la moción que ha presentado el Partido Popular. Alderdi Popularrak 169. mozioa aurkeztu du, etaren biktima izandako pertsonen omeneko plaka. Nik biktimen elkarte batean parte hartzen du presidente gisa eta ez nago bat nire bozeramailearen diskurtsoarekin. Berak esan du alderdiaren diskurtsoa dela eta izango da, baina ni ez nago ados. Biktima guztiak totun revolutun betean juntatu dizkigutelako eta biktimek gure eskubideak gure kontura defendatu nahi dugu. Gainerako biktimak ez ditugu ahaztu nahi, beti esan dut. Leku guztietan eskubideak guztiona dira, giza eskubideak guztiona dira. Baina besterik gabe, etaren biktimok beste berezitasun batzuk ditugu, beste behar izan batzuk, eta gure kontura nahi dugu aitorpena. Azaroaren 10 ere egun garrantzitsua da. Etaren biktima komentzeko. Eta orain badirudi biktima guztientzat dela. Eta ez gaude ados. Hori esatea besterik ez. Eta asteburu honetan bilera batean egon naiz, Granadan, biktimen familiekin, eta esan nahi dut oraindik sufrimendu min handia dagoela, zauriak irekita daudela, fisikoki zen psikologikoki. Eta gai honetan nik eskatuko nizuke ironiak justu-justuan egiteko. Vamos a ver, yo creo que se ha tratado Bueno, uste dugu mozioa lehen seriotasunez tratatu dela, eta alderdi politiko bakoitzak bere iritzia eman du. Onartzen da zure eskea, baina besterik ez baduzu, aurrera egingo dugu. Vale, orain, momentu bat, mesedez, momentu bat, bai, vale. No sé si alguien del público va a querer... Ez dakit publikoak hitz egin nahi duen zenbat pertsonak. Guztiok zaudete hitz egiteko, zuen izenean edo norbait ordezkatzen, elkarteren bat edo ordezkatzen alduzue. Como portavoz de una asociación. Zu elkarte bateko bozeramaile gisa zatoz? Por Eta zu beste gai batengatik zatoz. Vale. Vamos a hacer un receso de 10 minutos. Esan bezala 10 minutuko atsedenaldi hartuko dugu, hori da gure prozedura, eta gero hitza emango dizuegu. Hori bai, denbora mugatua izango duzue. Herritarri azalpena ematen ari naiz mesedez. Bueno, esan bezala denbora mugatu bat izango duzue, zinegotzi guztiak bezala ze. 5 minutu. Ez, 7 minutu barkatu izango dituzue, eskaera egiteko edo galdera egiteko. 10 minutu egingo ditugu.
Bueno, pues nos sentamos ya, a mi bandera. Eseriko gara. Zure tokira. Bueno, como decía, os he dicho 7 minutos, me he equivocado. 7 minutu esan dizuet, baina okertu naiz. 5 minutos. 5 minutu gehi erreplikarako. Vale, sí, he hecho yo un... En la primera tenéis una réplica. A ver, tenéis... Beraz, 5 minutu galdera egiteko, edo kesa helarazteko, iradokizuna dena delakoa. Eta gero beste 2 erantzuteko. Ikusten duzuen bezala prozedura hau neurtua da. Bueno, pues no se puede, o sea, lo que no podemos es en pleno debate. Eta bueno, eztabaida erdian osoko bilkuran ezin dugu osoko bilkurak gelditu. Herritarrek galderak egiteko prozedura badaukagu, horrela adostu da, araututa dago, eta prozedura hori jarraitzen dugu arauak. Nik ezin ditut arauak aldatu. Beraz, herritarren txanda orain. Nora hasiko da? Venga, va. Vale. Bai, hori da, mikrofonora gerturatu, zure izena mesedez. Tu nombre, por favor. Itxaso. Azkenengo osoko bilkuran uztailean zalantzan jarri zenuen ezin izan dituela espediente publiko batzuk ikusi. Eta 3 aldiz esan didatez, etxarartekoa tartean sartu behar izan da nik espediente horiek ikusi alizeteko. Zuk badakizu, ezta? Arartekoa oraindik erantzunaren zain dago. Zergatik ez didazuen 2 urte terdiren ostean lizentzia eman, horren zain dago, hori jakiteko zain. Baina orain espedienteak ikusita badaki nola funtzionatzen den. Zuek aukeratuta, kasualitate hutsa? Azokan ireki duzuen taberna horren kasuan hilabetean eman diozue lizentzia oraindik okindegia zenean. Eta gainera, eraikina ireki nahi duzue zatitxo bat emateko berari. Ze kasualitate hori ere, ez da? Deian lan egiten duela. Eta horrela beste hainbat adibide. Espediente guztiak ikusi ditut errain badaki nola egiten duzuen lan. Lehenik eta behin erakutsi zure teknikariei, mesedez, obra lizentzia bat entregatzen denean, erantzuteko orduan, baldintzak eskatzeko, betetzen dituzula. Banaka. Eta ez 17 hilabete beranduago zuzen nengoela esatea. Baina, pozik geratzen ez direnez, berriro beste zerbait eskatzen dute eta horrela daramatzat 2 urte eta erdi. Lotxagarria da eta ikusi ditut espedienteak, benetan liburu bat argitaratzeko modukoak eta alkorreon eskegitzeko modukoak. Nola funtzionatzen duzuen? Hau esan da, zer gehiago esan dezaket, lotxa ematen didala. Lotxa ematen dit nork ordezkatzen nauen. Eta oraindik ikusten ditut horrelakoak, izan ere nire bizitzako puntu honetan, jada danetarek ikusko dut. Eta mesedez erantzun Arartekoari. Zuen egitekoa data. Eskerrik asko Itxaso, ikusi dudanez, espedienteak ikusten ari zara, eta hori eskatu zenidan. Déjeme contestar. Utzi erantzuten, edo behar badaztu erantzurik nahi, baina nik erantzungo dizut.
ikusi dudanez, azkenean, denbora luzearen ostean eta kesatu ostean, eta arartekoari errekerimendua helarazi ostean lortu duzula espedienteak ikustea. Hori zen zure helburuetako bat. 2 urte eta erdi daramatzazu esan duzunez, itxaroten, lizentziaren zain. Nik ez dakit zurekin batzartu diren egoeraren berri emateko, lizentziaren berri, eta zure obraren berri. Batzartu dira zurekin? Ez. Beraz, batzartu zarete da. Informatu zaituzte. Momentu honetan informatuta zaude. Ondo. Espero que no. Espero dut beste 2 urte eta erdi itxaron behar ez izatea, baina goazen prozedura jarraitzera. Utzi erantzuten mesedez. Entonces, bueno, yo lo que recojo aquí, bueno, pues es que lleva muchísimo tiempo esperando. Hainbat urte daramatzazu erantzunaren zain, arartekoari erantzuteko eskatu duzu eta erantzungo zaio, batzuetan denbora gehiago behar da edo gutxiago. Kargaren arabera, lan kargaren arabera. Izan ere, arlo batzuek lan karga handiagoa dute beste batzuen aldean. Baina arartekoari beti erantzuten diogu. Beti erantzuten diogu. Getxoko udalak arartekoari erantzuten dio, beti, bai, erantzuten dio. Aquí tenemos una norma. Bueno, hemen araua daukagu. Prozedurak dio, zu galdera egin dezakezula, nik erantzun dezakedala, eta gero 2 minutu daukaz dituzula replikarako. Eta gero nik erantzungo dizut horri ere. Prozedura jarraitzen ez badugu, nik ezin dut hitz egiten jarraitu. Bai? Beraz, esan bezala, 2 urte eta erdi daramatzazu, arazo batekin, lizentzia eskaera batekin. Zurekin batzartu ez badira, bilera bat eskatuko dugu, guzti hau argitzeko. Eta nik ere egon nahi dut bilera horretan. Egoera guztia argitzeko. Baina ikusi dudanez 2 urte eta erdi hauen ostean, eta nik ere ustot ez dagoela ondo, horren beste denbora pasatu behar izatea lizentziaren zain. Baina ikusi dudanez, zuk espedientze eta lizentzia guztiak ikusi nahi izan dituzula, eta horregatik lizentziak ikusten ari zara. Ez naiz kasu desberdinetan sartuko. Suposatzen dut, lizentzia batzuen kasuan, batzuk, azkarrago tramitatzen direla eta beste batzuk moltelago. Lizentzia asko daudelako, desberdinak. Baina, legegintzaldi honetan, aldez aurreko komunikazioa egiten da. Eta horrela azkarrago erantzuten diegu herritarrei, lizentzien kasurako. Pizkanaka aurrera egiten goaz, erantzuteko epe horiek murrizteko eta berriro diotzut, etzait ondo iruditzen pertsona bat 2 urte eta erdi egotea lizentzia baten zain, baina gero eta denbora gutxiago behar dugu erantzuteko. Eta lizentziak emateko. Horretan ari gara, egunero. Beraz, zera esan aldizut momentu honetan. Egin dezagun bilera bat, zinegotzi arduradunarekin eta nirekin, eta ikus dezagun zein den zure kasua. Baina, norberen aukeraz eta horrela ez da egin. Horrela ez dugu funtzionatu. Adedo ez. Hori ez dut onartuko. Eta arartekoari erantzungo diogu. Bai? Eskerrik asko. Le daremos una reunión. Bai, bilera bat egingo dugu. Siguiente. Urrengoa. Egunon, guztioi. Miren Erroteta naiz. Eta Romo eraizketari ez plataformakoa naiz, nagusien etxeko kide naiz, Luzarotik. Eta bueno, aurrekariak ematearren.
Pila bat jarduera egiten ditugu, egiten genituen, guztiz aberasgarriak eta eskakizun guztia betetzen genituen. Orain, zahartze aktiborako zinegotxiek, arrotasunez diote zer egin behar den pertsona nagusiekin, nahi esten bakardaderen aurka egin behar dela, pertsonek jardueretan murgilduta egon behar dutela, eta bar, nagusien etxean autokuidatutako jardun izugarria zegoen, eta bertan ikusten zen belaunaldien arteko harreman polita zegoela inguruko gazteekin. Hori kendu digute. Hori aurrekari gisa, orain beste gauza bat. Alderdi Popularrak esandakoaren arira, esan baitute, hemen bi kontu zeudela nagusien etxea eta bestea zen euskaltegi zaharra, edo gaztetxea, ezta? Eraikinaren bestaldean zegoena. Zer esan nahi dut? Hemen, badagoela komentatu ezten zerbait. Sentsibilitate falta dago, gure ondarea defendatzeko. Eta honetan nabarmendu nahi dut, izan ere uste dut Romo, auzo gisa, badituela ezaugarri batzuk guztiok ezagutzen ditugunak, langileen auzoa da, zementoz betea, eta bizpahiru gauza baino ez ditu identifikatzeko, auzo gisa, bere ezaugarri gisa. La iglesia, las casas baratas... Eliza, etxe merkeak eta eraikin hau. Horiek dira, bertan nagusien etxea zegoen eta gaztetxe zaharra ere bai, edo euskaltegia kasu honetan hobeto esan da. Hori desagertuko da, talde politiko batzuen ekimenagatik desagertuko da. Es una falta de sensibilidad total porque vamos haciendo barrios completamente uniformes. Sentsibilitate falta itzela da, auzo guztiak dira uniformeak, ez dut inolako desberdintasunik. Guztietan daude eraikin berberak. Belaunaldi arteko eraikinak daude leku guztietan, eraikin horrek ez dauka inolako identitaterik, oso antzekoak dira guztiak eta antzekoak eraikintzen dira munduko leku guztietan, eta identitaterik gabeko auzoa daukagu orain. Eta gainera, ez dago espaziorik Erromoko auzoan. Beraz nik hori nabarmendu nahi nuen. Hori da niretzat funtsezkoena. Eta noski, ez gaude belaunaldi arteko eraikina egitearen aurka, baina beste aukera batzuk eman dira beste leku batzuetan eraikitzeko, eta ez da kasurik egin. Orain dela legintzaldi batzuetatik obsesioa duzue horrekin. Arantzak esaten du. Programan zegoen, hauteskunde programan zegoen. Ez, barkatu, beste hauteskunde programa batzuetan aurretik helburua zen etxe bizitzak egitea, babes ofizialekoak eta beste gauza batzuk egitea. Hau da, une oro egonda asmoa hori eraisteko eta beste zerbait egiteko beti egonda asmoa horretarako. Orain belaunaldi arteko eraikina da, baina beste gauza asko egon dira. Orain, Arantzak esandako gauza batzuei erantzungo diet. Nagusien etxeari dagokionez, adibidez, aipatu du bostek dimititu dutela eta horren berri eman dela eta Davidetan agertu dela, baina ez du esan, gero berehala batzar bat egin zela eta horretan gehiengoz nagusien etxeak erabaki zuela aldarrikapenarekin jarraitzea berdin-berdin. Eta RKE erabiltzeari dagokionez nagusien etxeak noski RKE erabiltzen du, falta zena gure diruarekin egin da, ez da udalaren ondarea eta noski erabiltzen dugula. Herritarron eraikin bat da, falta zena da, ezin erabiltzea berdin dio nongoak garen. Aukera daukagu denok erabiltzeko RKE. Eta gero, ideia handia da apaintzea esiak. Hori benetan, duintasun apur batekin saiesteko aukera zegoen, benetan. Eta beno, uste dut hauze dela esan beharreko guztia? Besterik gabe? Eskerrik asko. Aipamenengatik protesta zenezake nahi baduzu, Arantza, baina nahi baduzu nik erantzungo dut. Ez dut uste aipatzen nauenik, interpretatu du nire hitzartzea besterik gabe eta errespetatzen dut. Ez nago ados, baina bai, errespetatzen dut, noski. Ondo da? Nagusien etxea
Egia da, Ibar Nagusien elkartea hor egon dela, erekin horretan egon dela egia da, urte askotan, ondoan esan bezala euskaltegia zegoen. Eta orain udal euskaltegia beste leku batean dago, beste eraikin batean dago, eta hori espazio bat da, udal eraikin bat da, eta espazio horrek beste eginkizun bat dauka. Ulertu dudanagatik, ematen du, ados zaudela edukiarekin, ados zaude proiektuaren edukiarekin, ez zaudete aurka, esan duzu. 40 etxebizitza izango ditugu gazteentzat. Emantzipatu nahi dutenek aukera izango dute, lehen biziko urrats hori emateko emantzipazioarantz. Horrela, aukera izango dute estudio bat lortzeko. 40 estudio egongo dira eskuragarri gazteontzat, Getxoko gazteontzat, eta hori beharrezkoa da, batez ere kontuan hartuta, etxebizitzaren arazoa larria dela. Arazo handiak ditugu, eta betik esatzen da jendea, Getxoko jendeak alde egiten duela, eta etengabe alde egiten dutela. Hauze modu bat da Getxoko jendea hemen geratu ahal izateko. Eta bestalde, egoitza bat izango dugu, bere bizikidetza unitateekin. Eta horrela, pertsonek aukera izango dute, bizitzaren amaierara heltzean eta mendekotasun egoerara heltzean eta beharrezkoa dutenean arreta, batez ere gehien behar duten pertsonek, aukera izango dute beste leku batera joateko. Hau da, ez dute beharrik izango beste leku batzuetara joateko. Horrek eragin handia duelako familientzat eta pertsonarentzat. Ez dute beharrik izango beste leku batera joateko. Normalean, pertsonek narriadura handiagoa sufritzen dute, bere inguruetatik ateratzen ditugulako adinekoak. Beraz, zein da helburua? Helburua da, Getxoko adinekoek espazio bat izan dezaten. Gaur egun ez daukagu espazio hori, egoitza publiko bat izango da. Ez daukagu, publikoa txikia da, udal egoitza publikoa txikia da, baina handiagoa izango dugu orain, adinekoentzat, Getxoko adinekoentzat. Eta, askotan esan dugun bezala, eta errepikatuko dugun bezala aurrerantzean, espazio horretan, lehenengo solairuan, espazio bat dago, 283 metro karratuko espazio bat da, eta horiek bideratuko dira elkartearentzat, Ibar Nagusi elkarteak erabili ahalko du espazio hori, eta berriro ere esango dut, zain gaude, harremanetan jar zaitezkete gurekin, ikusteko nola banatu nahi duzuen espazioa eta nola antolatu nahi duzuen ikusteko. Izan ere, aukera duzue hori egiteko, elkarte askok ez dute aukera hori. Tenéis esa opción. Ahora bien, pues nos encontramos en esta situación. Baina egoera honetan gaude gaur egun. Eta badakit, protestaka ari zaretela esiagatik, azaldu dizuegu behin baino gehiagotan, esia jartzen da eta esia jartzen dira beti. Obra batzuk egongo direnean, besterik gabe, esia jartzen dira. Epaitu duzue, judizializatu duzue prozesu osoa, prozedura epaiketaren pean jarri duzue, eta epaia eman arte eta esan arte zer egin dezakegun eta zer ez, hori horrela mantenduko da, horrela jarraituko du horrek, eta berriro ere esango dut. Romo Bizirik elkarteak bilera bat izan zuen, ni egon nintzen bilera horretan, Romo Bizirikekin eta bilera horretan esan zen, ezia ezin genuela kendu. Eskatu ziguten esia kentzeko eta esan genien ezin genuela kendu esi hori, baina proposatu genien apaintzea esia edo beste modu atseginagoan jartzea proposatu genien. Merkataritza ingurunea hain desatsegina ez izateko eta esi bat ez egoteko saltokien erdian. Eta hori proposamen bat izan zen onartu egin zena bere momentu horretan bileran. Beraz, horretan lan egiten ari gara gaur egun, baina momentuz esia hor geratuko da. Eta proiektua hor dago, pentsatu da leku horretarako, irisgarria delako, gure udalerriaren erdigunean dagoelako, irisgarria delako, esan bezala, eta beno, auzo bizi batean dagoelako, bertan adinekoak daude, gazteak daude, eta helduak daude, denetarik dago, eta horregatik pentsatu dugu hor egitea. Eta horregatik proposamena hor bideratu da, eta hor geratuko da. Eta gainera, aurreko guztiaz gain, estatutik, proposatu zen hori finantzatzea, aitzindaria den proiektu bezala,
Elkarrekin Podemosetik aitzindaritzat jo zuten Next funtsekin, Europako funtsekin, eta Europako funtsek onartu zuten aitzindaria delako, puntakoa delako, berritzaia delako gure proiektua, eta funtziona dezakeelako osondo Getxon, etorkizuneko belaunaldietarako, noski. Beraz, ez gara eraikitzen ari orain belaunaldi arteko zentro bat soiliko orain egoerari aurre egiteko. Etorkizunean pentsatzen dugu, eta zentro hori etorkizunerako geratuko da Getxon. Eta hori da esan dezakedana honen inguruan. Eskerrik asko. Mila esker. Bai. Aipatu dituzu adinekoen premiak zure hitzaldian. Eta gazteen premiak aipatu dituzu. Eta bai, unkigarria izan da. Baina oso ados nago zurekin, noski. Baina ez dakit ondo ulertu duzun nik esandakoa edo ez. Nik zer esaten dut? Nik esaten dut hori egin daitekela modu desberdinetan, ezta? Modu asko daude hori egiteko. Eraikin bat eraitzi gabe egin daiteke hori ere bai. Esan bezala, eraikin hori ondarea da. Eraikin bat ondaretzat zailkatzeko, ez du zutabe dorikorik edo apainketan dirik eduki behar. Ez du harri baliagarririk eduki behar eraikin batek ondaretzat hartzeko. Ez dakit noiztik, baina Amsterdameko gutunetik eta beste gertaera batzuetatik eta beste erakunde batzuetatik zer esaten da? Esaten da ondarea ikuspegi sozialetik ere aintzat hartu behar dela, eta eraikin horretan esan daiteke errotzea handia dela. Errotuta dago auzoan, errotuta dago bertan garatu delako auzoko bizitza. Jendearen memorian bertan egon dira eskolan, katesismo egin dute bertan, dantzak egin dituzte, elkarteak bildu dira, eraikin horretan, eta ondare emozionala da, baita soziala ere, eta hori kontuan hartu behar da. Eta hori da zuek egiten ez duzuena. Gaur egun zuek ez duzue hori baliagarritzat hartzen, eta ez duzu estimatzen, eta ematen duzuen herrialdea maite duzuela, eta pentsatzen duzue EAJaren ondarea dela Euskal Herria. Romo Getxo ematen du zuen ondarea dela, eta ez, herritar guztiona da. Batzuk, besteak baino sentiberagoak gara. Desberdinak gara, zentzu horretan, eta hor erakusten da. Belaunaldi arteko eraikina egin dezakezue beste edozein lekutan. Getxoko udalerria oso handia da, eta gainera ondo komunikatuta dago. Horrek ez du esan nahi bazterrean jarri behar duzuenik, jendea bertara zurbiltzeko. Ez hori, ze baina bertan, 3 eraikin daude. Eta horiek balioa ematen diote auzoari eta ez dut berriro ere errepikatuko. Eta suntzituko duzu eta niretzat krimena da, eta jasanezina da benetan, jasanezina da hori egingo duzuela jakitea. Eta nagusien elkartean badakigu lokalak ditugula, hori badakigu bestelako aukerak ditugula, baina ez duguna nahi hori da, ez dugun nahi eraikina eraistea besterik gabe, eta gero epaile batek erabaki beharko du. Epaile batek neurriak hartu ditu, kautelazko neurriak hartu ditu, eta zergatik izango da. Zerbaitegatik izango da, beraz dakit zergatik jartzen dituzuen esiak, kautelazko neurriak hartu dituzte eraispenaren aurka. Baina kontua ez da nagusien etxea bertan ez egotea bere jarduerekin, hori epaileak esan du. Hori epaileak esaten du bere dokumentuan, bere kautelazko neurrien dokumentuan epaileak hori izaten du, esia jarri behar dela. Esiarena lotsagarria iruditzen zait, terriblea da, benetan. Romo oso zehatza da, eta presentzia hori edukitzea ez da bat ere atsegina. Esi batzuk daude, eta gogorra da bere presentzia ikuspegi zehatz batetik. Hemen esan den bezala, eta EH Bildutik esan den bezala, ikuspegi sozialetik esiak ez dira atseginak. Bere esan nahia ez da bat ere atsegina. Esien esan nahia eta hormen esan nahia oso zehatza da. Eta apainduko dituzue Berlingo horma bota zenean bezala. Apaindu zituzten ondarrak politagoak izan zitezen, besterik gabe. Uste dut, zuretzat garrantzitsuena dela estetika. Eraikinaren estetika inporta zaizuen, ni ez naiz aditua ondarean, baina ondare balioa saritu zara, ondare
balio emozionala aipatu dituzu, ondarearen balio emozionala aipatu duzu, eta nik uste dut, balio emozionala lan daitekeela modu desberdinetan. Eta aipatu duzu eraikinaren estetika. Eraikin asko daude osontzekoak udalerri askotan eta horregatik dira uniformeagoak. Ematen du ez duzula zer edukiaren aurka, proiektuaren edukiarekin ados zaude, ematen du ados zaudela proiektuaren edukiarekin. Helburua da belaunaldi arteko zentroa egitea, zaude horren aurka. Baina zer da hemen garrantzitsuena, estetika, ez da, eraikina bera. Eraikina bai edo ez, hori da ez da bai da. Beraz, beno. Begibiztakoa den bezala, ez gaude ados, kasu horretan ez gaude ados, ikuspegi desberdinak ditugu, noski. Eta ez gaude ados, besterik gabe, desadostasuna daukagu. Eta epaileak erabakiko du eta epaituko du azkenean nork duen arrazoia. Eta nola jarrai dezakegun prozesu honekin. Mila esker. Egun on guztioi. Manuela Martín Lorenzo naiz, eta nagusien etxeko bazkidea naiz. Orain dela nahikotxo urte. 70 urte ditudalako, beraz urte asko daramatzat. Gogoraraziko dizuet zer egin genuen hasieran. RKE eraikitzen hasi zen, negoziatu zen batzarrarekin momentu horretan jarduerak egitea beste lekuan eta denetarik egin alizatea, eta batzarrak ezetz esan zuen, naiz eta zuek aurkakoa esaten duzuen. Izan ere txosten bat egin zen, Osaldek txosten bat egin zuen, Osalde medikuen lan osasuneko eta erizainen elkarte bat, eta bertan zer esan zen? Bertan esan zen beheko solairuan izan behar zela. Jende askok zailtasunak ditu, gurpildu aulkiak erabiltzen dituzte, eta beheko solairuan egingo zela esan zen erraztasunez sartu eta irteteko. Logikoki, eraikin hori kristaleskoa da erabat, eta eraikin horretan adinekoak eta zaharrak ez dira ondo ikusten, ez dira kuadro bat. Beheko solairu batean beraz, erabaki zen 5. solairuan izango zela, eta gero 3. batzuk bertara joan ziren, ikusteko. Eta esan zuten ez zirela berriro sartuko. Kristalasko zeudelako eta bertigo sentsazioa zutelako eta ematen zuelako eroriko zirela. Eta erabaki zen ezetz. Negoziatu zen zuekin eta esan zenuten ezetz. Zergatik? Lurzorua garestia delako. Eta ezin dugu bestela esan. Kontu ez da zer egin nahi duzuen edo zer ez. Lurzoruak dirua balio du eta negozio bat da. Lurzorua negozioa da, garestia da. Eta autokudeatu izan dugu urte askotan. Pandemian zehar kudeatu dugu eta erakutsi da ez dela inolako kutsapenik egon. Osasun kontrol itzela izan dugulako. Ospitaletan baino kontrol handiagoa izan dugu. Osasuna oso kezkagarria delako guretzat. Gaztei interesatzen bazaie, 40 apartamentuen kontua, nagusien etxeak 11 apartamentu ditu itxita orain dela 10 urte baino gehiago okupatuta egon zitezkeen gazteek okupatu zituzten Ukrainakoek eta kalean daudenek okupatzeko aukera daukagu. Zoragarriak dira apartamentuak eta nik ez daukat bertan dagoen sukaldea etxean. Beraz, ez esan 40 apartamentu egingo dituzuela. Ez saldu tortilla baldin eta arrautzik ez baduzue. Ez kontatu, benetan. Belaunaldi arteko kontua zer da? 87 urteko pertsonak daude eta ez dira joaten RKeko jardueretara, ez direlako sartzen. Bertigo sentsazioa dutelako eta nagusien etxeak ez du jarduerarik eskaintzen, ez dugulako lokalik. Ez dugu RKeko lokalik nahi, eta hori izan genuen hasieratik, benetan. Eta hori erabakitzen du batzarrak. Batzarra boterea eta hotza da. Eta zuzendaritza batzarrak dimititu zuen, baina ez kontu politikoagatik. Politikoa dana da. Hemen gaude politikarien aurrean defendatzeko, baina politikaria zer da? Batzarrak erabakitzen badu hori ez dela eraitziko eta ez garela mugituko inora, eta ez garela RKera joango, dantza Sevillanak gora bera, horiek berez egin ditugulako hasieratik hor, leku asko daukagulako, bai, baina jarduera asko ditugulako horretarako eta bertara joan ginen. Eta jarraitzen da bertara joaten, gauza batek ez duelako zer ikusirik bestearekin. Hauze ez da gerra bat. Ez da gerra bat. Beraz,
Pertsona horiek ez dira ateratzen etxetik, erresketak egitera doaz eta geratzen dira. Ez dakite nola joan, ez daukate lekurik egunkaria irakurtzeko. Eta batzuetan janari hartzen zuten 7 euroren truke eginda. Batzuetan gimnasia egitera joaten ziren. Eta batez beste 100 pertsona joaten ziren egunero 40 minutuko txandetan. Eta gimnasia egiten zuten guztiek egunero 9:00 ordu biak arte. Ez esan hori ez dela jarduera. Gazteek eta aurrek karpa bat jarri zuten lorategian txokolatea egiteko adinekoei, eta gu bertan jesartzen ginen eta ikusten genuen zoriontsuak zirela. Gurasoek txokolatea prestatzen zuten eta aurrak pozik zeuden eta guri ematen ziguten. Hori da belaunaldi artekoa izatea. Belaunaldi artekotasuna ez da 2. eta 3. maila kontuan hartzea. 3. maila da ohean egotea behin betiko. Bertan ezin da zer egin, zuek ez dakizu ezer osasunari dagokionez. 3. maila duten pertsonek arazo larriak dituzte eta egungo zentroetan bertan dituzte eta hasten dute gimnasia egin behar dietela pertsona horiei ohean daudelako. Proiektua mediokrea da, osasun ikuspegitik erizaina naizelako. Eta Europar Batasunak dirua eman dizue proiektu baterako, baina ez proiektu baterako eraisteko gure eraikina. Kontuan hartuta belaunaldi arteko eraikina dela eta aktiboa dela. 8.000 bazkide gara eta horietatik kalkulatu. 1.000 inguru hil gara. Kontua ez daukagu zehatz, ezta? Ez gaude zehazki zenbatuta, baina belaunaldi arteko eraikin bat botatzea, kontuan hartuta bertan jendea elkartzen dela, eta jendearen bila joaten garela, etortzen ez direnean premiak dituzten ikusteko, uste du garrantzitsuagoa dela eraikin hori egite baino. Beste orube batzuk dituzue hori eraikitzeko, batzuk daude utzik erdigunean, komunikazio handiagoa dago erdigunean jendea mugitzeko eta gainera, entzun dut eraikina izango dela ez getxostarrentzat, Bizkaiko pertsonentzat izango da, batzuk etorriko dira Suatik eta beste leku batzuetara eta mugitu beharko dira bere aitona-amonak ikusteko. Ez dira soilik Getxoko entzat izango. Kale hori estua da, zailtasunak daude eta dagoeneko dago zailtasuna aparkatzeko tago dagoen arren. Eta urrutitik etorriko direnak non sortuko dituzue? Ilarak sortu nahi dituzue? Kamioiak egongo dira janaria banatzeko eta garbiketa egiteko, hau da, blokeatuko duzue auzoa eta eraikin bat egongo da kristales betetakoa eta zarkitua. 25 oheko unitateak egingo dira gaur egun, benetan, Europak erakutsi du jada, ez direla bideragarriak 25 oheko plazak eta apartamentuak, eta zein da erakusgarria, kentzen ari direla azkenengo solairua Leioan, berrera ikitzen ari dira, beraz gauzak modaz pasatzen dira, doitu mesedez, berriro ere doitu. Bien, no le voy a contestar, yo creo que ha quedado clarísimo cuál es el proyecto. Uste dut argi geratu dela zein den Ibar Nagusien etxearen proiektua. Eta ez naiz berriro ere sartuko horretan. Baina gauza bat esango dizut. Getxon bizikidetza unitateekin lan egiten da eta eredua gure egoitzan daukagu. Gure egoitza erreferentea da eta aitzindaria da, esan bezala, oso berezia da. Eta kasu honetan Aldundia aztertzen ari da lantzen ari den eredua. Hori lantzen ari delako hemen. Getxon, gure egoitzan, udalaren egoitzan lantzen ari da eredu hori eta eredu horrek oso ondo funtzionatzen du. Gaur egun. Eta erabiltzaile gehienak oso pozik daude. Izan ere, eredua pertsonetan zentratuta dago, bizikidetza unitateak egiten dira, eta zentratuta dago pertsona horien premietan. Beraz, birgaitzea eta bizi kalitatea hobetzen dira nabarmen eta hori da esartzen ari den eredua. Apurka eredu hori zabaltzen ari da. Gero eta gehiago. Eta hori da esan dezakedana honen inguruan ez naiz hartuko eztabaidetan, estas zehaztasunetan ere. Elkarte asko ditugu, elkarte asko daude, jarduera askorekin. Edificios Eraikin asko ditugu, udal eraikinak, eraikin pribatuak, eraikin publikoak, baina horietan guztietan jarduera asko egiten dira. Zuek egiten dituzuen jardueren antzeko jarduerak egiten dira. Ibar Nagusien etxeak egiten dituenen antzeko jarduerak egiten dira. Eta bai, egia da, elkartei esker, eta jarduera horiei esker, noski? Udalaren laguntzarekin egiten direnak, bide batez, edo udalaren diru laguntzekin egiten direnen bidez.
gure udalerria aktiboa da, eta dinamikoa da, zentzu horretan. Eta bizia da gure udalerria, eta hori eskertzekoa da. Eskertu behar diegu hori elkarte guztiei, udalerriko elkarte guztiei. Gure elkarte sarea itzela da, oso handia da, eta udalerriaren arima dira, eta nik askotan esan dut. Noski elkarteak gure arima dira, eta nik uste dut, egia dela zure kasuan, desadostasun handia dagoela, baina nik uste dut kasu gehienetan ondo lan egiten dela, elkartekin eta harremana ona dela. Harremana izaten dugu, lan egiten da proiektu interesgarrietan, eta beti lan egiten da dinamizatzeko gure udalerria. Eta hori da esan dezakedana honen inguruan. Galdera bat egiten dut gai baten inguruan, eta zuk kontatzen didazu zerk funtzionatzen duen ondo. Nik ez dut esan gaizki funtzionatzen duenik. Gustatuko litzaidake esatea zein den zure galdera. Ez dut galderarik entzun. Nagusien etxean, bazkide asko zeudela esan dut, jarduerak egiten zituztenak. Sartzen zirenak, 70 urtetik orakoak ziren. 70 urtetik beherakok kudeatzen dugu nagusien etxea. Itzaldiak egiten ditugu gai sozialen eta osasun gaien inguruan. Eta zuek hori erail duzue esiarekin. Eta hori suntzituko duzue erekina eraisten duzuenean. Hori esan nahi dut. Ez esan zer dagoen inguruan. Nik badakit zer daukadan nire etxean eta nire inguruan. Zer daukat nire etxean? Nik daukadana suntzitu nahi duzu. Eta berriro ere esango dut. Proiektu bat egingo duzue eta ez da beste leku batean egin daitekelako baizik eta horrek presio handia duelako, lurzoru horrek presio handia duelako, eta besterik gabe, hori da esan beharreko guztia. Eskerrik asko. Pues con esto, honekin amaiera emango diogu osoko bilkurari. Ven a mi casa.